Hasiko gara, ekaineko osoko bilkura. Paula ez dator, Nerea ez dator. Ui, hemen oporrasko. Marita ez dator. Paula. Bueno, 3 pertsona faltatuko dira. Nerea Gijarrubia ez dator, Paula Mieba Zinegotzia ere ez dator, eta Alicia González del Valle ere ez da etorriko. Mele. Bueno, eta honekin batera osoko bilkurari hasiera emango diogu. 86. puntuakin, Getxoko Udalbatzak 2022ko maiatzaren 26an egindako aurrekoiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Espalin badago kontrakorik, onartua geratzen da proposamena eta honekin 87. puntura pasatuko ginateke. Administrazioagileak luzatzeagatiko tasaren zerga ordenantzaren azalpena behin-behinean onesteko proposamena. Batzordearen proposamena hau da. Behin-behinean onetsiko da administrazioko agileak egiteagatiko tasa arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketa, erazkin gisa bidali den dokumentuan. Aldaketa proiektuan jasotako baldintzetan. Aldaketaren bidez, ordenantzaren 7. artikuluko 17. apartatuan jasotako tarifa azterketa eskubide dagokienak helduko da. Bigarrena, aldatutako testua behin betiko onetzi ostean, Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu eta hurrengo egunetik aurrera egongo da indarrean. Hore guztia, toki ogasunak arautzen dituen abenduaren 16ko 9.005 foru arauaren 15. eta 16. artikuluetan zedatutakoa betez. Hirugarrena, zerga ordenantzaren aldaketaren behin-behineko onespena udaletxe honetako iragarki olean 30 egunez jartzeko aginduko da. Hala, interesdunek espediente aztertu eta komenigarritza jotzen dituzten erreklamazioak aurkeztu ahal izango dituzte. Jende aurreko erakustaldia Bizkaiko aldizkari ofizialean iragarriko da. Baita lurralde historiko honetan zabalkunderik handienak duten egunkarietako batean ere. Laugarrena, erreklamaziorik aurkeztu ez bada, behin-betiko jotzea ordenantza aldatzeko behin-behineko erabakia. Eta bertan daukazue zelan geratzen den ordenantza horren testua. Uriarte jauna. Kat Andrea, eskerrik asko egun nahi. Bueno, gaur egun azterketa eskubidengatik indarrean dagoen tasak 0,9tik eurotik 2,8 eurotara bitarteko tartea hartzen dago. Tasa horiek ez dute inolako garrantzi ekonomikorik udalarentzat, kopuru txikia dutelako, aldaketa espedientarekin batera doan txosten ekonomikoak adierazten duen bezala. Hala ere, lan eskaintza publikoen kudeaketan arazoak sor ditzakete. Zehazki, datozen hilabetetan udalak eta lau erakunde autonomeek langileak hautatzeko prozesu publiko ugari kudeatuko dituzte. Zehazki, enplegu publikoa egonkortzeko prozesu guztiak. Kudeaketa hori azkar egin behar da. Gainera, tasa hori kentzeko proposamenak, naiz eta indarrean dagoen kopurua txikia izan, are gehiago errazten die parte hartu nahi duten herritarreik. Udalak eta haren erakunde autonomeek ditutako etorkizuneko hautaketa prozesu guztietan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ez dago hitzik hartzerik, inorrek. Beraz, 88. puntura pasatuko. Bai, parkatu. Bozketara pasatuko gara. Proposamenaren aldeko bozkak, hau batez onartua geratzen da. Orain bai, 88. puntura pasatuko ginateke. Kreditu gehigarria onartzeko proposamena San Nikolas Zabalik elkartearen aldeko diru laguntza izenduna finantziatzeko. Batzordearen proposamena hau da. Honesteak igarrizko kreditu emateko espedientea, zenbakira da 2022ko 12, zenbatekoa 35.000 euro duela horrekontu partida hori lotuta dagoena. San Nikolas Zabalik elkarteari emoteko eta diru ateratzen da diru zentza gerakinetik. Bai, Andrea, eskerrik asko. Nikolas Zabalik elkarteari 35.000 euroko diru laguntza izenduna ematea proposatzen dugu. Pobrezia egoeran eta edo gizarte bazterketako arriskoan dauden pertsonei eta kolektiboi laguntzeko jardurak sustatzea du helburu. Baita gizartea sentsibilizatzea ere, harrera komunitate irekiak, kulturartekoak
eta solidarioak sortuz. Nikolas Zabalik elkartaren jarduerak eta jarduera planak udal politikak osatzen dituzte eta lehen aipatu ditudan helburuak lortzen laguntzen dute. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Norbaiteke hitza hartu nahi du. Ez, beraz bozketara pasatuko ginateke. Proposamenaren aldeko bozkak. Hau batez, onartua geratzen da. Eta, beraz, 89. puntura pasatuko ginateke, Punta Begoña Fundazioaren udala ordezkatuko duen zinegotzia izendatzeko proposamena. Batzordearen proposamen hau da, Ignacio Uriarte Gorostiaga, EAJ-PNV Punta Begoña Fundazioaren patronatuko kide izendatzea, Álvaro González Peren izendapena indarrik gabe utzi ostean. Eguren Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea, egunon guztioi. Labur, simplemente en este... Besterik gabe, gai zerrendaren puntu honetan, osoko bilkurari aurkezten diogu proposamen bat. Hala, kide desberdin bat izendatuko dugu Punta Begoña Fundazioaren patronatuan, eta kide bat ordeztuko da bestearen ordez. Izendatuko da bestearen ordez. Ez? Bai, Bilduk? Bai, gu aztenituko gara, baina azaldu nahi dugu. Aztenituko gara, baina azaldu nahi dugu zerratik. Printzipioz, batzordean galdetu genuenean alderdiaren eta gero gobernuaren erabakia zala, zilegizkoa da, eta guzti zilegia, baina pixka tarraro iruditzen zaigu, ondareaz arduratzen den zinegotzia, ondareaz arduratzen den patronatu batetik ateratzea, ogasunaz arduratzen den zinegotzia sartzeko. Besterik ez, hori da gure abstentzioaren arrazoia. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Barkatu, bai. Bai, Garen González jauna, zeure hitza. Bueno, lo único... Besterik gabe, ñabardura bat esan nahi dut. Bai, ondare zinegotzia naiz ni, noski, baina Punta Begoña Fundazio bat da. Eta eraikitako ondare historikoaren barruan sartzen da. Eta fundazio bat sortu da bere helburua dena, bestea eta bereziki tratatzea eraikitako ondare historikoa. Eta horrek ez dauka zerikusirik edo... Eta horrek ez dauka zerikusirik udalaren ondarearekin. Udalaren ondarea izan daiteke longen multzoa, ulkiak eta mailak. Eta bai, ondare zinegotzia naiz, baina ondare historiko eraikiak tratamendu berezia izan behar duela uste dut. Izan ere, osoko bilkura honek onartu zuen fundazio bat eratzea eta bere helburua hori zen. Oraintza aipatu dudana eta horregatik uste dut garrantzitsua dela norbait egotea. Ez da hain garrantzitsua ondare zinegotzia egotea edo ez baizik eta norbait egotea. Nik uste dut, gure alderdiaren ahalmena dela, guk egoki deritzogun bezala, antolatzea geure antolakuntza, besterik gabe? Bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren aldeko bozkak, Partido Popularra, Partido Sozialista, Euskadiko Ezkerra, EAJ-PNV, abstentzioak EH Bildu eta Elkarrekin Podemoseko ditugu. Aurkakorik ez. Beraz, honekin... Momentu bat. 90. puntura pasatuko ginateke, bideak garbitzeko hiriko hondakin solidoak jasotzeko eta garraiatzeko udaleko ingurumen gunea berritzeko eta ustiatzeko eta antzeko beste zerbitzu batzuk gauzatzeko, zerbitzu orokorren kontratua luzatzeko proposamena. Batzordearen proposamena alde erabakikorrean honela dio. Lehenengoa, bidea garbitzeko hiriko hondakin solidoa jasotzeko eta garraiatzeko, udaleko ingurumen gunea berritzeko eta ustiatzeko eta antzeko beste zerbitzu batzuk gauzatzeko, zerbitzu orokorren kontratu luzatzea, 2021tik urriaren 31tik eta gehienez urtebeterako edo epe laburragorako sede bereko beste kontratu batetik eratorritako zerbitzua lehenago ematen hasten bada. Luzapenaren zenbatikoa 9.500.900.920,45 eurokoa da urteko gehi 9.500.922,05 euro bezaren 10%, dagozkiona. Guztira 10.000.000
€956.512,57 euro. Bigarrena, gastua bementzea eta zeratzea UTE Techo Servicios Urbanos alde esandako euro kopurua. Erabakitzen den luzapenetik eratortzen diren bete beharrei aurre egiteko. Hirugarrena, ebazpen hau adjudikazioari jakinaraztea. Baita jakinaraziko zaila azpiegitura eta zerbitzuko eta kontu hartzailetza departamentuei ere. González jauna. Bueno, egunon, traemos a este pleno la propuesta... Egunon, osoko bilkura honetara ekartzen dugu proposamen bat, garbiketa kontratua luzatzeko, bidea garbitzeko eta hiri hondakin solidoa jasotzeko. Hala, kontratua esleitu zen 2014an, 8 urterako, gehi urtebeteko 4 prorroga. Jarraian egin behar ziren luzapen horiek, bat, gehi bat, ez dira 4 urte, baizik eta bat, gehi bat, eta lehenengo luzapena egiteko proposamena egiten dugu. Batzordean azaldu den bezala, hondakinen kudeaketaren aldaketak egon dira eta horrek baldintzatzen du hurrengo kontratuaren pleguen idazketa. Eta horren bestez uste dugu hori dela zuhurtziaz jardutea. Luzapena egitea, zerbitzua, kontratuaren baldintza berberetan mantentzeko noski, eta aukera izateko espedientea izapidetzeko hurrengo kontraturako. Hori guztia zuzentarauak betez beti, eta alderdi politiko guztien parte hartzea ahalbidetuz. Mila esker. Eskerrik asko. Bai, zebera da hitza hori dela Esprei Anderea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, alkatea anderea. Hala, batzordean esan dugun bezala, guretzat arraroa eta bitzia da luzapena eskatzea. Batez ere, dagoeneko aurkeztu zirelako pleguak eta proposamenak eskatu zitzaizkielako alderdi politikoei. Beraz, uste genuen udalaren helburua zela ahalik eta lasterren egitea lehiaketa bat. Orain, luzatu egingo da egungo kontratua, bezero, enpresarekin eta hauze esan nahi dugu lehenik eta behin, pentsatu nahi dugu luzapen hori aukera bat izan daitekela. Abagunea izan daiteke gabeziak zuzentzeko pleguetan eta langileen lanbaldintzak finkatzeko. Hala, dakizuen bezala, enpresa batzordeak esan duen bezala, langileak gatazka batean daude enpresarekin, hitzarmen kolektiboa eztabaidatzen ari direlako gaur egun. Horregatik berriro ere eskatzen diogu gobernu taldeari presero enpresari eskatzeko eskubideak bermatzeko. Hau da, garbiketa zerbitzua ematen dute langileen lanbaldintzak errespetatzeko eta lan ikuskapenaren betekizunak betetzeko gabeziak daudelako. Besteak beste, ez dute berdintasun planik eta ez dituzte arrisku psikosozialak aztertzen. Gainera, ez dira bajak ordesten eta hori egin behar da. Horregatik, langileria ari da baldintzak azkarretan lan egiten eta horrek esan nahi du agian zerbitzua ez dela behar bezala ematen. Hala, esan dugun guztia, enpresa batzordeak esan digu eta gainera gogorarazi nahi dugu, enpresa komite horrek salatu zuela ez dutela baliabide nahikorik, herria behar den bezala edukitzeko eta esan zuten enpresatik nahi bezala aldatzen dituztela lan baldintzak, urratzen dituztela bere eskubideak eta ez dutela betetzen hitzarmena. Eta are okerrago, herritarren kezak ez dituzte kontuan hartzen. Momentu honetan, kudeaketa txarra egiten duen enpresari luzatuko zaio kontratua, naiz eta eskubideak urratzen dituzten. Hala, horren bestez, protestak gisa eta jakinda gure bozkak ez duela aldatuko proposamena onartzea edo ez, guk aurka bozkatuko dugu. Uste dugu aurkako bozka aldarrikapen bat dela. Guk arreta deitu nahi diogu enpresari eta udal gobernu taldeari. Azter desan, benetan bete diren eskubideak eta lanbaldintza guztiak. Mila esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Bai, Rodríguez jauna. Bai, bueno, guri be arraro zamarri duitzen zego luzapen hau, ez da? Oinarri teknikoak okerrez bagaude otsailean jaso genituen, oinarri tekniko horiek jaso genituenean onura batzu bazukaten, baina, oinarri tekniko horien inguruan elkarrizketak egon ziren, eta elkarrizketak guzti horietan, beti denon burutan egon dala kontratu hau etzela luzatuko. Eta bitxia iruditzen zaigu horregatik, eta bitxia iruditzen zaigu oinarri tekniko berriak ekartzen zituztelako ekonomia zirkularreko bete behar batzuk, eta orain horiek luzatu egingo dira. Bitxia baita ere kontratua erabat aldatzen zalako, hau da, zati bat ateratzen zen, batez be ibai ertzak garbitzearena, eta beste bizati bilotetan banatzen ziren, batetik kompostaje plantearena eta bestetik garbiketa. Hori ere urtebetez atzeratu da. Eta gero bitxia, enpresaren barruan
langile mugimendu batzuk, eta mugimendu batzuk esaten dugunean gauzak ondo esan behar ditugu, langile batzuk kaleratuak izan dira eta kontratua etzaile berritu, kontratua etzera luzatuko. Orduan, galdera da, orain, iritzi aldaketa honek zein egoeran jartzen ditu langile hauek, esate baterako. Baina, are gehiago, txarto pentsaten badugu, ikustezakegu, hortzimugan ikusten dela nolabeteko liskarra egon daitekela langile eta enpresaren artean, baina luzapen honekin ze gertatzen da? Ba, gertatzen dena da, hauteskundea gainditu egiten dituela kontratua, eta hor ere kontuan hartu behar dugu. Y lo que cobra mayor relevancia en este momento es que este contrato... Orain, garrantzitsuagoa da, zerbitzua ematen duen enpresaren kontratu oso garrantzitsua dela, eta hau barregarria da. 4 enpresa egon dira kontratu berean, eta enpresa guztiek egiten dute gauza bera, hau da, narriatzen dute zerbitzua. Hala, zerbitzua ematen duen enpresa presero da, eta kesa asko jaso dituzte, bai herritarrenak, bai langileenak. Eta hortzimugan zer dago? Hortzimugan dago, kontratua amaituko dela, horregatik, erabaki dute, amaitzea eta aurrera egitea. Baina, luzatuko dela pentsatzen denean, ba, kesa horiek desberdin kudeatzen dira eta garrantzitsuagoak dira, kasu honetan. Hala, hasiera bateko langileen kopurua murriztu da, eta horrez gain, enpresak ez ditu estaltzen bajak. Ez ditu langileekin dituen akordioak betetzen. Enpresak 3 ibilgailu ordeztu ditu eta ez dute gaikuntza egokirik. Hala, badago beste salaketa bat, eta horrek esaten du, horietako bat, geldirik dagoela 2021 batean, eta beste bat ez dagoela getzon, badago beste ibilgailu bat, 2 astez egon zena geldirik, gurpilik ez zegoelako, ematen du gurpilik ez zegoela. Bitzia da bai. Salaketa asko daude, 2019tik egindako salaketen zerrenda da hau hemen daukadana. Eta salaketa horiek egin dituzte herritarrek eta langileek. Langileek salatu egin dute enpresak nola tratatzen dituen, baina herritarrek ere bai salatu egin dute zerbitzua. Eta orain, are garrantzitsuagoak dira. Beraz, kontratu bat egongo bada eta ematen badu salaketa hauek egiazkoak direla, eta antza esaten dugu, guk batzordean eskatu dugulako esateko zein salaketa egon diren eta zer egin den horien aurrean. Benetan, ziurtatzeko salaketa horiek egon direla, noski? Eta jakiteko, betetzen ari den edo jarraitzen ari den kontratua eta betetzen dela kontratua. Hori jakin nahi genuen. Eta orain, are zorrotzagoak izango gara, eta hori zainduko dugu benetan. Guretzat oso arraroa da, oso arraroa eta bitzia da, bapatean, negoziatzen egotea kontratuaren inguruan, eta bapatean berri bat egitea. Hau da, luzapen berri bat egitea. Bai, noski, egia da, kontratu hau prestatzeko denbora behar dela, baina hori kontuan hartzen da, horregatik, oinarriak eman zenizkiguten, otsailean eta horregatik urrian bukatuko zen kontratua, oker ez banago. Egia da, orain arte deitu ez bada, ba, berandu gabiltzala, hori egia da, ere bai, noski. Baina kontratua luzatzea enpresa honi kontuan hartuta gauzak ez dituela ondo egiten, eta egiaztatu beharko genukeela gauzak benetan ondo egiten diren, ba, ez zaigu ondo iruditzen, salaketa batzuk osalanen daude, salaketa batzuk epaitegietara bidali dira, eta hori kontuan hartuta nik uste dut, kontratuaren arduradunak den udalak egiaztatuko zuela benetan enpresak betetzen dituen baldintzak. Antza, ematen du ezetz. Eta gure kaleak begiratzen baditugu, ematen du ez dutela ezer egiten. Edo getzoko garbiketaren kalitatea ez dela berbera. Erdigunetik urruntzen bazara kalitatea okerrera doa. Beraz, guk aurka bozkatuko dugu puntu honetan. Langileekiko eskuzabaltasuna eta solidaritatea erakusteko, baina ez dugulako uste kontratua betetzen denik. Eta garbiketa premiak oso handiak dira. Eta ekonomia zirkularrak esartzen dituen premiak bestelakoak dira. Eta premia horiek ez digute albidetzen, egoera hau luzatzea uste dugulako egoera hau ez dela egokia, besterik gabe. Mi esker. Eskerrik asko. Bai, Andrea jauna, zeurea hitza. Eskerrik asko alkate anderea eta egunon guztioi, lehenik eta behin alkate andereari, bezarkada handi bat, Aliziari, ebakuntza bat izan du, eta ziurazki streaming bidez egongo da jarraitzen aparataje osoarekin sufritzen. Dedikazio itzela duelako. Hala, orain dela 8 urte, ekarri genuen eztabaida hau osoko bilkura honetara.
Zaborren kontratua eztabaidagai izan genuen, guk aurka bozkatu genuen garai hartan, 2014an aurka bozkatu genuen, orain dela 8 urte, EAJaren eta EH Bilduren arteko akordioaren ondorio izan zen kontratu hori, eta guk esan genuen, txarra zela baina, hori ematen du baieztatu egin dela, orain dela 8 urte esaten genuen, kontratuak ez zuela ezer hobetzen, kaltegarria zelako, eta orain 8 urte beranduago, orduan baino okerrago gaude, hau da, garbiketa kontratua hasi zenean baino okerrago gaude eta herritarrek nabaritzen dute, errealitatea dalako. Eta horregatik ez dugu lertzen udal gobernuak zergatik luzatu duen kontratua eta ez duen bilatu beste aukera bat kontratu hori egikaritzeko. Baina azkenean erabaki dute luzatzea aurten eta ez dakigu hurrengo urteetan zer gertatuko den. Hala, orduan kontratu bat zegoen orain dela 8 urte eta gaizki hasi zen, orduan ATST-ko zerbitzua ezarri zen, oso ospetsua zena garai hartan. Gu aurka agertu ginen oso irmoki eta ATST-ko zerbitzua ezin zen Getxon ezarri. Getxon planteamendua hori zen, EH Bilduren eta EAJaren planteamendua zen, baina ezen azkenean ezarri. Baina horrek kostu bat zeukan izan ere, hasierako pleguak eta amaierako pleguak igo ziren. €1.000.000 baino gehiago areagotu ziren sistema hori ezartzeko. Azkenean ezen ezarri, baina kontratua ezen murriztu. €1.000.000 gehiago kobratu zituen enpresak ATST-ko zerbitzua egin gabe. Horrez gain, edukiontziak aldatu ziren, pleguetan agertzen zirenak ez ziren jarri, eta norbaitek bere kabuz erabaki zuen aldatzea, eta pleguetan agertzen zirenak ez jartzea, baizik eta pedalik gabeko plastikozko beste batzuk jartzea. Pospolo batekin, erre daitezkeen edukiontziak ditugu, pedalik gabekoak eta berriro ere, urratu egin dira pleguak, 3 edukiontzi jasotzen ziren pleguetan. Eta zener enpresak aztertu zituen aukera horiek guztiak, baloratu zituen zenerrek pleguak, eta nik uste dut edukiontzi kaskar horiek askoz merkeagoak izango direla pedali gabe. Eta gero guk hau batzuk ireki behar izan ditugu, jendeak zaborra bota ahal izateko, eta iraultzari erantzuteko, hau da, herritarren iraultzari erantzuteko. Hala, kostua murriztu zen enpresarentzat, etekinak areagotu ziren eta zuen inork ikusi. Eta enpresak gauza bera kobratzen du. Eta kamioiei dagokienez, oso argi agertzen da pleguetan nolakoak izan behar diren kamioiak rentin bidez hartu behar dituztela, eta ez, udalak erosi ditu. Udalak erabaki zuen kamioiak erostea eta enpresari lagatzea inolako arrazoirik gabe, berriro ere pleguak urratuz eta kostuak eraginez herritarrentzat. Hala, sentsibilizazio kanpainak agertzen ziren pleguetan eta horiek ere ez dira egin. Udalaren kontura, horiek ordaindu dituelako. Hala, lurperatutako edukiontzi batzuek ez dute funtzionatzen, oro har. Lurperatzeko obrak desastre hutsa izan dira eta gainera edukiontzi marroia ezarri zen. Eta zer gertatzen da? Lurperatutako edukiontzi batzuk ditugula eta lurgaineko beste batzuk ditugula, baina ez dutela bere helburua betetzen. Eta esan den bezala, ezbetetze argi hori ez gain badaude beste ezbetetze argi batzuk adibidez. 4 kamioi zisterna atera behar dira, ureztatzeko gure kaleak eta soilik ateratzen dira 220 egunetan atera dira, aurten eta tailerrean geratu dira beste egun askotan, 4 langile daude, egunero etxean eta horrela enpresak diru itzela aurrezten du eta herritarrek kopuru berbera ordaintzen dute eta kalitatea kalean ikusten da. Ez dugu esan behar, kalean ikusten delako eta nabaria delako. Hala, 220 egunetan, borratzaileak ez dira, errastaileak ez dira. Atera gainera, kamioi bat falta da, enbalajeak eta ontzia jasotzeko, azkenengo urtean falta da kamioi bat, ez dira ustubideak garbitzen, ez dago kamioirik edukiontziak garbitzeko eta laburbilduz defektu asko daude edo ezbetetze asko daude enpresa kontratistaren aldetik eta horrela bere etekin ekonomikoa handitzen ari da, guk hilero gauza bera ordaintzen dugulako, inor ez delako kezkatzen horrekin eta inork ez dizkiolako zigorra aplikatzen enpresari eta enpresak ez du sari hau merezi, enpresak ez du luzapenik merezi duena da auditoretza bat egitea eta berrikustea urte hauetan egin duena eta ekonomikoki eskatzea bete ez duena udalarentzat. Horren bestez, ez luzapena, bai auditoretza enpresarentzat. Mi esker. Eskerrik asko. Arregi jauna. Egunon guztioi eta eskerrik asko alkate anderea.
isilune batekin hasiko naiz. Egia esan, zaila da. Zaila da ulertzea. Kontratu honi segimendu itzela egin diogu. Bai herritarrek, bai ingurumen foroak, bai alderdi politikook segimendu itzela egin diogu. Alderdiek adierazle asko dituzte segimendua egiteko eta kontratua egiaztatzeko. Eta benetan, horrelako gauzak baieztatzea harrigarria da. Andrade jaunak esaten duena harrigarria da. Gezurrak esan ditu, zuzenean esango dut, gezurrak esan ditu. Eta gezurrak esan ditu kontzeptutik, bertatik, orain dela 8 urte sinatu zela, esan du. Ez zen kopurua areagotu €1.000.000 gehiago, hau da, ez zen areagotu €1.000.000 eurotan, eta gainera kontratua edo hitzarmena sinatu zen EH Bildurekin eta PSrekin, baina ez naiz hartuko, joko hau ezagutzen dugu. Hala, aurreko kontratuaren izapidetzea oso luzea izan zen, akordiorik ez egoelako. Hala, akordioa ez zen gauzatu, 2013ko uztailean Alderdi Popularrarekin ez genuen akordiorik lortu. Gero, 2013ko irailean atzera egin zuen Alderdi Popularrak, baina historia da, iragana da eta ez du ezer aldatzen. Hala, 2021ko batzorde batean alderdi politikoi jakinarazi genien prozesu bat egin nahi genuela zerbitzu horiek lizitatzeko. Hala, 4 urtera arteko luzapenak egiteko aukera zeukaten. Hau da, 2026 arte, baina guk esan genien aukera geneukala berriak egiteko. Hala, Europar Batasunak badauka esparru zuzentrau bat eta transposizioa egin da, Espainiako lege batera pasada, orain dela 2 hilabete, kutsatutako lurzoruen eta hondakinen kudeaketaren lege batera, hain zuzen ere. Bide batez, lege horrek epe batzuk esartzen ditu horrelako kontratuak egokitzeko lege horretara, hain zuzen ere, eta asko gustatuko litzaidake udal talde politikoek horiek irakurtzea. Batzuk badaude, Estatu mailako gobernuan eta ezagutuko dituzte edukiak, eta jakingo zuten esan dutenean hori hala zela. Eta Elkarrekin Podemosen inguruan ari naiz, noski. Banaketa birziklatzeko eta berrerabiltzeko, ordainketa zorkuntzaren arabera egitea, Europak esatzen duen bete behar bezala eta horrek dakarrena, bilketa sisteman, eta bar. Horrez gain, ezin ditugu ahaztu ekonomia zirkularrarekin lotutako planak eta estrategiak, baita ez da Euskadiko araudiak ere. Bizkaiko lurralde historikoan badago beste plan bat idazten, hau da, idazketa prozesuan dago, eta gainera ostalaritza eta merkataritza sektorean ikusi genuen beharrezkoa zela pleguak berriro ere idaztea, eta horregatik elkarrizketak abiarazi genituen hurrengo zerbitzuak kontratatze aldera. Laburpen bezala, lizitazio berri bat egingo dugu, eta gure helburua ez da indarreko kontratuan agertzen diren luzapen guztiak erabiltzea. Horrek ez du esan nahi beharrezkoa denik luzapen bat egitea, lehenbiziko luzapena egitea, gehienez ere urtebetekoa izango dena, aukera izan dezagun horrela, egoera ondo aztertzeko eta izapidetzeko atzeden handiagoz eta konplexua den prozesu hau behar bezala egiteko. Y número de trabajadores más importante de los que tiene realizar este ayuntamiento. Es por ello que traemos hoy a pleno una prórroga. Hori dela eta osoko bilkura honetara luzapen bat daukagu izapidetzeko. Horrela, eskara zerbitzu berriez ari, luzapen estrategiko bat baino ez da. Kontratua luzatu nahi dugu, behar bezala izapidetzeko zerbitzu guztiak. Gainerako tokietan ere egiten den zerbait da. Eta bitxia da, ikustea taldeek desadostasuna agertzea datu bat ematearren oraindik 6. postuan gaude estatu mailan zerbitzu onenak eskaintzen ditugulako. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara, beraz, proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta AJ-PNV. Kontrakoak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Eta honekin 91. puntura pasatuko ginateke, esku hartze sozioedukatibo eta psikosozialeko zerbitzua emateagatik agintzari, kooperatibari faktura ordaintzeko proposamena.
Batzordearen proposamena da ekonomia prozesuagatik prozedurarekin jarraitzea eta espedientean prestazioen balorazioari buruz jasotako informazioen arabera, zerbitzu emailearen aldeko kalte ordaina finkatzea, udala bidegabea beraztea saihestuz aurkeztutako eta adostutako fakturarekin bat datorren zenbatekoan. Eta zehaztasunak dira, maiatzaren dagokio fakturak dire, eta 30.741,76 eurokoa. Faktura horiek onartzea eta horretarako agintzari sozial kooperatibaren aldeko obligazioa zeratzea eta aitortzea. Uriarte jauna. Katendrea, eskerrik asko. Puntu honetara datozen fakturen arrazoia denok ezagutzen ditugu. Eskuhartze sozioedukatibo eta psikosozialeko zerbitzua emateko kontratua azaroan amaitu zen, esleipena garaiz egin zen, baina errekurtso bat aurkeztu zen espenaren kontra, partzialki ontzat eman zena. Hori zelatan, zerbitzua esleitzeko lehiaketa berriro ere hasi zen. Prozedura horretan gabiltzoenik, eta honetan, kasu honetan, maiatzeko faktura ordaintzeko baimena eskatzen da. Norbaitek hitza hartu nahi du. Ez? Beraz, bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak ditugu, kontrakoak, Partido Popularra, abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak, onartua geratzen da. Eta honekin 82. puntura pasatuko ginateke. Erabaki proposamenak etxoko lorezaintza bi abeari faktura ordaintzeari buruz. Batzordearen proposamena hau da, prozesu ekonomiagaitik prozedurarekin jarraitzea eta dagokion kalte ordaina finkatzea 2022ko martzoan zerbitzu hori ematen jarraitzagatik fakturen zenbatekoaren baturan, zenbakidun fakturaren 2002ko 1.145 eta 1.831 zenbakidun fakturen zenbatekoaren baturan, adierazteko merkataritza etxeak kobratzen zituen prezioarekin bat etorriz, espedientean prestazioen balorazioari buruz jasotzen den informazioen arabera, bai eta prestazio horren ondoriozko bete beharra onartzea da, eta horrek getxo lorezaintza berari eragindako bete beharra onartzea 254.470,08 eurokoa. Uriarte jauna. Katendrea, eskerrik asko. Getxoko parke eta lorati publikoak mantentzeko eta kontserbatzeko zerbitzua otsailean 28an amaitu zen. Zerbitzua uzten duen enpresa esleipendu berrira igarotzeko, batez langile zurragatuekin lotutako dokumentazioari dagokionez. Hilabeteko epea ezarri zen, martxoa. Gaur osoko bilkurara ekarritu fakturak aurreikusitako administrazio prozedurari jarraituz, martxoa benetan emandako zerbitzuari dagozkio. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Norbaiteke hitza hartu nahi du, ez? Beraz, bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak ditugu, kontrakoak, Partido Popularra eta abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu, eta honez beste, 83. puntura pasatuko ginateke. Erabaki proposamena UPV-EHU Punta Begoñan egindako lanangatiko faktura ordaintzekoa. Batzordearen proposamen hau da, lehenengo ekonomia prozesuagatik prozedurarekin jarraitzea eta espedientean prestazioen balorazioari buruz jasotako informazioen arabera, zerbitzu emailearen aldeko kalte ordaina finkatzea udala bidegabea beraztea saihestuz aurkeztutako eta adostutako fakturarekin bat datorren zenbatekoan honako ezetasunen hauren arabera. Bertzen jarraitzen dire, zenbat dire faktura bit direla. Bata urtarrilatik martzora, 2008koa eta bestea bebai bigarrena behartu. Bigarren faktura horiek onartzea eta horien ondoriozko obligazio onartzea Euskal Herriko Unibertsitatearen alde 181.683,83
17 zenbatekoarekin. Halaber, Bizkaiko Foru Aldundiaren abuztuaren 22ko 2017 Foru Dekretuaren 28.2 artikuluan Bizkaiko tokiko sektore publikoko erakundeen barne kontrolaren araubide juridikoa arautzen duena eta Getxoko udalaren sektore publikoaren barneko kontrolaren araudiaren 26. artikuluan aurreikusitekoaren arabera udal kontroltzaileekin txosten eragozpenean aurkako ebazpenei buruzko urteko txostenean sartuko da. Fiskalizazio izapidea ez egiteko espediente gisa 2017 Foru Dekretuaren 15. artikularen 6. paragrafoan eta araudiaren 30. artikuluan aipatua udalbatzari horren berri emateko eta ondoren herri kontuen euskal epaitegiari bidaltzeko. Uriarte jauna. Eta dena, eskerrik asko. Getxoko udalak, udalerriko historia eta kultura ondare horren titular den aldetik, Punta Begoña galerien ikerketa eta berreskurapen zientifikoko jarduerak bultzada handia, egiaztagarria eta agerikoa hartu zuen Getxoko udalaren eta Euskal Herriko Unibertsitatearen arteko hitzarmenarekin. Hitzarmen hori 2020ko martxoaren 31an bertan bera lotu zen, pandemiaren lehen olatuaren gogortasunak eta ziurgabetasun sanitario, sozial eta ekonomikoak eragindako mugikortasun murrizketa handienen aldia. El gobierno municipal decidió suspender toda actividad. Udal gobernuak bertan behera utzi zuen Punta Begoñako galerietako jarduera guztia, fundazioak egindakoa izan ezik, eta sustapen ministerioaren programarekin zerikusia zutenak izan ezik. Diru laguntzaz galtzeko. Hala, Punta Begoña Fundazioak aktibo jarraitzen du eta gaur honesteko dakagun faktura hau 2008ko lehenengo hiruhilekoa da. Orduan, Euskal Herriko Unibertsitatearen jarduketak martxan egon zirelako, eta hala, faktura honen zenbateko 181.763,87 eurokoa da. Norbaitek hitza hartu nahi du? Ezta. Rodríguez jauna. Bai, bueno, la pandemia a veces sirve para todo. Pandemiak batzuetan betirako balio du. Gobernu aldaketak ekarri zuela hitzarmena apurtzearekin, eta de hecho, hitzarmena apurtu zen aurrekonturik ez zegoelako, hitzarmen horretarako, eta klausula horretan aurreikusita zegoen hitzarmen horretan. Beraz, aurrekontua zegotea pandemia heldu aurretik hartutako erabaki bat da. Guri oso bitxia iruditzen zaigu, segia da, hor gobernuak iritzi aldatzeko zilegitasun guztia dauka, eta hori egin zuen, eta ondo dago. Ordura arte, Euskal Herriko Unibertsitateak egin zituen lanak arkitekto batek kontrolatu zituen. Arkitekto baten gidaritzapean zeuden, udal arkitekto baten. Eta gero arkitekto hori ez da izan, azken lan hauek egin diren ala ez, edo ondo egin diren ala ez, zertifikatu duela edo ez, duena edo ez, eta hori bitzia iruditzen zaigu. Honek zer dakar, faktura hau ordaintzen dela 2 urte beranduago, eta kontua da, ez dugula ulertzen zergaitik. Hemen esaten dena da, Punta Begoñako Fundazioko gerenteak egin duela eginiko lanaren zertifikazioa, eta zalantzarik gabe ez dugu inolako zalantzarik Punta Begoñako Fundazioko gerentearen gaitasunaren profesionalaren inguruan eta mailaren inguruan, baina ez duguna ulertzen da zergaitik udal arkitekto batek gidatutako edo kontrolatutako lanak udal langilea ez den, naizta langile publikoa den fundazio bateko gerente batek kudeatzen duen edo zertifikatzen dituen lan horiek ondo eginea daude, nahiz eta bera ere arkitektoa izan, eta gero ordainketa berriro udalak egiten duen. Guk egiten den arduren aldaketa hori da ulertzen ez duguna, ez da? Decíamos que es un convenio con la UPV que decide finalizar el... EHUrekin sinatutako hitzarmena bertan bera uztea erabaki zuen udal gobernuak, Punta Begoñako galeriak birgaitzeko eredu aldatzea erabaki zuelako, baina zergaitik ordaindu 2 urte beranduago horixe da galdera, eta zergaitik ez du udal arkitektoak ziurtatu lan hauen garapena kontutan izan da ura izan dela gidari. Zergatik Punta Begoña Fundazioaren kudeatzaileak. Eta 2 urte beranduago. Zergatik ziurtatu ditu lan hauek kudeatzaile horrek eta gero udalak egin behar du ordainketa.
Zergatik ez du udal arkitektoak ziurtatzen egindako lana kontutan izan da bera izan dela lanen gidari. Azkenean 2 urte beranduago ordainduko dugu faktura bat eta ez zaigu ondo iruditzen. Horregatik abstenitu egingo gara. Argi dago faktura ordaindu beharra dagoela, lana egin delako. Baina, gure ustez, gauzak ezin dira horrela egin. Arkitekto batek izan baldin badu hitzarmena betetzearen ardura, jarraipena berak egin badu, udal langile izan da, eta oraindik ere udal langilea da, eta arkitektoa izaten jarraitzen du. Zergatik ez du berak ziurtatu lanen garapena. Zergatik ziurtatu behar izan du, beste pertsona batek, profesionala bada ere, hori ez dugu zalantzan jartzen, baina zergatik ziurtatu ditu beste pertsona horrek, obrak fundazioko langile dela kontutan izan da, eta ez udal langile. Eskerrik asko. Beste norbaitek, ez? Beraz, Gonzalo jauna. Bueno, EH Bilduk ordezkariak esandako guztiari erantzun nahi diot, baina berak erantzun dio bere burari. Bueno, goazen gogoratzera zergatik gauden hemen. Punta Begoña Fundazioa aurreko legegintzaldian jarri zen abian, eta 2019tik aurrera ordezkariak izendatu zituzten talde politikoek fundaziorako. Eta fundazioa sortzeko akordioan jaso zen guztia. Izapide lanak egiten direnean, fundazioa ateratzeko, ez dira errazak. Eta 2020ko martxora arte ezin izan genituen eskriturak sinatu. Eta gainera alarma gora iritsi zitzaigun, beraz ezin burutu prozesua. Hala fundazioa eratu gabe gertatu zen, kide batzuk ezin izan zutelako sinatu konfinamenduko neurri zorrotzak bukatu arte. Guztiok dakigu ekain bukaeran izan zela hori, 2020ko ekain bukaeran. Horren guztiaren ondorioz, eta osasun larrialdiaren ondorioz, atzeratu eginda aurreikusitako egutegi guztia. Udaleko ondare arloti Punta Begoña Fundaziora eskuordetu behar ziren eskumen batzuk eta atzeratu eginda hori. Eta EHUren eta udalaren arteko hitzarmenari ere eragin dio. Ondare arloak egindako lan guztiak fundazioak egin behar zituen, fundazioa aurreikusitako datetan eratuta egon izan balitz. Haren langilekin. Esan bezala, arkitekto titulazioa duen pertsona izango litzateke arduraduna. Beraz, birgaitze lanak, orain bukatuko dira, orain obren hartzeko lana egiten ari dira, eta udalak esleitu egin zituen lan hauek, EHUrekin sinatutako akordioaren bitartez lanak garaiz egin alizateko. Lehentasuna eman zaio, agindutako lana betetzari, beste zeren gainetik. Izan ere, gu gainera zuzendari lana egingo zen pertsona kontratatuta geneukan. Fundazioak egin duen bigarren gauza izan da, egindako lanen egiaztapena egitea EHUrekin batera. Hitzarmena indarrean egon bitartean eta klausulak aplikatuz. 2020ko martxora bitartean. Beraz, egindako lanak hitzarmen horren pean sartzen dira. Etorkizunean zerbait egin nahi bada galeria hoietan, edo ondare historiko eta publiko guztian, hitzarmen horren bidetik egin behar izango da. Eta bai, pandemia balio du gauza asko justifikatzeko. Justifikatzeko esate baterako fundazioa ia 4 hile beranduago eratu zela. Pentsatu baino 4 hile beranduago. Eskerrik asko, beraz, bozketara pasatuko gara. Proposamenaren aldeko bozkak. PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzaleakok ditugu. Kontrakoak, Partido Popularra eta abstentzioak. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Vale. Bueno, eta orain alkatetzak aurkezten du premiazko deklarazio bat, Melillako mugan joan den ekainaren 24ean izandako gertakarien aurrean bozeramaileen batzordeak 2022ko ekainaren 30ean onartutako adierazpen instituzionalaren berri ematea. Aurkezten dugu, beraz horren onarpena, premiazkoa izaten denez, horren onarpena bozkatu egin behar dugu.
beraz premiatasunaren aldeko bozkak. Hau batez onartua geratzen da. Honez beste, 94. puntura pasatuko ginateke. Eta premiazko adierazpena 96. puntua izango litzateke. Orain irakurriko dugu 94a, gero 95a, bi adierazpen ditugu, eta 3. adierazpena hau izango litzateke. Bagoaz ba. 94. puntua. Alkontza enpresako langileen egoerari buruz bozeramaileen batzordeak 2022ko maiatzaren 31an hartu duen adierazpen instituzionalaren berri ematea. Adierazpen hau, 2022ko maiatzaren 31ko bozeramaile batzordeak hau batez hartutakoa da. Berangoko Alkontza Irizar Group enpresak planteatutako enplegua erregulatzeko espedientearen aurrean, zeinaren bidez egungo plantilla ehuneko 40 murriztea planteatzen baita, Getxoko udaleko bozeramaileen batzordeak adierazpen instituzionala hau argitaratu du. Alkontza enpresak ibilbide luzea du Berangoko udalerrian ezarri zenetik. Gainera, Berangon eta inguruko udalerrietan enplegurako pisu espezifiko handia duen enpresa izan da, eta da. Eta beraz, planteatutako enplegu regulazioko espedienteak eragin oso negatiboa izango luke gure eskualdean, bai lan arloan, bai gizarte mailan. Horregatik guztiagatik, Berangoko Alkontza Irizar Group enpresako zuzendaritza planteatutako enplegu regulazio espedientearen aurrean, udalhonetako bozeramaileen batzordeak honako hau adierazten du. Bat, Alkontza Irizar Groupeko langileekiko gure erabateko elkartasuna adierazten dugu. Bi, udalbatzak eskatuta dago lanpostuak suntsitzen eta galtzen direlako eta gure udalerrian lan eta gizarte mailan eragina izan dezakelako. Horrela, langileen aldekarrikapenak babesten ditugu eta gure laguntza izango dute beren lanpostuak defendatzeko. 3, Alkontza Irizar Groupeko zuzendaritzari eskatzen diogu diagnostiko sakon bat egin dezala langileentzako ondorioak minimizatzeko eta ondorioz egiteko industria plan bat helburu horrekin. Lanpostuen galera azken baliabidea izatea negoziazio prozesuaren barruan. Norbaitek hitza hartu nahi du? Bai, Uribe de la Espriella Andrea. Eskerrik asko. Bueno, hoy la plantilla de Alconsa cumple ya 123 días de huelga. 123 egun daramatzak greban Alkontzako plantillak eta bertotik elkarrekin getxotik gure solidaritatea erakutsi nahi diegu. Enpresa hau Uribe Kostako garrantzitsuenetariko bat da. 2003az geroztik Irizar taldearen parte da, eta ordudanik langilek askotan salatu dute enpresa bertan behera utzi nahi dutela. Orain ere bat daukagu, langileriaren ia 140ari eragingo diona. Alkontza Berangon dago, baina getxoster askok lan egiten dute bertan. Horregatik, momentu horretan, udalak esku hartzea erabaki du, gauza positiboa iruditzen zaigu benetan, lanpostuak galduko direlako bertoko herritarrentzat. Gainera, salatu egingo ditugu beti gure lurraldeko lanpostu sarea suntsitzen duten erabakiak. Enpresaren eta langileen arteko akordioa bilatzea nahi dugu lanpostuak ez suntsitzeko. Eta pozik gaude, hau batez honetzi delako adierazpen instituzional hau, langileriari babesa emateko eta argi usteko Alkontzan inorrez dagoela soberan. Beste norbaitek hitza hartu nahi du? Bai, Aio jauna. Sí, gracias. Bueno, simplemente manifestar Besterik gabe, guk ere gure solidaritatea erakutsi nahi diegu langileei 120 egunetik gora daramatzatelako greban lanpostua defendatzeko. El asunto está judicializado, si no me equivoco, se hace Epaitegietan dago kontua, epaiketa bat gaur goizan bertan izan dute, eta bueno, nik besterik gabe arazoa laster konpontzea opa diet, eta ikusiko dugu zer gertatzen den. Eskerrik asko. Bai, adierazpen hogeita proposatu genuen Berangoko lantegi honek bizi duen egoera lotura zuzena daukalako gure herriarekin. Izan ere, Alkontzan getxostar ugari ari da lanean. Kaleratutako langile batzuk getxokoak dira eta enpresa hau erreferentea da gure eskualdean. Eta jadanik oso industria gutxi geratzen baita gure Uribe Kostan. Posten gara kasu honetan,
adierazpena denon artean onartzea lortu dugulako, egoera hau oso larria delako. Eta berriro esan behar dugu, eta berriro diogu, beharrezkoa dela Eusko Jaurlaritza inplikatzea eta industria plan bat onartzea Alkontzak irtenbide bat izan dezan. Eta galdera beti da berdina, zertan inplikatu da Jaurlaritza gaurko egunean? Gu dakigu da, egin duena izan da, polizia bidaltzea, langilea jipotzeko eta protestak erreprimitzeko. Eta gure ustez, hori ez da bida, zalantzarik gabe. Presioa egiten jarraituko dugu eta kaleratutako langileentzat eta Alkontzarentzat bere osotasunean konponbide bat lortu arte. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez? Beraz, 85. puntura pasatuko ginateke, 2022ko ekainaren 27an LGTBI sexu askapenaren eta arrotasunaren nazioarteko egunean 2022ko ekainaren 28an bozeramaileen batzordeak hartutako adierazpen instituzionalaren berri ematea. Honetan 2022ko ekainaren 27ko bozeramaileen batzordea gehiengo sartutakoa Bilduren abstentzioarekin adierazpen instituzionala irakurriko du. Aurreko urteetan egin bezala aurten ere aldarrikatu nahi dugu euskal gizarteak afektibotasunari, sexuari eta generoari dagokionez aniztasunean bizitzeko daukan eskubidea. 53 urte dira New Yorken Stonewalleko istiluak gertatu zirela. Ia 1979ko ekainaren 28 hartan manifestazio espontaneo eta bortitzak egin zituzten New Yorkeko Greenwich Village auzoko Stonewall Inn tabernan poliziak egindako sarekadaren kontra. Baiz adierazten da istilu hori lehen aldia izan zirela Estatu Batuetako historian non LGTBI komunitateak matzinada egin zuen komunitatea gobernuaren onespenarekin jasartzen zituen sistemaren aurka. Horregatik LGTBI kolektiboaren eskubideen aldeko mugimendu garaikidearen arzitzat hartzen dira mundu osoan. Getxoko udalak aitortza egin nahi die kolektiboak gaur egun dituen eskubidea lortzeko bidean bizia galdu zutenei eta aktivismoari denbora eta izerdia eskaini zizkietenei. Halaber, ezin da ahazturan erori aktivistek egin zuten eta egiten duten gizarte eraldaketako lana. Horrez gain, belaunaldi berriengan ere jarri nahi dugu arreta, oraindik ere lortzeke dauzkagun eskubide askoren alde ari baitira lanean. Azkenik, aipamen egin nahi diegu gure lurraldearen mugetatik kanpo borrokan ari eta kolektiboari eragitzen dioten giza eskubideen urraketen aurka altzatzen direnei. Getxoko udalaren iritziz, egoten jarraitu behar dugu lurraldean gertatutako LGTBI kolektiboaren aurkako delituen aurrean. Horien inzidentzia izugarria onditu baita azken urteetan. Eta sexu eta genero aniztasunaren aurkako ideia politiko jakinen aurrean. Trans kolektiboaren eskubideak aldarrikatu behar ditugu. Etoren bizi prozesua jarraitzen duten horiek babesteko legezko esparruak egituratu. Era berean, kolektiboari ikusgarritasuna eman behar diogu gizartean eta elkar bizitza, errespetua, aniztasuna eta giza eskubidea sustatu behar ditugu. Gonbita luzatzen diogu euskal gizarteari denoi eragiten digun prozesu honetan esku hartzeko. Kolektiboarentzat horren garrantzitsua den egun hau ospatzeko eta ez ahazteko zerbitzu publikoek egunero dihardura lanean. Izan ere, gizartean honetako kide guztioi eragiten ditugu aferak eta denoi dagokigu borrokan parte hartzea. Azkenik, deia egin nahi dizuegu gaurko egunari ikusgarritasuna emateko eta gizartea sensibilizatzeko antolatutako aldarrikapen ekitaldietan parte hartzeko. Bai sare sozialen eta komunikabideen bidez, bai kaletan. Txikia izanik ere, ekintza oro baita garrantzitsua aniztasunaren aldeko borrokan. Eskerrik asko. Bai, Uribe Esprei Andrea. Eskerrik asko. Hoy queremos reiterar nuestro compromiso. Gaurkoan berriro ere gure konpromiso politiko eta soziala adierazi nahi diegu LGTBI kolektiboko pertsona guztiei eta oro har nortasun normatiboetatik ateratzen diren pertsona guztiei. Guk lanean jarraituko dugu urte osoan zehar, konpromiso hori politika publiko eraginkor bihurtzeko eta ez sinbolo huts. Derechos de las personas con entidades
trans y del colectivo LGTBI. LGTBI kolektibo eta trans kolektibo osoa barne hartuz. Zentzu horretan elkarrekin getxo osatzen duten pertsona guztiek eta estatu mailan Podemos osatzen dutenek historia egiten ari direla diote. Eta aurreragoaz eta hala erakutsi du gainera ministroen kontseiluak lege berriaren onespenarekin. Ziurreni kongresutik pasatzen denean, zer albidetuko du lege horrek? Trans pertsonak ez dira gaixo gisa hartuko, edo beto esan da, albidetu egingo zaie sexu aldaketa, borondatea baldin badute. Emakume bisexualak ez dira eskondu beharko seme alabak izan nahi izanez gero haien bikotearekin. Seme alabak izan nahi baituzte ez da derrigorra izango eskontzea. Eta familia bat osatzeko eskubidea izango dute, familia heterosexualek bezalaze. Konbertsio terapiak arau uste larri gisa tipifikatuko ditu lege honek, eta bestelako eskubideak emango dizkie. Gainera LGTBI kolektiboaren aurkako materiala suntzitu beharko da hezkuntza zentroetan. Transmerkatuak laneratzeko erraztasunak eskainiko ditu eta adingabeek eskubidea izango dute hezkuntza inguruetan haien sexua respetatzeko. Lanean jarraituko dugu 14/2012 legea garatzeko. Eta lege hori garatuz areagotzeko eskubide hauek, ez bakarri transkolektiboarentzat, LGTBIko kolektiboarentzat ere bai. Horregatik, gaur pozik gaude adierazpen instituzional hau babestu dugulako, hori egin behar dugulako, hain zuzen ere instituzioetatik kolektibo hauen borroka babestu. Baina kritika pixka bat ere egin behar. Udal honetan askotan mozioak aurkeztu dira LGTBI kolektiboko pertsonen bizia hobetzeko. Eta orain uste dugu estatu mailako legearekin kontu hau landuko dela eta praktikara eraman beharko dugu udalerrira, ala transpertsonen enplegagarritasuna bultzatu beharko dugu. Bestalde LGTBI behatokiak ere proposamenak eskainitu, oposizioko taldek baita ere, eta orain ikusi dugu olako kasu guztietan mozioak aurkeztu izan direnetan udal gobernuak ez ditula babestu. Eta orain bai, adierazpen hau babestuko dugu bai, baina asko dago egiteko. Babesa falta da udalaren partetik politika bihurtzeko, erabakiak politika bihurtzeko, eta hola getzoko LGTBI kolektiboaren aldarrikapenak erantzuta geratzeko eta babesa emateko. Eskerrik asko, Díaz Anderea. Mi esker alkate Anderea. Bueno, la Junta de Portavoces aprobado... Bozeramaien batzordeak gehiengoz onartu du adierazpena EH Bildurekin izan ezik. Hala, adierazpena onartu eginda LGTBI sexu askapenaren eta arrotasunaren nazioarteko egunean. Hala, esan denaren aurka ez da hutsala, adierazpen politiko publikoak dira, eta horietan nabarmendu behar da oso garrantzitsua dela eskubideen eremuan lan egiten jarraitzea kolektibo honen mesederako. Hala, ekainaren 25 aldarrikapen egun bat da, eta aldarrikatu behar dugu ezin direlako onartu desberdintasunak eta pertsona horiek jasaten dituzte. Ezin dugu toleratu kolektiboaren aurkako indarkeria, eta gorroto delituen igoera ezin dugu toleratu, batez ere trans pertsonen aurka gertatzen ari delako. Hala, sexu askatasuna aberastasuna da eta giza anistasunaren seinale da eta horrela aitortu behar da. Beharrezkoa da kolektiboko LGTBI kolektiboko pertsonek espazio publikoak hartzea, ikusgai izatea, protagonistak izatea eta gizarte osoak ulertzea inposizio heteronormatiboa dagoela eta horrek zailtzen duela pertsona askoren bizitza. Ideia horrekin lan egin dugu berdintasun sailetik programazio desberdinekin eta LGTBI egutegia jarraitu dugu horretarako adibidez. Aurten dokumental bat egin dugu, El Pequeño Samurai deitzen dena, mintegia sortu egin dugu Ahalduntze Eskolaren barruan, jarduketak egin dugu artistekin kalean, kolektiboko artistekin hain zuzen ere, eta dokumentalak jarri ditugu lesbianismoaren inguruan, adibidez, liburu bat aurkeztu dugu, kolektiboaren aurkako egiturazko indarkeriaren inguruan, zinegoak jaialdiaren edapena landu dugu Getxon, gazteentzat egin dugu, gaztelekuetan eta aurrentzat ludoteketan eta naizenen laguntza izan dugu horretarako. Horrez gain, argistatu egin dira zenbait leku publiko eta lan egiten da prestakuntza afektibo-sexualean, hezkuntza zentroetan eta programazio desberdinetan kultura saietik eta gainera beste jarduera tradizional batzuei jarraitutasuna eman diegu, adibidez, bandera jarri ditugu espazio publiko desberdinetan, mantendu ditugu, adibidez banku batzuk, LGTBI
margotuta daudenak, eta hori egin da, orain dela urte batzuk, eta bai, apustua egin da, eta akordioak lortu dira gizarte klausulak txertatzeko. Hala, ez da onartu behatoki baten zorrera. Zergatik bajo delako badagoela behatoki bat. Euskadin berriki sortu da behatokia. Eta hori da behatoki egokia eta hori babestu behar dugu. Argi dago gobernu taldeak politika publiko egiten duela LGTBI kolektiboa babesteko. Horregatik guretzat ez da bidezkoa EH Bilduren aitzakia. Aitzakia bat eman dute ez onartzeko eta berriro ere esan beharra dago tamalgarria dela hau batez onartu ez izana hain gain garrantzitsu hau. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Bildusola jauna. Bai, ez dakit, honi buruz itzen genuen bozeramai batzordean, baina gustatuko litzeguke esatea zergaitik ez ginen batu adierazpen instituzional honetara. Guk askotan esan dugu, eta gure ustez ez du ezertarako balio horrelako adierazpen hutsak egitea. Behar dena hemen da konpromiso zehatzak hartzea. Eta tamalez hau gai askorekin gertatzen da, baina bereziki nabar dena da, azkenean erakundeek LGTBI plus mugimenduarekin egiten duten erabilera eta aurpegi zuriketa, hau da, pinguazin delako hori. Hau da, ekainaren 28an bezalako batak datozenean, erakundeak hortzabarren kolorea jartzen dituzte, han eta hemen, Pride bezalako jarduerak antolatzen dituzte, eta turismoari edo negoziari begira gehienetan, baina benetako konpromisoak edo politika errealak ez dituzte bultzatzen, eta hori horrela da. LGTBI plus mugimenduarekin harremanetan egon barik, eta hori badakigu, eta euren borroka bizitzuratuz eta baliatuz. Eta horren adibide argia, herri honetan bertan topa dezakegu. Iaz, guk mozio proposamena egin genuen osoko bilkura honetan, hemen bertan, eta bertan eskatzen genuen, esandako berdintasun arloa handitzea, teknikari bat berri bat kontratatzea politika garatzeko urte osoan zehar, eta ze egin zuen udal gobernuak? Kontra bozkatu zuen. Eta gaur maitzen da udal gobernuen konpromisoa. Urtean adierazpen pare bat egin, pare bat film jarri, eta besterik ez. Eta gure galdera erreza da, eta galdera zuzena da. Inoiz jarri alda udal gobernua herri honetan bertan dokon LGTBI plus mugimenduarekin harremanetan. Baldaki zeintzu diren mugimendu horren eskakizunak edo zer eskatzen duen zuzen mugimendu horrek, guk argi daukagu. Gure lekua mugimenduarekin dago, LGTBI plus mugimenduarekin dago, eta ez borroka hau eduki sustu nahi dutenekin, edo eta mezu transfoboak zabaltzen dituztenekin, edo eta borroka hau esan bezala lehen turismo edo negozioarekin lotu nahi dutenekin. Eskerrik asko. Ez, Eguren Anderea. Eskerrik asko, Alkate Andrea. EAJ, PNV-tik, nabarmendu nahi dugu oso garrantzitsua dela erakunde adierazpenak egitea, batez ere gehiengo onartzen direnean boseramaien batzordean. Hala, horien helburua da, helaraztea gure jarrera udal bezala eta gai desberdinetan noski. Gai gehienak lotuta egoten dira giza eskubideen errespetuarekin, bai banakako eskubideekin, bai kolektiboak diren eskubideekin. Gainera, horien helburua da konpromisoak hartzea zentzu horretan, eta gure alderdiarentzat garrantzitsua da ahalik eta adostasun politikorik handiena lortzea. Jakiteko herritarrek nondik doazen gure politika publikoak zentzu honetan. Eta zenbatetan diagoa adostasuna, gero eta hobea indarra edo bultzada zentzu horretan. Aurrekoetan oso pozik geunden, aho batez onartu genituelako zenbait adierazpen, baina oraingoan ez da horrela, tamalez. Eta tamalgarria da EH Bilduk aitzakia horiek ematea. Giza eskubideen defentsaren gai bat da eta testua proposatu du berdinduk, gainera. Eta tamalgarria da bat egin ez izana. Ulertzen dugu, aurrera egin behar dugula, giza eskubide horien lorpenean. LGTBI eskubideen lorpenean aurrera egin behar dugu. Eta konpromiso horrek denoi eragiten digu. Hala, EAJ-PNV gisa, berriro ere azpimarratu nahi dugu. Todos los derechos humanos para todas las personas.
errespetuarekin todos pertsona los derechos guztientzat, humanos para giza eskubide todas las guztiak personas. pertsona guztientzat. Los 365 Horiekin konprometituta días al año, gaude, urteko egun guztietan, eta berriro ere berresten dugu gure babesa, kasu honetan LGTBI+ kolektiboaren gauza babesten dugu eta aldarrikatzen ditugu aniztasuna, berdintasuna eta bere eskubideen errespetua. Dagoeneko esan genuen bezala eta adierazi genuen bezala alde bozkatuz, adierazpenaren alde bozkatuz, noski. Uste dugu une hau oso garrantzitsua dela eta oihartzuna eman behar diogu adierazpen horri. Eta gai zerrendaren puntu hau oso garrantzitsua da, baina ez da puntu bat aipatzeko benetan sustatu den ekintza bat edo bestea, mozio bat edo bestea. Puntu hau ez da horretarako. Ekintza eta jarduera asko egiten dira. Eta iritzi pertsonalen arabera asko edo gutxi izango dira. Bakoitza jakingo du, gutxi edo asko diren. Baina, zalantzarik gabe, argi dago, udal honek orain dela urte asko babesten dituela eskubide horiek. Baita legegintzaldi honetan ere, guk berdintasun politikak sustatu ditugu eta ekintza kolektibo asko egin ditugu LGTBI+ kolektiboaren inguruan eta laburpen bezala, zinegotzi arduradunak azaldu du egiten dugun guztia. Eta lan egiten jarraitu behar dugula, noski, hori badakigu. Eta horrela egiten jarraituko dugu etorkizunean, mila esker. Eskerrik asko. Eta orain, 86. puntura pasatuko gara, Melillako mugan joan den ekainaren 24ean izandako gertakarien aurrean bozeramaileen batzordeak 2022ko ekainaren 30ean onartutako adierazpen instituzionalen berri ematea. Gaur izandako bozeramaileen batzordeak gehiengo sartu du PSE Euskadiko Ezkerra kontrako hitzarekin eta Alderdi Popularren abstentziarekin urrengo adierazpen instituzionala. Joan den ekainaren 24an, Espainiako Estatuko hegoaldeko mugaren historiako hondamendi humanitario larrienetako bat bizi izan zen. Gutxienez 37 pertsona hil dira. Gobernu kanpoko erakundeen arabera. Eta dozenaka zauritu Melillara iristen saiatzean. Horri gehituta indarkeria irudi basatiak, beroan egindako itzulketak eta migrazio agintariek gauzatutako giza eskubideen urraketa larriak. Testuinguru horretan, Espainiako presidenteak adierazpen onartezinak egin zituen burututako jarduneketan aurrean ulermena erakutsiz eta horien alde agertuz. Halaber, segurtasun kidego Espainiar eta Marokoarrek egoera ondo ebatzi zutela adierazi zuen. Gertakari horren aurrean Getxoko udalak hau adierazten du. Bat, ekainan 24an Melillako mugan izandako gertakarien aurrean, atsekabe eta salaketa irmoa, bai eta elkartasun osoa ere poliziaren ekintza basatiaren ondorioz hildako edo zauritutako 7 pertsonen familiei. Bi, berehalako ikerketa independentea eskatzen dugu, gertakariak eta erantzukizunek argitzeko, bai eta biktimen erreparaziorako neurriak ezartzeare, hildo horretan Estatuko Espainiarreko arartekoak ikerketa bat hasteko ekimena baloratu behar da. 3, hildakoen gorpua berreskuratzea, identifikatzea eta jatorrizko herrialdetara aberriratzea exigitzen dugu familien nahiak errespetatuz. Laugarrena, erabat gaiztetzen ditugu halaber Europa eta Espainiako gaur egungo migrazio eta asilo politikak, mugak militarizatu eta kanporatzearen ingurukoak. Bosgarrena, legezko bide seguruak ezartzeko eskatzen dugu, migratzaile guztien duintasuna eta giza eskubideekiko errespetua bermatzeko. Seigarrena, Europar Batasunak migrazio politiko koherente eta komuna esarri behar duela uste dugu, bai eta giza eskubideekiko errespetuan oinarritutako kudeaketa komuna arduratsua eta solidario ere. 7, mugetara heltzen diren migratzaileek gaineko ardurak eta kudeaketak Europa Batasuneko kideen artean komunak, arduratsuak eta solidarioak izan behar dutela uste dugu. Eta 8. azkenik, berretze egiten dugu giza eskubideetan oinarritutako migrazio politikoen sustapena, eskuin muturreko ideologie bultzatutako diskurtso xenofobo eta praktika autoritarioen aurrean. Norbaitek hitza hartu nahi du, Uribe Lasprilla anderea.
Eskerrik asko. Bueno, antes que nada, agradecer... Lehenik eta behin, eskerrik asko. Erakunde adierazpen hau kudeatu ahal izan da premiaz. Talde guztiok egin genituen proposamenak. Eta bat egin ez duten taldei eskerrak eman nahi dizkiet. Lan egin delako. Mundu guztiak egin ditu proposamenak eta horrek gonbida gaitzake migrazio krisien inguruan hausnartzera. Urte askotan, asko egon dira. Eta giza eskubideen egoera tamalgarria da, mugan. Zoritzarrez ez dugu adostasuna lortu. EAJak, EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek, baino ez dugu alde bozkatu, PP abstenitu da eta PSek aurka egin du. Erakunde adierazpen hau izan daiteke ez dela osoa aparte batzuetan, baina Eusko Legebiltzarrean lortutako adostasun baten ondorioa da, eta nabarmendu behar da, puntu batzuetan ados gaudelako, eta aurrera egin dezakegulako. Hala eta guztiz ere gustatuko litzaidake gauza batzuk esatea. Konparazioak ez dira egokiak, baina 120.000 ukrainar heldu dira Espainiara, eta kasu honetan 1.500-2.000 pertsona ziren, ez zira joan zirenak asiloa eskatzera, gehienak migratzaileak ziren, Zudarretik eta Eltsadetik zetozenak, errefusiatuak dira eta asiloa eskatzen dute 17 urteko mutilak zeuden, eta horiei ez zaie haurtzarorako eskubidea zaindu. Urte asko iraun dituen gerra batetik ihes egiten dute, eta ekainaren 24an gertatu zena masakre bat izan zen, eta horregatik bertako migratzaileen eta errefusiatuen kolektiboek Melillako masakretzat izendatu dute, eta gure hegoaldeko fronteran edo mugan gertatu den gauzarik larrienetariko bat izan da. Batzuek esaten dute 45 pertsona hil direla, eta beste hainbat saritu egon dira. Eta denok ikusi ditugu indarkeria irudilatzak eta giza eskubideen urraketa larriak. Eta horik egin dituzte noski migrazio agintaritzek, batez ere Marokoko poliziak, eta hori egin dute Espainiako poliziaren baimenarekin, eta horren aurrean gaitzetsi behar ditugu jarduk, eta horiek eta eskatzen dugu berehala ikertzeko independentziaz Europar Batasunetik gertatutakoa horrela erantzukizunak argitzeko. Eta migrazio akordioen ondorioa da, hau, gobernu horiek sistematikoki urratzen dituzte, bere akordioak adibidez Saharako herriaren eskubideak urratzen dituzte, eta gobernu batzuek ez dituzte inoiz errespetatzen giza eskubideak nahiz eta denok gauden ados horiekin. Hasieratik esan dugu hori, oso garrantzitsua da nazioarteko zuzenbidea betetzea, eta hori ezin da negoziatu. Hala, Madrilgo OTANen bileraren aurretik gertatu da hori. Bertan, eztabaidatu egin da indar militarra areagotzea. Eta pertsonak ezin dira moneta bezala erabili. Egitate bat da eta egia da kanpo politika desberdina behar dugula. Eta ezin dugula hori lotu mugen externalizazioarekin. Mugak seguruak izan behar dira. Giza eskubideak bermatu behar ditugu. Eta garapen segurua eta bidezkoa ziurtatu behar da mugen bi aldeetan. Hala, politika benetan izango da. Eraginkorra baldin eta denon eskubideak errespetatzen badira. Mila esker. Mila esker. Señora Díaz. Desde el Partido Socialista lamentamos profundamente. Alderdi sozialistatik gaitzesten ditugu ekainaren 24an gertatutako gertakariak. Oso lasgarriak dira gertakariak. Eta solidaritatea erakutsi nahi diegu hildako guztien familiei eta zauritu guztien familiei eta horiei. Eta laster berreskuratzea espero dugu, horrelako gauzak ezin dira errepikatu. Horregatik, uste dugu garrantzitsua dela Europar Batasunak eta Espainiako gobernuak jarraitzea elkarrizketa prozesu horretan, eta prozesu horrek bukatzea definizio berri batekin. Hala, migrazio politika berria behar da, eta ezin dira giza eskubideak arriskuan jarri, migratzaileen eskubideak ezin dira arriskuan jarri. Hala, beharrezkoa da, Europar Batasunak berriro ere lehentasunezkotzat hartzea jarduketa muga honetan, desberdintasunik handiena dagoen muga delako. Hala, laguntza gehiago eman behar dira jatorrian. Hegoaldeko herrialdeetan baldintza duinak egon daitezen garapen ekonomikorako eta garapen sozialerako eta migrazio mugimenduak askeak izan daitezen. Horiek hauta ditzaten eta ez izateko aukera bakarra. Izan ere, pertsona askorentzat errotzea galtzen da eta askotan bizitza galtzen dute prozesu horretan. Ez dugu alde bozkatuko. Hiru taldeek babestu dute testua, guk beste testu bat aurkeztu dugu, eta bai, ados egon gaitezke esandako gauza askorekin. Besteak beste berehala ikertzeko eskatzen delako, eta bai, uste dugu, gobernuko presidenteak esan duen bezala, ikerketa egingo duela fiskaltzak. Hori hala da, eta gainera, herriaren defendatzaileak bere ikerketa egingo du. Mila esker. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Sí, bueno,
Yo pienso que la frontera sur de este país está en el Ebro. Nik uste dut Ebron dagoela muga eta Europarena behean. Parece que la Guk uste dugu, masacre de Melilla Melillako masakrea muestra la hipocresía de un adierazle bat dela, gobernuaren eta gizartearen hipokresiaren seinale bat da. Hala, personas refugiadas son rubios y errefusiatuak errubiak badira eta ekialdetik badatoz, hartzen ditugu, baina negros, son beltzak badira, ilunak badira edo marokoarrak badira, jarrera ez da berbera. Harrera oso desberdina da eta harrera izaten da masakre bat, oraingoan bezala. Denbora askoan, que tenía la sociedad internacional nazioarteko gizartearen lotza bat izan da de Berlín. Berlingo harresia. 28 años murieron 140 28 urtetan, en la valla 140 pertsona hil ziren Melillako kontzertinak dituen esian, pertsona asko hil dira, 37 hil dira, baina ez dira lehenbizikoak. Horregatik guretzat tamalgarria da, lasgarria da. Lehen esan da lasgarria dela adostasunera ez heltzea, eta guretzat tamalgarria da eta lasgarria da akordiorik lortu ez izana gainera. Lasgarriak dira, estatuko gobernuko presidentearen hitzak esan duelako ondo ebatzi dela krisialdia. Gainera, tamalgarria da ikustea barne ministroak esan duena. Gezurrak esan ditu kongresuan eta esan du ez zegoela Marokoko poliziarik Espainiako lurraldea, baina bideoek erakusten dute gezurra dela eta bertan zeudela. Gainera, lasgarria da gailur baten eremuan otan da gudariak diren herrialdeen topagunea. Eta Estatu Batuetako presidentea den Joe Bidenekin egon da gure presidentea eta hegoaldeko mugako gerra mehatxuak aipatu dituzte. Horiek ihes egiten dute miseriatik, gerratik eta txirotasunetik eta gu elikatzen gara horretatik. Guretzat tamalgarria da, lasgarria da eta bai, adostasun batera heldu gara adierazpen honen inguruan. Masakreak merezi zuelako, Melillako masakrea guretzat justifika ezina delako, ez da gertakari bat, ez dira gertatzen diren gauzak, baizik eta poliziaren ekintzak. Gobernu batek, edo bi gobernuk agindutakoak, edo beto esan da. Gobernu batek agindutakoa, edo beste baten menpe jarri zen gobernu baten agindua. Eta kasu honetan, Espainiako gobernua, Marokoko gobernuaren menpe jarri zen, eta hala gertatu dira gauzak. Beraz, 87. puntura pasatuko ginateke, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiko Administrazioarekiko Auzien Sailaren urriaren 27ko 347/2022 zenbakidun epaiaren kontu ematea eta exekutatzea. Batzordearen proposamen horrela dio. Lehenengoa, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiko Administrazioarekiko Auzien Salak emandako 2021ko urriaren 27/2021 zenbakidun epaiaren jakitun gelditzea. 756/2020 apelazio errekurtsoaren baitan 177/2018 zenbakidun prozedura laburtuan Bilboko administrazioarekiko auzien laugarren epaitegiak emandako 2020ko apirilaren 23ko 72/2020 epaiaren aurka Getxoko udalak aurkeztutakoa. Horren bidez, administrazioarekiko errekurtsoa ezetzi eginda eta honako dio hitzez hitz. Ezetzi egin behar da, ezetzi egin behar dugu eta ezetzi egiten dugu Getxoko udalak 177/2018 prozedura ordutean administrazioarekiko auzien lau zenbakiko epaitegiak emandako 72/2020 epaiaren aurka aurkeztutako apelazio errekurtsoa. Eta ondorioz, berretze egiten dugu eta euskaldi honetan sortutako prozesu kostuak apelatzaileari ezartzen dizkiogu. Bigarrena, aipatutako epaia betetzea langileen eta antolaketaren arloko arduradunen 2022ko maiatzaren 27ko txostenen jasotako betearazpen proposamenaren arabera. Uriarte jauna. Bai, eskerrik asko. En el pleno del 28 de marzo de 2018 se aprobó 2018ko martxoko osoko bilkuran, udal osoko bilkurak onartu zuen lanpostuen zerrenda aldatzea. Hala, 50 zuzkidurei eragiten zien aldaketak. Hau da, 80%ak ez zuen eraginik jasan. Hala, aldaketak balio hobea eman zion lanpostuen zerrendari egungo eginkizunei egokitze aldera. Eta hori egin zuen erakundearen mesederako eta legeak ezarritakoa betez. Hala, soldata egokitzapenak egin ziren, eta ukitutako zuzkidurak lotuta daude brigadekin, operario kategoriarekin eta ofizialiekin. Horrez gain,
udaltzaingoko kategoria batzuek eragina izan zuten, eta y parte del personal adscrito al ámbito de desarrollo y soporte informático. garapen eta IKTen eremuko beste batzuei eragin ziren, eta osoko bilkuran onartu zen, eta idazkari nagusiaren txostenak aurkeztu ziren hori babesteko. Eta bertan, oharra jasotzen ziren helburu osagaien inguruan. Amparando legalmente, sin embargo, las modificaciones que afectaban al Legean oinarritu genituen aldaketak, disponibilidad absoluta kontzeptua jasotzen zen, beste lanpostu batzuetan bezalaze. Paula Amiba Clementek adierazi zuen ez zegoela ados eta epaitegietara jo zuen. Hala, gaur berri ematen dugu, epai horren berri ematen dugu, eta Paula Amiba Clemente zinegotziaren alde egin du epaiak. Laburbilduz, oso materia komplexua da, bai ikuspegi juridikotik, bai ikuspegi praktikotik, eta udalkudeaketaren ikuspegitik. Horren ondorioz, lanpostuen zerrendaren balorazioa egin da, 2019ko abenduan amaitu zen, eta lanpostuen zerrenda berria daukagu, balio berria jasotzen zituena. Udalak, balorazio tresna berria dauka, 2019ko urtarrilaren batean indarrean sartu zena. Hala, akordio hori osoko bilkuran onartu zen, eta gainera, lortu zuen con el 92% de la presentación sindical. Sindikatuen ordezkaritzarekin. Eta lanpostuak baloratzeko metodo hori erabili ahal izan dute organismo autonomoak eta arrakastatua izan zen hurrengo urtean. Erabilgarria da praktikoki, baina horrez gain legezkotasunera egokitzen da. Eta epaiak hori nabarmentzen du. Baina hori egiten du 2018ko martxoko akordioaren aurka. Baina gogorarazi behar da, orduan ez zegoela lanpostuak baloratzeko metodo hori. Betiko prozeduraren bidez egiten zen. Hau da, zeuden lanpostuekin alderatuz egiten zen balorazioa. Eta udalak barne mailan gerora garatu egin zuen lanpostuak garatzeko metodologia hori. Eta berriro ere, berretzi egin nahi dut udalak, asmoa duela hobekuntzak egiteko, zerbitzu publiko hobea emateko herritarrei getxon. Hori baita azken finean ona ekartzen gaituena. Eskerrik asko, norbaitek hitza hartu nahi du. Ez, Rodríguez jauna. Bai, honen inguruan bi epai eman dira, eta bi epaiek esaten dute osoko bilkurak erabakia hartu hartu zuela. Eta, ekarri da ona zein izan zen epaia, gogoratu nahi dugu hartutako erabaki horretan hainbat langileen, esan den bezala hainbat langileen berariazko zagarriak aldatzen zirela, hainbat argudioekin eta guke aldaketa batzuekin ez geunden adoz, bereziki idazkariari egotzen zitzaiola defentsa juridiko guztia bere kapuz eta horren inguruan zeukan berariazko zagarria guk kontrako proposamena egin genuen, baina egia da gero guk taldeak erabakizuela epaitegietara jutzea edo hemen esan den bezala gaur egun Elkarrekin Podemoseko zinegotzia dana. Kontua da, orain epaia nola bete. Ez gaude hemen langileen balorazioaren onuren inguruko eztabaide batean, baizik eta epaia nola bete. Hau da, askotan esaten da udaletxe honetan, legeak bete behar diela, eta legeak bete behar baldin badira, epaiak bete behar dira, gure ustez. Eta pizkat, con sorpresa, diría yo, que hemos leído un poco el informe del área de personal, ¿no? Que se dedica... Langileriaren txostena harriduraz irakurri dugu. Langileriatik esaten da, epaia ez dela zuzena, baina langileriari hasten zaio, gaia epaitu egin dela bitan, bi iritzi desberdinekin, eta bitan agertu dela langileria arloaren aurka. Beraz, guretzat, zaiaren posizionamendua ez da batere egokia, eta gainera denboraz kanpo dabil, ezta? Baina horrez gain, deigarria da. Deigarria da, txosten horretan nabarmentzen dela eta kakotxak irekitzen ditut. Hitzez hitz irakurtzen ari da. Municipal 28 de marzo de 2018. Yo creía que las resoluciones judiciales no... Nik uste dut epai judizialek ez zutela adierazpen izaerarik. Epai judizialek nire ustez izaera betearazlea dute eta ez esten bada egitate bat efektuak ez estatu behar dira. Baina zer esaten digute? Esaten digute horrela langile batzuei eskatu beharko geniekeela itzultzea soldataren parte. Eta horrek bidegabe izango litzatekeen aberastea sortuko lukete. Eta espediente batzuk
sortuko lirateke eskatzaileen aurka, eta bai, hori egia izan daiteke, baina horrekin azkenengo partera goaz. Eta hori da guretzat garrantzitsuena. Hala, erabaki okerrak hartzen dituztenek, eta ez da lehenengo aldia, horrelako erabaki bat hartzen dena, langileriaren arloan, eta gero epaitegiek ezestatzen dituztenak. Ba, erabaki okerrak hartzen dituztenek, hartu behar dituzte bere gain erantzukizunak, ez da? Udalek, erakundeek, aukerak dituzte jarraitzeko ondare erreklamazioa egiten erantzulei, erabaki okerra hartu dutenei, noski. Eta txosten honetan zer egiten da? Txosten honetan gobernu taldeak bere egiten du proposamena eta esaten dute, bai, ados, epaileek erabaki bat hartu dute, ondo deritzogu, literatura asko egingo dugu, baina funtzean ez dugu egingo epaileek esandakoa, besterik gabe. Eta guretzat hori ez da egokia. Ez da, bat ere egokia, batez ere etengabe aipatzen delako, zorrotz bete behar ditugula legea, baina beti ere minimoa kontuan hartuz. Beraz, ez dakit, guri iruditzen zaigu, hori aztertu behar dela, gobernu taldeak aztertu behar duela eta berrikusi behar duela. Ez da epai deklaratibo bat edo adierazle bat, epaiak osoko bilkuraren erabaki bat ezestatzen du, eta horren bestez, ondorioak eta efektuak indargabetzen ditu ere, bai, mi esker. Beste norbaitek? Eguren Anderea. Eskerrik asko, Andrea. Pues como ya se ha explicado en la presentación del punto, puntuaren aurkezperan adierazi bezala, oraingo honetan, epai bat dakargu. Epai horren bitartez, ezetzi egiten da, 72/2020 en la cual se declaró gai zerrendako puntu honetan ageri den ebazpenaren aurkako errekurtsoa. Ara, EH Bilduko bozeramaileak ez du behar bezala ulertu txostenean jasotakoa. Hori esango nuke, izan ere txostenean esaten da baliogabetzat jotzen dela. Osoko bilkuraren akordio hori. Espedientean jaso bezala, osoko bilkurari honen berri eman behar diogu, osoko bilkura honetan hartu zelako erabakia, baliogabetu dena. Beraz, epaia egikaritu beharra dago orain. Era berean, txostenean ageri den bezala, con distinción de dos periodos diferenciados. Epaia bitartetan egikaritzea proposatzen da bat, RPTA honetzi aurretik eta bestea, balorazioa honetzi ondoren. Azkenik, epaian esaten da, apelazio gileak bete behar batzuk dituela, eta hala, ebazpen baten bitartez, baimendu egin zen gastua. Eta aitortu egin zen ordaintzeko obligazioa. 4.664.064,70 euro ordaindu behar izan genizkion, dagokion zinegotziari, eta EH Bilduri erantzuteko esan behar diogu eskaudela doz esandakoarekin. Gure ustez, esandako gauza batzuek ez dute inongo oinarri juridikorik, eta ez dut horretan sakonduko. Hala ere, zera esan nahi dut. Kontu emate honekin, epaia egikarituzat ematen dugula. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, 88. puntura pasatuko ginateke. 21. alkatetza dekretuaren kontu ematea, herritartasunari buruzko informazio batzordearen osaera aldatzen duena Elkarrekin Podemosek eskarari erantzunez. Batzordearen proposamena hau da, alkatetza udalburutzaren 2022ko maiatzaren 24ko 2194 dekretuaren jakitun gelditzea. Hoxe dakar zerapen zatian, herritartasunari buruzko informazio batzordearen osaera aldatzea, Elkarrekin Podemosen eskerari erantzunez. Horrela kide titularren eta ordezkoen zerrenda onera edatzitak geratuko da. Eta zerrendatzen dire nortzu diez titularrak eta nortzu diez ordezkoa.
Bigarrena da, dekretunen berri ematea osoko bilkurari, udaleko talde politikoi, herritartasun batzordeko lehendakariari eta idazkariei eta langileria eta antoloketa arloari. Norbaitek hitza hartu nahi du? Ez, beraz 89. puntura pasatzen gera, kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontu aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena hau da, kreditu transferentzian erabilaren bidezko aurrekontuen aldaketari buruzko zinegotzi eskuordearen ebazpen honetaz jakitun geratzea. Bertan zerrendatzen dire ebazpenak eta zenbatekoak. Jauna, ez, beraz, 89. 100. puntura pasatuko gineateke. Kreditu gaitzen bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena da, kreditu gaikuntzaren erabilaren bidezko aurrekontuaren aldaketari buruzko zinegotzi eskuordearen ebazpenekin jakitun geratzea. Ebazpen bakarra da, eta guztira da 188.389,53 euroko zenbatekoa, eta da zibersok eta gehitzeko udalgarentzako segurtasun zerbitzu gehigarrien esalpenerak. Ez du inorrek hitza hartzen, beraz berri emateko tarte honeri amaitu dugu eta mozio eta interpelazioetan sartuko gineateke. Lehenengo mozioa Alderdi Popularrarena dugu, udaltaldeak aurkeztutako mozioa Neguriko geltokiko eraikina. Bai, Zorri Algerika jauna. Muchas gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea eta egunon guztioi. Eskaera ugari egin ondoren eta hainbat urte zitzaron ostean, Euskal Trenbide sareak osorik zaharberritu du Neguriko geltokiko eraikin zaharra. Hala baina obra amaitutakoan ikusi dugu ez dagoela eraikinaren erabilerari buruzko inolako proiekturik. Hori dela eta komeni da berriz urteetan egon beharrez izatea zain eraikinarekin zer gertatzen den jakiteko. Hori dela eta Popular udaltaldeko kideok ulertzen dugu Getxoko udala arduratu behar dela eraikinaz eta hortaz proposatzen dugu akordio batera heldu daitezela bi erakundeak. Euskal Trenbide sareak Getxoko udalari laga diezaion eraikinaren erabilera. Bestalde, aintzat hartuta bai auzokoen aldarrikapenak bai ostalaritza sektorearenak, Popular udaltaldeko kideok proposatzen dugu eraikin horretan kafetegi bat, turismo bulego bat eta aisialdi naiz kulturarako zentro bat jartzea. Eraikineko bi solairuak erabil daitezke, komun publikoa barne. Hori dela eta ulertzen dugu Getxoko udalak bere gain hartu behar duela ardura eta alik arinen gauzatu behar duela proiektu hau. Azaldutakoagatik Popular udaltaldeak honako hau aurkezten du. Erabaki proposamena, bat, Getxoko udala akordio batera aldu dadila Euskal Trenbide sarearekin eta akordio horrek barne har dezala Neguriko geltokiaren eraikina Getxoko udalari lagatzea. Bi, Getxoko udalak Neguriko geltokiko eraikinan kafetegi bat, turismo bulego bat eta aisialdi naiz kulturarako zentro bat jartzeko beharrezkoak diren jarduketak egin ditzala. Hiru, mozio honen berri ematea udal komunikabidetan. Tal y como hicimos en 2008, 2008an, 11an eta 16an egin bezala berriro ere mozio hau dakargu. de la antigua estación de tren de Neguri. Neguriko geltokiko eraikin zarraren inguruan. Guztiok ezagutzen dugu kontu hau aurretik aurkeztu diren mozioagatik. Eraikinaren kanpoaldea gurtiz birgaitu da. Beraz, duela hilabete batzu baino beto gaude, baina baditugu oztopo batzuk aurrerago komentatuko dituguna. Urteetan zehar abandonatuta egon da, jabez aldatu da, bizilagunen aldarrekapenak egon dira, sinadura bilketak, mozioak oposizioko talde desberdinen partetik. Azkenean hoien bidez lortu dugu kanpoaldea birgaitzea. Egungo jabea Euskal Trenbide sarea erakunde publikoa da. Eta ura arduratu da eraikina kanpotik ososori birgaitzeaz. Baina, ez dugu lertzen
Zergatik egin den obra jakin gabe barrua zertarako erabiliko den. Gauza bera gertatu da esate baterako San Nikolas 23ko eraikinarekin udal gobernuaren partetik. Izan ere, kanpotik higiezina konpondu zuten beharrezkoa zen bai, baina oraindik gobernu taldeak ez daki zein erabilera eman. Eta askot, bizilagun asko kaldera hau dute. Ez altzen askoz logikoagoa eta erabilgarriagoa lehenik eta behin erabakitzea zein erabilera emango zaien eraikin hoie eta gero obrak egitea, kanpoaldearen zein barnealdearen obrak. Denbora luzea izan dugu erabilera erabakitzeko. Baina beste behin desidia eta desinteresa dira nagusi gobernu taldearen partetik. Desidia, desinteres eta utzikeria horren aurrean, alderdi popularretik proposamenak dakartzagu getxo hobetzeko. Kezkatuta gaude, denbora pasatuko ote den, eta oraindik eraikina erabiliko ez ote den. Ondorioz, ruinatan geratuko da berriz. Horregatik gobernu taldeari eskatzen diogu, Euskal Trenbide Sariarekin ados jartzeko, eta hala, Neguriko geltokiko eraikina udalari lagatzeko. Udalak beste erakunde batzuei lagatzen dizkie udal eraikinak. Esate baterako Eusko Jaurlaritzari San Martin eraikina laga dio, osasun mentalerako zentro bat eraikitzeko bertan. Uste dugu alderantziz ere egin daitekela. Beste erakunde batzuek getxoko higiezinak udalari lagatzea udalak kudea ditzan. Alderdi popularretik gainera uste dugu zentzuzkoa dela udalak kudeatzea eraikin hau. Baina horretarako nola ez proiektu bat izan behar. Gure taldeak badauka proiektu eta horregatik dakargu mozio hau. Zera proposatzen dugu? Higiezin horretan kafetegi bat egitea, terrazarekin. Kontutan izan da, ostalaritza sektoreak baduela interesa. Bestetik, bizilagunen aldarrikapena kontutan hartuta, aiziarako eta kulturarako zentro bat irekitzea proposatzen dugu, irakurketa zentro balioan hitzekin eta ordenagailuekin, baita bilaragelekin ere. Pasaden astean, kulturagelako artezkaritza batzordean proposatu genuen leku hau liburutegi bezala. Bertan liburuak gorde genitzake, irakurketa bultzatzeko. Komun publikoak ere jar ditzakegu bertan, bizilagunek eskatu bezala. Gainera, eremuko merkatariek diote, Negurin jendea metrotik jaisten dela, baina asko saltokietara hurbiltzen direla getxoko tokien inguruan galdetzeko. Horregatik behar bada ondolegoke turismo bulego txiki bat irekitza bertan. Ereaga kondartzakoa bedezain handia ez, baina informazio emateko moduka bai batez ere bertara heltzen diren pertsonentzat. Gure proposamenak ez du obra handirik eskatzen izan ere, kanpoaldeko fatxada ukitu gabe, egokitu dezakegu eraikinaren barnealdea, 2 solairurekin. Horregatik guztiagatik mozio hau ekarri dugu ona, eta baiezko botoa eskatzen dizuegu. Eskatzen dugu baita ere, gobernu taldeak mozioan eskatutakoa egitea, herritarrek eskertuko dutelako. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ulbidela Espriei Andrea. Eskerrik asko. Bueno, antes que nada, queremos agradecer... Lehenik eta behin, eskerrik asko gaur bi udal taldek aurkeztuko dutelako Neguriko geltokizarreko eraikinaren erabileraren inguruko mozioa. Alderdi Popularrak aurkezpenean esan bezala, kanpoaldea birgaitzeko obrak bukatu dira jada. Eta orain, azkenean, baldintza honetan dago segurtasun eta kontserbazio aldetik. Baina, ez dakigu zer egingo den barruan. Dakizuen bezala aurreko legegintzaldian, gure udaltaldeak erainbat mozio aurkeztu zituen. Eraikin honen inguruan. Zer eskatzen genuen? Alde batetik, Euskal Trenbide Sareak obrak eta inbertsioak egitea. Jada, egindu hori guztia. Egia da, denbora luzeegia behar izan dutela obrak egiteko, baina egin dituzte. Horrez gain eskatzen genuen, udalak eraikina lagatzeko eskatzea, eta horretarako eta erosteko izapide guztiak egitea. Orain, erabilerari dagokionez, proposamenak ere badaude, guk geuk ere proposamenak
egin genituen. Zer eskatu genuen? Parte hartze prozesu bat abian jartzea. Herritarrek erabaki zezaten nola erabili eraikin hori. Laburbilduz, elkarrekin getxotik, gukek defendatutako gauza bera defendatzen dugu. Udal eraikina izatea, eta horregatik jabeari udalari lagatzeko eskatzen diogu. Hitzarmen bat sinatzea, tartean dauden instituzioen artean, getxostarrek eraikinaz gozatzeko, eta parte hartze prozesu bat abian jartzea herritarren artean. Haiek erabaki dezaten, eraikina zer izan behar den. Puntu horretan ez gatoz bat Alderdi Popularrarekin. Babesten dugu lehenengo proposamena, lagapenari buruzkoa, baina gure ustez herritarrek erabaki beharko dute edo hala izaten nahi dugu behintzat, herritarrek erabaki behar dute zein erabilera emango zaion eraikin honi. Horregatik, eskertzen dugu mozioa aurkeztu izana, eta benetan proposamenak onak direla diogu, turismo bulegoarena, komunena, zentroarena, baina, herritarrei arreta emateko bulego bat, eareto baleoan hitzak, eta bar ere egon daitezke. Horregatik uste dugu parte hartze prozesu bat ezinbesteko dela, eta hori udaletik susta daiteke, edo zein horregatik, benetan mozioa ondo dagoen arren, abstenituko gara. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Bueno, como indican en su moción, mozioan esan bezala, eraikin hau Euskal Autonomia Erkidegoko administrazio orokorrarena da. Euskal Trenbide sareak kudeatzen du eta haiek arduratu dira eraikina birgaitzeaz. Fatxada eta estalkia, eta baita zimenduak ere. 212.000 euro ingururen truke. Beraz, erakunde horrek kudeatu behar du eraikinaren erabileraren inguruko proiektua. Eta, mozioan adierazitako gainerakoa ez dator bat errealitatearekin. Gezurra da ez dagoela erabileraren inguruko proiekturik. Beste kontu bat da, urteetan zehar itxaroten egon garela, eraikinarekin zer egin jarraitzeko, hori diozuek. Baina gero, errege magoen gutun horretan diozue, 84 metro karratuko lehenengo solairu bat daukagula, eta ez dakizen bateko abeko solairu batzuk betetzeaz gain. Ingurumen eta gizarte baldintza betez. Zeintzu lirateke gizarte baldintzak? Lanpostu berriak sortzea, emakumeen eta gizon arteko berdintasuna bermatzea, eta aniztasun funtzionala duten pertsonak ere laneratzea. Horrek puntuazio handia lortuko du pleguetan. Horregatik uste dugu, Alderdi Sozialistak baduela kudeaketa gaitasuna eta erakutsi dugula, martzan jarri ditugulako proiektuak hainbat urtetan geldi egon ostean. Auzoei mesede egiteko eta getxostarrei mesede egiteko, kasu honetan neguriri mesede egiteko. Eraikin emblematikoa zen, oso egoera txarrean eta arriskutsuan zegoena, eta hori birgaitzeaz gain, erabilera bat emango zaio, ostalaritzakoa zein merkataritzakoa, 15 urteko kontzesionen bitartez, eta honek lagunduko dio auzoari. Horregatik kontrako bozka emango diogu mozioari. Eskerrik asko. Bildosora jauna. Bai, diskurtsoa prestatuta neukan honen inguruan, uste genuelako ez egoela lizitaziorik honen inguruan jada irean, edo, entzun dugu oraintxe bertan, zein izango den, edo ondo ulertuz badut, izango du erabilera komertziala eta hosteleriako, hori da ondo ulertu dudana. Pena bat, esan, gure diskurtsoan esaten genuena, gaur bertan aurkeztu dugu mozio bat, eta bertan eskatzen dugu herritarri galdetu behar zitzaiela, edo auzokidei galdetu behar zitzaiela, horren erabilerarekin zer egin. Badakigu udal gobernuak, edo udalak erosi beharko lukeela, erosi beharko liokeela lokala, baina uste dugu gure herrian bertan egonda, eta hor auzokideek inolako demandarik izango balute, egokiena hori izango litzatekeela. Pena, berriro esaten dut, pena egingo denarekin, uste dugulako auzokideek izan behar duten horren parte izan behar direla, ez dakigu agian auzokideek eskatuko lukete eraikuntza komertzial bat edo ostalaritza, baina hori errazena edo zuzenena uste dugu auzokidei galdetzea dela.
baina ohituta gaude udal gobernuak ez daukala horren ohiturarik eta horren eredu da Lope de Vega kalean dagoen nagusien etxearekin egingo duena. Auzokeri galdetu gabe, eraitsiko dute eta hor bertan egingo dute inolako konexiorik ez daukan edifizio berri bat. Eskerrik asko, Bildosola jauna. Urkitza jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea, egunon guztioi. Mozio hau laburpen historiko batekin hasi nahi nuke, aretatik pentsarako trenbidearen jatorria estu lotuta dago 1887ko uztailaren batean inguratuko zen Bilbotik aretako trenbidearekin. Hasieran batean, Algorta eta Plentxarantz luzatu nahi zuen, baina konpainiak bizi izan zuen egoera ekonomiko zaila zela eta ekimen hori beste enpresa batek egin zuen. Por seguir con el relato histórico, en 1890... 1880an, Aretatik Plentziarako trenbidea egin zuen konpainiak, Eduardo Agirre, Joaquin Arellano, Martin Zabala eta Eduardo Koste eta beste hainbat pertsona ezagun barne hartzen zituenak, esku ordetu egin zion lana Bilboko trenbide konpainiari Arek trenbidea erosi zuen eta 1900 urtean Aretatik Plentziarako trenbidea erosi zuen. 57an konpainiaren izen aldatu zen, Ferrocarriles y Transportes Suburbanos izen hartu zuen, eta 1977 arte zerbitzu eskaintzen jarraitu zuen. Orduan ustiapenari uko egin zion konpainiak, eta gero ja FEBek hartu zuen urtebeteko epe laburrean. Hain zuzen 1978ko abenduan lineak Euskal Kontseilu Orokorrari pasatu eskuordetu zitzaizkion, eta gero Euskotrenek barne hartu zituen, gaur ezagutzen dugun bezala. Hoiek dira neguriko geltokiaren jabeak. Ez daki zergatik ez den argi ikeratu. 3 batzuk aipatu dira, baina hoiek dira benetako jabeak. 1887tik gaur egun arte. Euskotren 78an sortu zen, gero eraberritu egin zen trenbide hau, trenak aldatu ziren, instalazioak eta bar. Laburpen historiko honen ostean, San Ignazioko apeaderoa, kontutan izan da neguriko geltokiaren izen hartu zuela 1903 urtean, ikus dezakegu toki horrek oraindik lotura estua duela trenbide egiturarekin. Eta hainbat enpresa pasatu dira bertatik. Azpiegitura gure historiaren parte da. 7 geltoki ditugu gaur egun, eta Getxoren garapenari eta etorkizunari lotuta dago. Garraio, arin eta ingurumenarekiko abegikorra behar dugula kontutan hartuta. Mozioan eskatzen dena ulertzen dugu, lagapenarena ulertzen dugu, baina lehenik eta behin esan beharra dugu momentu honetan Euskal Trenbide sarearen geltokia dela eta trenetarako erabiltzen dela. Beraz, lehenik eta behin erabilera desafektatu beharko litzateke, trenbide erabilera kendu eta historia kendu nolabait esatearren lagatu aurretik. Alderdi sozialistaren ordezkariak esan bezala, ekainaren 28an pasaden asteartean ETSek esan zigun emakida lehiaketa argitaratuko zela eta kontratatzailearen profilan daukazue ETSren webgunean, eta kudeatzaileekin harremanetan gaude. Esan beharra dugu, lehen esan bezala, mozionetan egindako proposamenak ezagutzen dituela ETSek, baina ETSek bere eskumen esklusiboen baitan erabakiko du zer egin. Udal honen partetik, eta jada EH Bilduk aurkeztuko duen mozioari erantzunez, iritziak eta karpenak zilegi dira eta kontutan hartu behar dira herritarrenak. Baina, kasu honetan, kontuan hartu behar dugu ETS dela jabea. Eta horregatik uste dugu eskaerak legebiltzarrean egin behar direla. Horregatik, kontrako bota emango diogu mozioari. Eskerrik asko.
Bai, zuri Erika jauna. Sí. Eskerrik asko, alkate Andrea. Etzait gustatzen gauza bera errepikatzea bigarren txandan. Baina guk ez dugu lertzen. Udalak, kasu honetan, Osakidetzari eraikin bat lagatzen badio, udalarena den eraikin bat, bertan Osakidetzak osasun mentalerako zentro bat egin dezan, zergatik ez doa udala beste instituzio batzuen gana, alderdi berdina gobernatzen delako onartuta, eta ez die ezer eskatzen. Gainera, 95 gara magu horrela. Prozesu luzea izan dela esan duzue, bai, desafektatu behar da eraikina, baina 95 gaude zain. Ezin zen ezer egin? Ez da ezer egin. Guk zera deitoratzen dugu. Bere garaian, EAJak esandako ez da bete. Izan ere, guk aurkeztutako moziotako batean, 2011koan, EAJak emendakina aurkeztu zigun, zera esanez. Getxoko, hau, bide batez 29. orrialdean ageri da pleno horren aktan. Getxoko udaletik berriro eskatzen zaio egoki den erakundeari, eraikina birgaitzeko, inongo kosturi gabe. Eta udal honi lagatzea, eraikinaren erabilera. Horixe esaten zuen EAJak 2011an. Eta orain, 11 urte beranduago, beste behin, iritzi aldatu dute. Guk, hainbat urte daramatzagu pentsatzen, udala arduratu behar dela, eraikinaz. Kontziente gara, neguriko, geltokiko eraikina dokumentu sakratuan sartzen ez denez, hau legegintzaldiko dokumentuan sartzen ez denez, gobernu taldeak guzti zahaztu du, pena da, uste dugulako aukera oso ona galduko dutelako. Eta parte hartze prozesui dagokienez, gero Bilduren mozioan hitz egingo dugu. Baina, gure ustez, kontua lantzen ari baden ere, izan ere pleguak atera direlako, benetan pena ematen digu ikustea udalak, ez duela esan, lokal hau nire udalerrian dago, hemen dago, eta beraz uste dugu guk kudeatu beharko genukela, pena handia da hori ez esatea. Eskerrik asko, guri bedera Espriella Andrea. Argi dagoenez, kontratazio profilan argitaratuta dago, baina duela 2 egun orduan normala da oposizioko taldeak orain enteratzea, ez dugu jakin lizitazio atera denik, neguriko geltoki zarra, ostalaritzako eta merkataritzako lokala bihurtzeko, edo, izango dena, auskalo zer izango den. Gobernu taldeak informazioa bazeukan, jada, bazekien lizitazio hau egingo zela, orduan, helarazi alderdi politikoi, Bilduketa alderdi popularrak galdetu egin dute, kezkatu egin dira erabileraren inguruan. Eta aurreko legegintzaldetik, 2016ko martxoan, 2017ko ekainean, 2018ko maiatzean, galdetu genuen, batzordetan galdetu dugu, zein erabilera emango zaion. Ez dakigu horrela izan da, zergatik ez digun udalak informazioa eman. Komentatu digute, eta adibide gisa jarri da, San Martineko eraikina, eta lizitazioak egin aurretik, publiko izan aurretik, esan egin ziguten. Beira, Osakidetza interesatuta dago. Gauza bera egin zen ezaketen kasu honetan. Behar bada astu zaizu esatea lokal komertziala egin nahi dela edo. Baina uste genuen, oposazioko taldeok mozioak ekarri aurretik esan zen ezakezen zerbait, izan ere mozioek orain ez dute zentzurik. Uste dugu eraikin hau gure historiaren parte dela, trenaren historiaren parte dela, eta hori da oraindik garai hartatik geratzen zaigun geltoki bakarra. Eta, benetan bat nator alderdi popularrak esan dakoarekin, aukera bikaina galdu dugu. Badakigu goitik jatetzea daudela, eta horregatik kostalaritzako lokal gizaz genuen ikusten, eta orain, oso lokal bolita geratuko da terraza eta guzti, metroaren aurrean, eta ziur oso ondo geratuko dela, baina behar bada, obelitzateke beste erabilera batzuk ematea, eta herritarrek erabakitza bertan zerekin. Eta orain ikusiko dugu zer gertatzen den eraikinarekin, espero dugu ondarea babestea, babestu behar delako.
local comercial o la hostelería lo respeten. Ikusiko dugu lokal komertzialak edo ostalaritzakoak errespetatzea eta benetan pena handia ematen digu beste kontu baterako ez erabiltzea, komunitarioagoa edo gizartearentzako den erabilera batez ematea. Beste norbaitek? Yo no aclarar cuál es el tema social, y el tema social ya lo he dicho, es la creación Bueno, de empleo. kutsu soziala esan dut, zein izango den. Lanpostuak sortzea, lanpostu babestuak. Emakumei lehentasuna emango dien lanpostuak sortzea eta batez ere ezintasuna duten pertsonei. Beste norbaitek? Ez? Bai, urkitza jauna? Bai, respondiendo un poco a las palabras del Partido Popular. Alderdi popularraren hitzei erantzunez, 2011an agian egoera desberdina zen, baina nik argi utzi nahi dut, une honetan, ETS-ek birgaitza egin duela azaldu den bezala, eta proiektu bat duela eraikinarentzat. Eta trenbide sistemaren parte izango da, azaldudan bezala, trenbide sistema orokorraren parte da, historiaren parte da, eta une honetan uste dugu administrazioak bere ardura hartu duela bere gain, eta ez dugu besterik esateko. Eskerrik asko, beraz bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularrekoak, kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak, abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Eta 102. puntura pasatu aurretik geldi unetxo bat egingo dugu, 15 minututako geldi unetxo bat. Horrela lehioak irikitzen ditugu, ze berriz ere badakizute COVID-ak gorantz egin duela eta bazpadare aireatuko dugu sala. 15 minutu.
Bueno, hasiko gara. A ber, mesedez. Bildun alderdiko udaltaldeak 102. puntua aurkeztutako mozioa jaietan indarkeria matxista prebenitzeko neurriak hartzea. Nik egingo dut. A ber, COVID-19 pandemiaren ondoriozko murrizketekin 2 urte igaro ondoren, itzuli da kaleko aisialdiaz elkarrekin gozatzeko aukera. Eta bueltan dira herriko jaiak. Bestalde, emakundek 3 hilean behin emakumeen aurkako indarkeriaren biktimazioen inguruan eskaintzen dituen azken datuen arabera sexu askatasunaren aurkako delituen salaketek gora igo dira, nabarmen Euskal Autonomia Erkidegoan. Bizkaian zehazki 2022ko lehen 3 hilekoan 78 salaketa izan dira. Iaz, epe berean jasotakoak, baina 114 gehiago. Markatu, Testuinguru honetan, emakundek jaietan emakumeen aurkako indarkeria matxista prebenitzeko tokiko prozesuak sustatzeko gida egin berri du. Foru aldundiekin eta eudelekin lankidetzan. Gazteen artean indarkeria prebenitzeko beldur barik programaren esparruan. Gida hau udalei zuzenduko zaie, baina tokiko instituzioen gain, jai batzordei, ostalaritzari, txosnei eta jai ekitaldiak programatzen dituzten kolektibo guztiei bideratuta dago. Gida honen helburua da jaietako antolatzailei jarraibideak eskaintzea. Eraso matxistari gabeko jaiez gozatzen laguntzeko prozesuak sustatu edota indartzeko. Baina gida honez gain, badaude beste aukera batzuk baliagarriak izan daitezkeenak. Esaterako emaginek ikerketa eta dokumentazio zentro feministak eskaintzen dituen baliabideak. Emakumeak eta herritarrak oroar indarkeriak sexistak kontzientziatzeko helburuarekin jai eremuan informazio puntuak kokatzen dituzte, babes eta elkartasun gune bihurtuz. Erosotzaile izan daitezkenei dena libre ez dela eta erasoak dauden kasuetan erantzuna izango dutela ohartarazteko guneak dira. Eta emakumeek beren burua defendatzeko duten gaitasunaz jabetzen laguntzeko eta bitartekoak eskaintzeko funtzioa dute. Honetaz gain, emaginek arreta telefonoa eta salaketei entzuteko esku hartzeak ere bideratzen ditu. Getxoko kasuan badugu nondik abiatu. Izan ere, urtetan zehar indarkeria matxista prebenitzeko eta horri erantzuteko protokoloak osatu dira Getxoko jai ezberdinetan. Mugimendu feministak gidatuta. Baina errealitatea da horrelako protokoloak ez direla Getxon ematen diren jai espazio guztietan garatu eta lanketa hori abiatu denean ere, maiz emakumeek bakarrik jardun dutela lan horretan. Aitzitik argi izan behar dugu ez dagokiela emakumei bakarrik ez norbanakoei ez da kolektiboei ere. Eraso horiek prebenitzea eta zentzu horretan Euskal EH Bildutik egiten dugun hausnarketa da indarkeria matxistako egoerak identifikatu, aurre egin eta salatzeko tresna gehiago eta hobeak ematea beharrezkoa dela eta lan horretan herritar guztiok jardun behar dugula, baina bereziki erakundeek. Hori dela eta jaiak berriz itzuliko diren honetan,
beharrezkoa iruditzen zaigu lan hori ohiko den lekuetan indartzea, eta hain garatuta ez dagoen lekuetan sustatzea. Horretarako, aipatutako gida hori baliatuta zein emaginek eskaintzen dituen zerbitzuak kontratatuta, Getxoko udala jai batzordeekin, ostalariekin eta oro har Getxoko jai ekitaldien antolaketan parte hartzen duten eragile guztiekin elkarlana abiatzen proposatzen dugu. Beti ere mugimendu feministaren eskutik. Jaiak askatasunez eta pertsona guztiak errespetatuz gozatu nahi ditugu, baina horretarako beharrezkoa da erakundeek indarkeria matxista prebenitzeko politikak indartzeko konpromisoa hartzea, jai espazio inklusiboak eta indarkariarik gabekoak sortzeko baldintzak bermatzeko. Hau guztia dela eta honakoa eskatzen diogu osoko bilkurari. Jaietan emakumeen aurkako indarkeria matxista prebenitzeko prozesuak sustatu ditzala jai batzordeekin, ostalariekin eta oro har Getxoko jai ekitaldien antolaketan parte hartzen duten eragile guztiekin elkarlanean eta mugimendu feministaren eskutik. Horretarako Getxoko udalak metodologia proposatu eta beharrezkoak diren baliabidea jarriko ditu. Eraso matxistak prebenitzen dituzten jaiak antolatzen laguntzeko helburuarekin. Markatu, Markatu, zeharkakoa dugu? Sí, presentamos una moción... Barkamena eskatzen dizuegu, baina zeharkako testua ez daukagu itzulpen kabinan eta horregatik ezin dugu itzuli euskarara. Barkatu eragozpenak. Euskadi. Y paso a dar lectura. Punto 1. El Ayuntamiento de Getxo va a promover, en colaboración con las comisiones de fiestas y siguiendo la guía emitida por Emakunde junto a Eudel, una campaña de prevención y sensibilización en contra de la violencia machista con el objeto de tener unas fiestas libres de violencia, seguras y fomentando el respeto entre toda la ciudadanía. 2. La campaña tendrá una perspectiva intersectorial, reforzando la sensibilización y prevención de conductas machistas, LGTBI-fóbicas, racistas y xenófobas, unido a nuestro plan de estrategia antirrumores. También se promoverá el uso saludable del ocio, el tiempo de ocio y fiesta. Asimismo, se aumentarán las acciones de prevención y sensibilización para el conjunto de la población con el objeto de tener unas fiestas seguras y libres de violencia. 3. El Ayuntamiento de Getxo colaborará en coordinación con las entidades, con las diferentes comisiones de fiestas, hostelería, txotnas y otros agentes activos de las fiestas, en la creación de los agentes morados, eragile moreak, así como en su promoción mediante su formación en materia de violencia para dar una mejor respuesta en caso de que éstas ocurran. Bueno, no la vamos a aceptar porque creemos imprescindible... Ez dugu onartuko, guretzat, ezinbestekoa da mugimendu feministak barne hartzea. Mugimendu feministak daude Getxoko udalerrian eta uste dugu berebizikoa dela parte izatea, kide izatea bileretan eta ez dira inoiz horiek aipatzen. Eta guk hori aldarrikatzen dugu eta aldarrikatuko dugu gure defentsan. Nire argudioetan hori aipatuko dut, orain egingo dudana, defentsara pasako naiz. Beraz, esan bezala, ez dugu onartzen. Bueno, después de 2 años de... Bi urtez izan dugu geldialdia eta horregatik pozik gaude, berriro ere herriko jaiak itzuliko direlako osoetara. Berriro ere gozatuko dugu txosnetaz, kuadrilen jeitzierak egongo dira, antolatutako programazioaz gozatuko dugu, esfortzu handia egin dute eta jai batzordeek horretarako, naiz eta eragozpen asko aurkitu izan dituzte bidea, baina horrez gain, egia da, herriko jaien
itzulerak kezka eragiten digula. 2 urteren buruan berriro ere elkartuko gara tabernetan eta atxornetan. Eta ospakizun une izan beharko lukeena guretzat une arriskutsua da. Emakumeok indarkeria matxista jasaten dugu eguneroko bizitzan, eta bai, muturreko kasuak izan daitezke, baina beste batzuk ere badaude eta ez dira inagerikoak. Eta hori urteko egun guztietan gertatzen da eta ez soilik jaietan. Horregatik bere bizikoa da martxan jartzea indarkeria matxista prebenitzeko politikak, eta hori egin behar da urte osoan zehar, zalantzarik gabe. Hala eta guztiz ere gaur proposamen bat ekartzen dugu lan espezifikoa egiteko udalerriko hurrengo jaietara begira. Emakundek gida bat proposatu du. Jakitun delako aurten beharrezkoa izango dela prebentzio neurriak areagotzea, horrela balizko eraso matxistak saiesteko. Hala, jaietan parte hartzen duten kolektiboak eragile aktiboak izan behar dira borroka honetan eta lortu behar dugu hori, baina hori lortzea izan beharko litzateke administrazioaren lana. Azken finean hori eskatzen dugu mozionen bidez, udala inplikatzea eta eragile aktiboa izatea pandemia matxistaren aurkako borroka honetan. Aukera mugagabeak daude eta baliabide asko asmatu dira, esperientzia asko jarri dira praktikan beste udalerri batzuetan, eta gaur bi adibide ekartzen ditugu, emakunderen gida batetik eta emaginek eskaintzen dituen baliabideak bestetik. Baina, esan dugun bezala, horiek edo beste teknika batzuk aukerak genitzake. Bestalde, badakigu mugimendu feministak eskatuta dagoela une honetan. Urtero diseinatzen eta lantzen dituzte protokoloak eraso sexisten aurka. Mobilizazioak deitzen dituzte erasoak daudenean eta kanpainak egiten dituzte emakumeak ahalduntzeko autodefentsa feministaren praktikan. Hala eta guztiz ere argi dago mugimendu feminista ezin dela izan eragile bakarra gai honetan parte hartzen duena. Ezin diogu sama hori egotzi. Eremu honetan bere bizikoa da udalak eta mugimendu feministak eskutik lan egitea. Izan ere, udala delako baliabideak eta dirua dituena. Horregatik, posik gaude deialdi bat egin dutelako bilera bat egiteko. Hala, jai batzordeak deitu ditu udalak eta ostalariak deitu ditu udalak, eta hori aurrera pausoa da gaiari ekiteko. Baina, harrituta gaude, ez dituztelako deitu mugimendu feministako kideak, horiek izanik, bilerak proposatu dituztenak eta horiek izanik eragile sozialik garrantzitsuena indarkeria matxistaren alorrean. Hala, jai batzordei helarazi zaie, bileraren asmoa dela partekatzea eta ezagutzea guztion iritziak eta ekintzak. Hala bada, uste dugu mugimendu feministak asko duela esateke, eta espero dugu horiek ere gonbidatzea parte hartzera. Oraindik ere denbora dugulako horretarako. Bilera egingo da uztailaren 11an, eta espero dugu benetan mugimendu feministak gonbidatzea horretara. Mila esker. Eskerrik asko. Bai, Uribe Lasprey Andrea. Eskerrik asko. Bueno, en este caso, kasu honetan, mozio honen inguruan, aipatzen dira neurriak indarkeria matxista saiesteko jaietan eta EH Bildurekin ados gaude. Izan ere, guk mozio antzeko bat aurkeztu genuen, guk gero azalduko dugu gurea, eta berariazko neurria jasotzen ditu indarkeria matxista prebenitzeko jaietan, eta EH Bilduk eskatzen du prozesu parte hartzaileak sustatzea mugimendu feministarekin, udalarekin eta beste sektore batzuekin indarkeria matxistak saiesteko jaietan. Eta parte hartzea proposatzen du, baina uste dut espiritua berbera dela eta emakundek argitaratutako gida hartzen duela erreferentziatzat. Beldurbarik programa emakundek sustatzen du foru aldundiekin eta udelekin, eta hori egiten da berdinsarearen bidez. Hala, berdintasunaren aldeko udalerrien parte sarea da hori, eta getxo sarearen kide da. Egia da, gai hau etengabe aldatzen dela eta hasten dela, eta horregatik egokitzapenak egin behar dira. Eta eguneratutako gida bat aurkeztu da aurten, eta guk uste dugu jaien itzulera kargaditoa dator, ez da, kargatuta etorriko dela denok dakigu, eta horregatik egokia da ezoiko neurriak hartzea, edo harretan diagoa ematea. Nik gero, denbora izango dut, azaltzeko zergatik uste dugun urrats handizaleagoak eman behar direla, zergatik uste dugun hori gero azalduko dut, eta besterik gabe esango dut oraingoan, babestuko dugula mozioa. Neurria proposatu behar direlako jaietaz disfrutatzeko. Hala,
jaien itzulerak ez du berekin ekarri behar eraso matxistak areagotzea emakumeen aurka, noski. Eta uste dut, onartu behar dugula gizarte gisa eta batez ere mugimendu feministari esker, aurrera egin dugula asko gai honetan. Eta hori onartu behar da eta aitortu behar da, baina aurrera egin dugu oso egoera txarrean geundelako ere bai. Horregatik, besterik gabe, eskatu nahiko nizueke autokonplazentziara ez jotzeko. Ezin dugu esan gauza horiek dagoeneko egiten direla. Oraindik ere, asko falta zaigulako berdintasun erreala lortzeko eta emakumeak benetan seguru sentitzeko espazio publikoaren gozamenean. Hala, aske eta seguru sentitu behar dira egunez eta gauez eta herriko jaiez gozatzeko aukera izan behar dute emakumeek. Eta nik uste dut, bai emakumeok eta gizonok, eskubidea izan behar dugula hori berdintasun baldintzetan egiteko eta tamalgarria da oraindik ere ez lortu izana hori. Hala, irakurri nuen deialdia eta pentsatu nuen hasiera batean mugimendu feminista implikatzen zutela, baina gero ez da onartu, bai, ez da onartu eta horregatik ezin da hitz egin horren inguruan. Nik uste dut oso garrantzitsua dela kontuan hartzea astu dutela mugimendu feminista implikatzea. Mila esker. Díaz Anderea. Egunon berriro. Egunon berriro ere, pleno honetara ekarri dira bi proposamen eta gero eztabaidatuko dugu gai beraren inguruan. Helburua da prebentzio prozesuak sustatzea indarkeria matxista prebenitzeko jaietan, implikatutako eragileekin, hau da antolatzaileekin. Elkarlanean ados gaude horrekin eta bai, uste dugu kanpaina integrala izan behar dela, zeharkakoa, osoagoa gainera. Eta hori antolatzen ari gara udaletik bertatik. Hala, kanpaina hori lantzen ari da, arlo desberdinetatik, eta hori aipatzen da emakunderen gidan, eta hori egingo da zeharkakotasuna bermatzeko. Arago joan behar dugu, hori argi dago, eta horregatik hain zuzen ere, beste mozio bat aurkeztu dugu zeharkakoat, aurkeztu dugu horretarako. Garrantzitsua da sentsibilizazio kanpaina egitea jai batzordeekin. Gida jasotzen duen bezala, erreferentziatzat hartuz, beti emakundek esaten duena. Indarkeria matxistak saiesteko eta emakumei harrera emateko horiek gertatzekotan. Hori guztia berdinzaleak diren jaiak sustatzeko herritar guztientzat. Hala eta guztiz ere, kanpaina hori egiteko guk uste dugu begirada intersekzionala izan behar dela. Sentsibilizatzeko beste indarkeria batzuen inguruan, arrazismoa, xenofobia, LGTBI-fobia, eta bar. Horrez gain, fokua jarri beharko genuke adikzioen prebentzioan oso gai garrantzitsua delako. Oso gazteek kontsumo ohitura oso larriak dituztelako. Hala, jai batzordeak giltzarriak dira. Eta hori onartzen du emakunderen gidak. Eta horretara jotzeko eskatzen du. Gainera, jai batzordeetan badaude ordeztuta emakume asko, mugimendu feministako kide asko daude horietan. Eta horiekin aurreikusi dugu bilera bat egitea aurrengo egunetan. Eta guk uste dugu, ostalaritza elkarteek ere presentzia izan behar dutela horietan. Zergatik, ostalaritza protagonista delako gure jardueran eta are gehiago gure jaietan. Hala, ostalaritzarekin batera eta jai batzordeekin batera sustatu nahi dugu eragile moreen figura. Horrela, aukera izango dugu ikuspegi horretatik lantzeko prebentzioan, harreran eta laguntzan. Egia esan ez dugu lertzen, eta ez gaude ados. Ez dakigu zergatik erabiltzen den mozio bat, entitate pribatu bat sustatzeko, eta hori eginda justifikazio partean. Emagin sustatu da edo publizitatu da, esaten da zer egin behar dugun, eta ondo iruditzen zaigu, ados gaudelako. Esaten digute kontratatu behar dela kanpo eragile bat, eta ez zaigu gaizki iruditzen, beharrezkoa bada egingo dugu, baina ez dugu lertzen zergatik esaten diguten mozioaren testuan nor kontratatu behar dugun. Agian asmoa izan da iradokizun bat egitea besterik gabe. Eskertzen dugu eztabaida. Ataz hau, denoi dagokigulako, denok gaude implikatuta, eta zalantzarik gabe kontzientziazio espazioak sustatu behar ditugu, sentsibilizazio espazioak ere bai. Hala, ados gaude, eta ekintza horiek dagoeneko egikaritzen ari dira gobernu taldetik, eta lehen esan dudan bezala, jaietan egingo dugun kanpaina intersekzionalagoa izatea nahi dugu, eta horregatik zeharkako emendakin bat aurkeztu dugu, guretzat osoagoa delako proposatzen dugun kanpaina. Emendakin bat aurkeztu dugu, bai. Horregatik hain zuzen ere, uste dugulako osoagoa dela, besterik gabe. Ez denez kontuan hartu gure emendakina, gure zeharkako emendakina, gobernu taldearena, noski, eta kontuan hartuta guretzat ez dela zuzena entitate pribatu baten kontratazioa aipatzea, ez dugu alde bozkatuko, besterik gabe, mila esker. Elorza jauna. Buenos días.
Buenos días, gracias. Egunon guztioi eta eskerrik asko alkate Andrea. Lehenik eta behin esan beharra dago, indarkeriaren aurka borrokatzea eta kasu honetan indarkeria matxistaren aurka borrokatzea jaien inguruan gure lehentasunetako bat dela. Ez dakit gure denean dagoela esatea egokia den, baina zinegotzi bezala gure lan garrantzitsuenetariko bat da, noski. Eta gure eskumenen barruan, aldugun guztia egin behar dugu, eta gehiago ere bai. Hala eta guztiz ere mozioa irakurri dugu, EH Bilduren mozioa irakurri dugu, eta irakurri ostean, nik uste dut, zioen azalpenean asmoak adierazten dituztela eta ez dituztela neurri efektiboak proposatzen, baina esaldi bat ekarriko dut orain. Bozeramaileak esan du udala inplikatu behar dela eta ados nago horrekin, noski udalaren inplikazio asko zuzenagoa eta eraginkorragoa izan behar da. Horrekin erabat ados nago. Nire ustez, oposizioko taldeok eskatu behar dugu gure gobernu taldeak prebentzio eta borroka programa osoa egiteko. Ezin dugu arriskua onartu, gerta daiteke ezer ez gertatzea, baina ezin dugu arrisku hori onartu. Guk egin behar duguna da beti ere emakumeen segurtasuna bermatu, indarkeria matxisten aurrean. Eta jaietan gertatu egiten dira horiek, horregatik babestu behar ditugu. Hala, ez mozio honetan, baina horrengoan bai, neurriak aipatzen dira, puntu seguruak aipatzen dira, laguntzak aipatzen dira, eta bai, batzuetan pertsonek beldurra daukate eta horiek lagundu behar dira, eta batzuetan pertsonek puntu seguruak behar dituzte laguntza eskatzeko, baina ezin gara horretan geratu. Arago joan behar dugu. Eskatu behar diogu gure gobernu taldeari gure kaleak seguruak izateko. Hala, norbaitekin itzuli behar izatea edo bide luzea saiestu behar izatea puntu beltza dagoenean edo bide luzea hartu behar izatea bide normala saiesteko puntu beltza dagoelako lurperatutako pasabide bat dagoelako salbuespena izan behar da, ezin dugu normalizatu. Hori izan behar da gobernu taldearen helburuetako bat, normaltasuna bilatu behar dugu eta ez salbuespena. Laburbilduz, proaktiboagoak izan behar dugula uste dut eta aurrea hartu behar diogula delinkuenteari. EH Bilduren mozioan ez dut horrelakorik ikusten, ez da gobernu taldearen gandik ere. Beste neurri eraginkorragoak hargenitzak eta proiektu hauek oso onak dira, ez dut ez esango noski, baina adibidez Barakaldon, boton de paniko deritzen zerbitzua daukate. Telefono mugikorrak dituzte, gaituta eta hori udalak sortu du doan. Hala, plantea genezake udaltzaingoen kopurua handitzea, bere bitartekoak areagotzea eta zergatik ez, askotan esan dugun bezala, kamera edo zaintzak kameren aplikazioa sortzea, baditugu puntu beltz batzuk identifikatuta, bere erabilera murritz genezake gauez eta jaietan zehar. Hala, zaintza areagotu genezake kamerekin adibidez puntu beltz horietan eta kamerei dagokienez eta askotan aipatu dugu eta berriro ere aipatuko dut garrantzitsua dela kamerak kokatzea eta badakigu noren erabakia den. Hala, Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailaren eskumena da aztertzea egokia den edo ez kamera hori jartzea, baina horiek erabakiko dute bere egokitasunaren arabera eta ziurazki oso irizpide serioekin noski eta ez arbitrarioekin, horiek ez dituzte neurri horiek aplikatuko guk eskatzen ez baditugu, hau da, guk ez badugu asmorik horiek eskatzeko noski argi dago ez dituztela bian jarriko, baina ikusten dugu udal honek nahi duenean egiten duela. Adibidez, Bihotzalai plazan badaude kamerak kokatuta, arrapala mekanikoak kamerak daude. Udalerekinen inguruan kamerak daude kokatuta. Agian, eskailera mekanikoen balioa handiagoa da, segurtasunarekin alderatuta, edo osotasun fisikoarekin alderatuta. Ez dakit, benetan. Zalantza asko ditut horren inguruan. Eta, hilo beretik, 2019ko uztailean onartu zuen udal gobernu taldea kamera batzuk erostea zaintzeko edo grabatzeko matrikulak. Horrela, ITV-a egunean ez zeukaten ibilgailuak identifikatzeko. Hau da, egunean ez zeuden ibilgailuak identifikatzeko. Hala, interesantia izan dugu administrazio zehapenak kudeatzeko eta pertsona batzuen osotasuna kontrolatzeko ez dugu hainbeste bitartekorik jartzen. Beti daukagu konplexuren bat eta ez dugu egiten azkenean. Nik sentsazioa daukat, beti bezala herritarrek eskatu beharko dutela eta bere bitartekoak jarri beharko dituztela egoera horiek saiesteko, baina moziora itzulita
eta jakinda helburua ona dela ez dugu alde bozkatuko. Ez ados ez gaudelako zuen ideiekin, zentzu horretan, noski. Baizik eta gure ustez motz eta eskaz geratzen delako, eskerrik asko. Uriarte Andrea. Bai, eskerrik asko Alkat Andrea. Egun on danori eta egia esan pena bat emendakina onartu izana. Izan ere, mozioaren espiritu orokorragaz bat egiten dugu eta uste dut onartu ez izanaren arrazoia txartu ulertu bat baino ez dala. Emakunderen gidak, gure emendakinan agertzen den proposamenean, berorrek, gidak berak aitatzen dau, nortzuk diren foro edo lantalde edo danadalako honetan parte hartu da benak, ezta? Udaleko arlo diferente batzuk aitatzen dauz, kolektibo feministak, emakumen alkarteak eta alkarteak orokorrean aitatzen. Barkatu? Bueno, arrazoi bakarra da lehenengo pausua egin behar dela berba antolatzailekaz. Eta jaien antolatzaileak ez dira alderdi feministak, jai batzordeak eta ostalariak zati baten, esparru txiki batzutan. Lehenengo antolatzaileak dira. Beraz, lehenengo pausua antolatzailekaz. Heldu diran mozioak ikusita, bai zuenak, zein Elkarrekin Podemosenak eta gobernuaren iritzia ezagututa, eta bai Alderdi Popularrako orain esan dauenagaz ikusita, ikusten dugu osoko bilkura honen alderdi politikoen kezka handia badala emakumeen segurtasuna eta beste hainbat personen edo kolektiboen segurtasune. Esaten eban moduan, jaien segurtasuna asko kezkatzen gaituen gaia da, jaietako estruktura fizikoan muntaian seguruak, aforoak, ebakuazio bideak, babes neurritan emoten diran lanak asko dira, eta aurreikusi daiteken guztia, aurreikusiz herritar eta bizitarien segurtasun fizikoa, zein fizikoa ez dana, kezkatzen gaituelako da. Muntailan honetan be, genero ikuspegia lantzen da, ibilbide, argiteri, komunen kokapena eta bar leku egokiak aztertuz. Zoritzarrez, prebentzioz egin beharreko lanak azken honek. Emendakin honegaz, mahai gainean jarri gura izan dugu, violentzia edo indarkeri danak landu beharreko gaiak dirala. Indarkeri matxistak, arrasakeria, xenofobia eta LGTB-fobia esaterako. Zoritzarrez, gaur egungo gizarte honetan, 21. mendean, jasan behar izatea ezinezkoa eta jasan ezina dana. Getxoko udala, gizon eta emakumeen arteko bardintasun politiketan herria aitzindaria da. 15 urte baino gehiago daroaz politika honetan lanean. Eta zoritzarrez oraindino jarraitu beharrean gagoz. Bardintasunerako foroagaz, hainbat eta hainbat neurri eta gai jorratu dira. Foro honetan, alderdi feministak edo alkarte feministak be sartzen dira lanean. Beraz, horretan jorratzen, lanean, kanpainak, beren beregi jaietarakoak egindako kanpainak, orokorrak, protokoloak, prebentzioa, bardintasun planak, dagoeneko 4, eta zoritzarrez gaur oraindino berrezkoa diranak. Eta horretan gagoz, eta behar dan bitartean egongo gara. Eskerrik asko. Bai, Maseda Andrea. Bueno, me llama la atención algunos de los... Deigarria da, entzundako gauza batzuk entzun behar izatea. Argudio desberdinak entzun ditut, batez ere gobernu taldetik, EAJaren aldetik eta PSren aldetik. Horiek dira zeharkako aurkeztu dutenak eta ez diegu onartu ez. Baina helburua zen eraikitzea eta batzea zen gehitzea mugimendu feminista. Hala, Irantzuren ustez, deialdia egingo bazitzaien, erraza zen mozio onartzea, ezta? Onartzen da eta listo, ez dago arazorik, ez dago inolako ondoriorik. Por cierto, Carmen Emakunde también dice... Carmen Emakundek esan du baita ere, jaiak antolatzeko lanetan aritzen diren gizarte eragilei ere deia luzatu behar zaiela, eta haiekin hitz egin beharra dagoela, baina badio baita ere kontutan izan beharra dagoela mugimendu feminista oso alderdi garrantzitsua delako. Eta balizko biktimak ere bai. Balizko biktimak ere badira. Beraz, nik ez dut ulertzen,
nola den zuentzat ezinezko mozio hau kontutan hartza, eta Elorza jauna dio, ez duela mozioa babestuko labur eta askaz geratzen delako? Hori da gauza, ez da, gehitzea, eraikitzea. Eta ez, zakarretara bialtzea, eskaz geratzen delako. Nik benetan ezin dut ulertu. Bestalde, laguntza ematearen inguruan esandakoari dagokionez, bueno, nik adintxo badauka da, baina gazteagoan nintzenean, da orain nire lagunen alabengan fijatzen naiz, bakaleti doa zenean, eta ni neu ere jai batzuen ostean, kontzertu baten ostean, etxera noanean libre joan nahi dut, bakarrik eta nahi baldin badut, Hirukalimo txartu eta gero. Eta ez dut laguntzailerik nahi. Munduko eskubide oso dut kaletik edo zein ordutan bakarri joateko. Inoren laguntzari gabe. Ez polizia, ez lagunak, inorrez. Ez dut laguntzailerik behar. Besterik ez. Mesedez. Mesedez. Mesedez, osoko bilkura. Mesedez. Osoko bilkurarekin jarraitu behar dugu, errespetu bat, mesedez. Mesedez, mesedez, errespetu bat. Beno, osoko bilkurarekin jarraituko dugu. Beraz, ez duzu berriro hitzartuko, ez? Bai, Díaz Anderea? Sí, yo contestar para matizar dos cositas. Bai, pare bat gauza gehitzearren mugimendu feminista nola ez ezinbesteko alderdi gisa hartzen dugu eta haiekin harremanetan gaude gainera. Haiekin bilduko gara, beti egin izan dugu horrela. Eta, laguntzaren inguruan aritu zara ez da, bai, libre izan nahi dugu bai, eta laguntza ematearekin ez diogu horri referentzia egiten, baizik eta protokoloetan barne hartzarekin. Azken finean, eragile moreak, hor behar ditugu, zerbait gertatzen denerako. Jazarpenen bat dagoenerako, eta azken finean, hoiek izan behar ditugu laguntza emateko eragile, babesa emateko eragile. Bestalde, esan beharra dut, berriro ere, guk emendakina aurkeztu dugula, gure proposamena oso agotzat dugulako, ikuspegi intersekzionala duelako, eta lehen esan bezala, mozioan esaten da beren beregi erakunde konkretu bat kontratatu behar dela eta hori etzaigu ondo iruditu. Eskerrik asko, beste norbaitek, Elorza jauna. Bai, askar. Bilduko bozera maileri zera esan nahi diot. Behar bada txarto azaldu dut esandakoa. Pertsonek norbait laguntzea behar baldin badute, oso ondo iruditzen zait hori jaramon egitea. Baina, lehentasuna izan beharko litzateke getxostar guztiak guretzera bakarrik
bueltatu alizatea, laguntzailerik behar izan gabe. Eta norbaite laguntzailea badu, laguntza emango dugu, baina saiatu behar gara gure kaleak alik eta seguruenak izaten, inork laguntzailerik behar ez izateko. Eskerrik asko. Beste norbaitek, ez? Beraz, bozketara pasatuko gara. Parkatu, mozioaren aldeko bozkak, EH Bildukoak eta elkarrekin Podemosekoak, kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzaleak eta abstentzioak Partido Popularra. Beraz, honekin batera 103. puntura pasatuko ginateke, EH Bildu Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, Osakidetza, herrietako ambulatorien itxiera aurka eta osasun sistema publikoa indartzea eskatu. Bildosola jauna. Bai. Osasun sistema publikoan Osakidetzan gertatzen ari dena ez da berria. Azken urteotan Eusko Jaurlaritzak hartutako erabakien ondorioa da. Etenik gabeko arretaguneak, PAK delakoak itxi dira eta ordutegia murriztu dira. Osasun langileen formakuntzarako planifikazio eskasagatik, osasun etxeetan izugarrizko profesional gabezia dago. Eta ondorioz, profesional batek gainerakoen agenda bete behar izaten ditu edo egunerakotasunean 45 kontsulta izaten ditu. Egoera horretan ezinezkoa da pazientei kalitatezko arreta bermatzea. Hainbat osasun etxeetan bizitza osoan izandako zerbitzuak ixten edo murrizten ari dira. Aurrez aurreko kontsultak lortzea gero eta zailagoa izaten da. Atzerapenak nabarmen areagotu dira. Behin-behineko langileen aldaketa etengabeen ondorioz, adinikoen eta kronikoen jarraipenerako gero eta zailtasun handiagoak. Inbertsioak osasungintzan egin beharrean beste arloetan egiten dira. Osasun etxeen eta gizarte eragile komunitarien arteko elkarrena ia ez da existitzen. Hau guztia ezin zaio pandemiari egotzi, ez baitzen pandemiarekin hasi. Murrizketak eta indartzeko planifikazio eza eta osasun sistema publikoa pribaturen mesedetan ahultzeko estrategia aspaldiko kontuak dira. Osasun sistema publikoan eman diren atzerapausoak gero eta nabarmenagoak izan dira, bereziki 2018tik gauraino. Eta honen guztiaren ondoriak herritarrek, pazienteek kasu honetan jasaten dituzte, are gehiago herri txikietan. Pandemian denok ikusi dugu zein garrantzitsua den kalitateko lehen mailako arreta izatea, baina sistema hori indartu beharrean Jaurlaritzak kontrakoa egiten ari da. Hau guztia ez da aldaketa kultural bat, oinarrizko eskubide baten aurkako arazo bat baizik. Pertsona guztiok kalitatezko arreta sanitario publikoa jasotzeko eskubidea dugulako eta hori da orain arriskuan dagoena. Hori dela eta Getxoko Udalbiltzari honako proposamenak egiten dizkiogu, eskatzen dizkiogu. Bat, Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio urte osoan zehar, uda sasoian barne, herri honetako osasun sistema publikoak eskaintzen dituen zerbitzua baldintza duinetan bermatu ditzala. Bi, Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio lehentasunez mediku, hasiberrien edo ebentualen kontratazio eredua aldatu dezala, kontratu egonkorrak eta lehen arretan euren garapen profesionaleko bilbidea ahalbidetuko duen bermatuz. Halaber, gainerako osasun profesionalen kontratazio baldintzak hobetzeko xedearekin, Osakidetzak kontratazio irizpideak aldatzea azter dezala, beti ere, egonkortasuna eta garapen profesionalen mesedetan, horrela Osakidetzan indartzearekin batera, erakargarriagoa bilakatuko da. 3. Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio lehen arretako eskaintzen duten mediku, erizain eta gainerako osasun profesional kopurua handitu dezala. Zentzu honetan, erizainen erratioak handitzea eta administrarien formakuntza eta errekonozimendua bultzatzea lehen arretako lantaldeak indartu ahal izateko ezinbesteko dela uste dugulako. Era berean, disiplina anitzeko lantaldeak sortu, non gizartearen beharri erantzungo dien eta beste profesional batzuk txertatuko diren ala nola gizarte langileak, fisioterapeutak eta geriatrak. Eta 4, Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio, EHUrekin harremanetan jartzea medikuntza ikasketen azterketa egiteko, indartzeko eta gizarteak behar dituen mediku guztien prestakuntza bermatzeko. Zerkako bat dugu.
egingo duzu. Bai, EAJ, PNV eta PS Euskadiko Ezkerra zenean egiten dugu emendakina. Osoko zuzenketa baita. Lehengo puntua, Getxoko Udalak osasun sailari eskatzen dio urte osoan uda sasoian barne herri honetako osasun sistema publikoak eskaintzen duen osasun arreta bermatzea. 2. Getxoko Udalak osasun sailari eskatzen dio hemendik aurrera eta hurrengo urteetan Osakidetzako profesionalen artean errelebo profesionala gauzatzeko beharko den prestakuntza eskaintza urtero eskaintzea. Halaber, osasun sailari eskatzen dio prestakuntza hau amaitzean kalitatezko enplegurako behar diren parametroen barruan lan eskaintza egin dizaiela Euskadiko osasun sistema indartzen jarraitzeko beharko diren pertsonei. 3. Getxoko Udalak osasun sailari eskatzen dio Osakidetzako langile taldea berritzeko, egonkortzeko eta alde neurrean handitzeko politikarekin jarraitzea. Gobernu programak 12. legealdirako jasotzen dituen konpromisoak betetzeko. Eta, zentzu honetan, lehen arreta zerbitzuari dagokionez, hutsik dauden plazen eskaintzari eustea eta eskaintza zabaltzea. Zerbitzu hau indartzera begira. Halaber, lehen arretako zerbitzuaren estrategian aurreikusten diren profil profesionala berriak implementatzen jarraituko du. Fisioterapia, komunitate farmazia, osasunaren zainketa integrala hobetzea xede. 4. Getxoko Udalak osasun sailari eskatzen dio onartutako eta dagoeneko deitu diren lan eskaintza publikoen prozesuak burutzea, lantaldeen jarraipena eta egonkortasuna bermatzeko eta aldi berean urteroko LEPak eta LEPak eta deialdiak onartzeko lan egiten jarraitza. Behinekotasuna murrizteko eta kalitatezko enplegu egonkorraren alde lan egiteko. Egia esan, onartuko dugu, naiz eta esan behar zuen hitzez ez gara fido, baina, ikusten dugu kasu honetan aurrera jo behar dugula eta ikusten dugu zeo zer egin behar dela. Eta pasatuko naiz mozioa defendatzera. Mozioa irakurrita nahiko luzea izan da, gauza asko esan dira, baina uste dugu mozioan entzun ostean argi geratu dela, osasun sistemaren egoera oso larria dela, eta egia esan ez da inolako planik egin, eta horrek gaur egun daukagun egoerara eraman gaitu. Esango duzue planik ez egotarena gezurra dela, baina errealitateak ez du hori esaten. Profesionalen falta dago, argi dago profesionalen falta dagoela, eta hori aurreikuspena egonez delako da, hau da, inoiz planik egonez delako. Eta egoera honetan, herritar orok egiten dugun galdera oso erraza da. Zein da plana orain? Eta zuon erantzuna ere erraza izan da. Zuon erantzuna edo zuon gobernuko ordezkaria erantzuna, aldaketa kulturala, hori bera, hori da esaten dugu zuena, aldaketa kulturala egin behar dela, eta moldatu behar garela. Eta gure ustez, horrek, ez dauka lotxarik hori izateak, eta eta esaten dugu, zugun ardura dela era, azken finean, berdina zaterako bai osasuna kudeatzen, eta bai udalerri hau kudeatzen. Eta puntu horretan gaude orain. Eta zein den puntu hori azaltzea oso erraza da. Lehen esan bezala, profesionala falta dago, ez baitira ikusi etorri biren jubilazio mordoa. Eta beste arlo batzutan hori ikusi izan da. Ez dakit, osasungintzan agintariek ez dute inbertsioa egin edo ez dute nahi izan egin. Garrantzi handiagoa eman zaio kaleak poliziaz betetzeari, gure osasungintza hobetzeari baino. Eta hori da egoera, eta hau da dena egiten duzuena, beti egiten duzuena, eta hori da egin nahi duzuena. Dena kapital pribatuen esku utzi, eta urte gutxi barru, gertatuko da berdina, unibertsitate publikoan, geratzen diren plaza gutxi horiek, murrizpena ikusiko dugu, eta aitzeke izango da, zuon aitzeke izango da, nahikoa unibertsitate dagoela medikuntza ikasketak eskaintzen. Eta badagoela behar besteko eskaintza, eta orduan unibertsitate publikoak eta denon unibertsitateak ez duela behar eskaintza ematea, eta dena esku pribatuetan berriro ere. Eta ez genuke esango, igual kudeaketa txarrenik, baizik eta helburu baten kudeaketa dela. Hau da, gure historia klinikoa mutuali enpresara pribatuetan partekatu nahi dituzu, nahi du Osakidetzak, eta nora joan dira osasun sailburuak izandakoak,
Adibidez, Joan Darpón, pues, tras el famoso escándalo de la OPE de Osakidetza, terminó en Keraltin. Osakidetzako oposaketen eskandalen ostean, Keraltin. EAJ-ko beste kide batzu bezala, Joseba Grajales Jon Azua bezala. Eta 2.000 eurotik gora eman dira dirulaguntzetan 2016 da 2019 urte artean Keralti taldeko enpresei. Eta haiek ez ziren izen Osakidetzako kargu handi bakarrak Keraltin bukatu zutenak. Margüello kasua ere hor dago. Edo non geratu dira beste osasun sailburu batzuk ere Eusko Jaurlaritzatik atera ostean. Osasungintza privatizatzeko estrategia dago eta egungo sailburuak hala adierazi du. Gero ezetz badio ere. Kudeaketan bakarrik geratu eta kudeaketa kaskarra horrek dakarren ondorioa azaldu behar da. Igual ez jakitun zarete zer dakan kudaketa horrek edo kudaketa kaskar horrek, badiru osasun publikoa zuntzitu dutenek ez dakitela zer den gaixotasun kroniko bat, gaixotasun kroniko bati jarraipena ematea, ni neu gaixotasun kroniko bat daukat, eta bizien ere azalean pairatu dut zer den Osakidetzak egiten duena. Beharrezkoa da gaixotasunari jarraipena egiteko profesional berdinek egitea, oda, beti ere izan behar dugu gutxi gora bera, mediku berdina, erizain bera, administrari bera, zure arazoa jarraitzen eta horrek emango du arazoari irten bida, baina hori ez da gertatzen ari. Osakidetzan behin nokotasuna 150 da eta ondorioz, ez da jarraipenik egiten eta ez da ondo eramaten, adibidez, gaixotasun kronikoen arazoa. Eta hurrengo tartean jarrituko dut azaltzen zein den egoera polita. Eskerrik asko. Uriel Espian. Eskerrik asko. Bueno, debo decir que sí es verdad que aunque Egia da. La enmienda o la moción que ahora se va a votar realmente, que es la que ha presentado Emendakina, EAJak eta PSek aurkeztutakoa, ez dela berdin-berdina, Bilduren mozioaren aldean, eta ados gaudegu ere, guk uste dugu, lehengo mozioan zein kasu honetan, arreta ditu barra dagoela, beren beregiez esan arren, eta osasungintza publikoaren defentsa egiten da bi kasuetan. Hori positiboa da, beraz, baiezko boto emango diogu puntu honetan. Hala ere, guk ere kezkandia dugu, mozioan esan bezala, emendakinan ere esaten da, osasungintza publikoa gainbeheran dago. Zeren ondorioz, murrizketen ondorioz urteetan zehar, murrizketa sistematikoak egin dira osasungintza publikoan. Osakidetzaren zuzendaritzatik eta Eusko Jaurlaritzatik etorri dira gainera murrizketa horiek. Kontuan izan behar dugu, murrizketa horiez gain, lehen mailako arreta zerbitzua kaltetu dela. Konfiantzazko arreta hori kaltetu da guztiok behar duguna. Adibide bat ematearren. Honelakoak gertatzen ari dira Euskadi osoan zehar. Egia da, Osakidetzak neurriak hartu dituela, esate baterako osasun zentroak istea, eta horrek azken finean eskubidak murrizten dizki herritarrei. Kontutan izan da, referentziazko lehen mailako arreta zentroak ezinbestekoa direla herritarrentzat. Ondorioz, ospitalera joan behar da jendea edo paketara, eta gainkarga sortzen da azken finean zerbitzuetan. Eta laguntza sistemaren kalitatea jaisten da. Deitoragarria da baita ere, ikustea urtero larriagotuz doala kontua. Aurten, esan da Bilbon eta Uriben ere itxiko direla osasun zentroak. Da beldur gara egoera arriskutsuan jargaitzakelako egoera horrek. Zerbitzu publikoak irekita egon behar dira beharrizkoak direlako, eta izten badira murrizketa gehiago ekarriko ditu horrek lehen mailako arretan. Ondorioz, zerbitzuen zorroa privatizatuko da. Gainera, lehen mailako arreta zerbitzuko langileak nekatuta daude, saturatuta daude, eta ez dago langile nahikoa haiek ordezkatzeko. Bajen gaitik edo oporren gaitik dena delakoagatik. Zergatik? Osasungintza ondo kudeatu ez delako, Osakidetzaren partetik. Eta beste zerbitzu publiko batzutan ikusten duguen egoera da. Sindikatoek denbora luzea daramate hori salatzen. Eta ondorioz, langile asko lehen mailako arreta zerbitzutik joan dira eta beste administrazio publiko batzuetara edo enpresa pribatutara zein beste herrialde batzuetara joan dira. Lan baldintza
prekarioak dituztela uste dutelako. Ordezkapen kontratuetan batez ere. Eta gainera, zuzendaritzak ezarretako lan baldintzak oso txarra dira. Horregatik uste dugu, gaur mozio hau aurrera aterata, arreta deituko diegula erantzule politikoei, haiek jada adierazitakoa kontuan ardezaten. Osasun esparrurako adierazi baitute, etorren legegintzaldirako, indartu egin behar dela lehen mailako arreta. Herritarren handik hurbilen dagoen osasun zerbitzua delako. Eskerrik asko, Díaz Andrea. Mila esker, alkate Andrea. En materia de salud pública, desde el Partido Socialista... Osasun publikoaren arloan, gure alderdiak badaki sistema bermatzeko eta indartzeko lehen mailako arretari erreparatu behar diogula gainera, asko sufritu du batez ere pandemian ezin dugu ahaztu, ez da ere egungo egoera kontutan hartuta, zailtasuna dituen arloa dela. Horregatik da guretza lehentasunezkoa lehen mailako arreta zerbitzua indartzea eta horren arira aurkeztu dugu bestelako emendakin hau, mozio alternatibo hau. Zeren aldekoa gara? Bestelako osakidetza baten alde kalitate estandarrak bermatuko dituena osasungintza publikoan. Eta hurbileko osasungintza zerbitzuak eskainiko dituena. Gure konpromisoa hori izanik, Euskal Sozialistek Eusko Jaurlaritza osatzeko akordioan jaso dugu konpromiso hau, eta uste dugu oztopo guztiak gainditu behar ditugula, kalitatezko osasun zerbitzuak eskaintzeko. Gure alderditik uste dugu, lan egin behar dugula osakidetzak eskainitako arreta behar bezalakoa izateko, eta horretarako hurbileko osasun eredua behar dugu. Horregatik, aurre egin behar diegu bidean zehar agertutako arazoei. Adibide bat jarri da, ez da? Lehen mailako arreta zerbitzuan ez dago profesional nahikorik. Horren aurrean zer egin behar? Baliabide guztiak bideratu arlo horretara, sendagile nahikoa izateko eta sendagile gehiago erakartzeko Euskadira. Eta hala, behar ditugu lanpostua betetzeko. Osasun saila lanean ari da, hausnarketa prozesu bat abian jarriko du lehen mailako arretan lan egiten duten profesionalekin. Lehen mailako arreta zerbitzuetako estrategia berrikusteko prozesuaren baitan. Eta legebiltzarreko taldeen proposamena jasoko ditu estrategia berazteko eta alik eta erten bideo berenak eskaintzeko guztion artean. Hori ez da foro bakarra, badagoelako mahai sektorial bat, eta berdan ordezkatuta daude sindikatuak, eta sindikatuak ere ekarpenak einalko dituzte. Ahorra hau bezalako eztabaidak oso garrantzitsua dira, legebiltzarrean hitz egiten ari dira honen inguruan, bertan hitz egin behar delako, eta guk bertotik udalerretik zer diogu? Gure bizilagunek zerbitzu honenak izatea. Eta horregatik espero dugu estrategia berrikusteko prozesu hau aberasgarria izatea. Eskerrak eman nahi dizkiogu EH Bilduri gure proposamena onartzagatik eta Elkarrekin Podemosi gurera gehitzearren. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Andrea, eskerrik asko. El AJPNV de Getxo cree la defensa de la sanidad pública y cree que el Guk osasungintza publikoaren defentsan sinesten dugu eta osakidetza berri indartu beharra dugu bai. reforzar la atención primaria, Lehen mailako arreta indartu behar dugu, renovar y consolidar las plantillas y mejorar la formación. langileria sendotuz eta areagotuz, eta profesionalak aitortuz. Bestalde lanean jarraitu behar dugu berdintasuna bermatuko duen osasungintzaren alde, herritarrengandik hurbil. Gure gobernuko programan ganera jasota daukagu osasun sistema unibertsal publiko eta ekitatiboa nahi dugula. Kalitatezko zerbitzuak nahi ditugula, Euskaldun guztientzat. Konpromiso hori betetzen ari gara. Osakidetza indartzen ari garelako. Momentu honetan, 340 osasun zentro, ambulatorio eta kontsultategi baino gehiago ditugu. Azken urteotan, 4 zentro berri ireki dira eta 4 baliabide espezifiko osasun mentalerako. Eta gainera badakigu, Getxon beste bat irekiko dela. San Martin eraikinean hain zuzen ere. Osakidetzak aurre ikusi du 5 ospitale handitzea. Osakidetza
tiene planificada la ampliación de 5 hospitales, Basurto, Cruces, Basurto, Gurutzeta, Donostia, Zumarraga eta Galdakaon. Se van a reforzar 2, Arrasate y Bidasoa. Bi indartuko dira, Arrasate eta Bidasoa, eta berri bat egingo da Además, han Tolosan. ampliado las urgencias hospitalarias. Gainera, larrialdietako zerbitzuak areagotu dituzte. Zaian ere, espezialitate zentro berria ireki da. Han llegado a trabajar 45.000 profesionales. 45.000 profesional pasatu dira Osakidetzatik urte honetan, inoiz baino gehiago, beraz, murrizketen kontu horretarako ez daukagu badaturik eta asmotxarrez esandako zerbaita. Aurten Osakidetzak inongo aurrekonturik altuena du. 3.300 milioi euro. Eusko Jaurlaritzaren aurrekontu osoaren herena osasungintza publikora bideratzen Lo da. hacen con una intención pervertida, no con la intención de solucionar ni de aunar la realidad, sino de... Horixe da realitatea. Persiguen otro tipo de objetivo que no es el de la mejora. Eta kontrakoa dioenak, ez du helburu osasungintza hobetzea. Estrategia soziosanitario berria jarri da abian, 29 milioi euroko inbertsioarekin. Aurren osasun estrategia berria ere abian jarri da. Gaixotasun neuromuskularretarako plana ere bai. Fisioterapia sartu nahi da lehen mailako arreta zerbitzuetan. Horixe guztia, horixe da realitatea, aurrekontu gehiago, langile gehiago. Beraz, zerbitzu gehiago eta zerbitzu publiko gehiago. Hala eta guztiz ere, Sailburuak eta Eusko Jaurlaritzak esan bezala, hausnarketa sakona egin behar dugu norantz goazen ikusteko. Gure azkenengo legea 97koa da, eta ordudanik gure gizartea asko aldatu da. Biztanleria sartzen ari da eta hori kudeatu beharra dago. Eskaera berriei erantzun, eta egokitzen jakin. Momentu honetan legebiltzarrean izapidetzen ari dira osasun publikoaren lege berria. Eta Eusko Jaurlaritzak legegintzaldi honetarako hartutako konpromisoaren parte da. Espero dugu, zuek ordezkatutako talde guztiek legebiltzarrean adostasuna erakustea. Gaur aipatu diren kontua askori, irtenbidea emateko, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, bildu? Bai, labur, azkenean nahiko pozik nengoen akordioaren inguruan, baina azkenean, entzun dute, hemen entzun behar izan dut, PSOE-ko bozeramaileri Eusko Jaurlaritzan debatitu beharko litzatekeen gai bat dela, edo horrelako zer, baina, gure helburua denon artean osasun gintza hobetzeko pausuak ematea da, eta hemendik hasi gintezke, eta eragiletik, eta kaletik, eta gero gora eraman. Hemen eztabaidatzen bada, eztabaidatuko da, eztabaidatu beharko lekuan. Gero bebai, entzundakoa, PNV-ren bozeramaileri entzundakoa, arraro egin zait, azkenean hitz egin digu, egingo denaren, hospital berriak, zentro berriak. Azkenean guk hemen ekarri dugu mozioa, zergatik arazoa badagoelako, eta arazoa ikusten dutenek, aurre ikusten dutelako, arazoa okertuko delako. Orduan, esatea zerbitzu berriak irekiko direla, jakinda adibidez, Santiagoko ospitalean urgentziak itxiko direla, edo Basurtuko ospitaletik atora dituztela bihotzeko ebakuntzak beste nun baitera eraman dituztela, ez dakit arraroa egiten zait hori entzun behar izatea, baina ere pozik gaude, ikusten dugulako zehaz egingo dela hemen, eta eramango ditugula aurrera hemen erabakitakoak, eta behintzat guri tokatzen ez bazegu, gure seme-alabi tokatzea espero dugu osasun gintza publiko, libre eta beharrezkoa guztiontzat. Eskerrik asko, beste norbait gehiago, Uriel Asprilla Anderea. Muy brevemente, dos cosas. Labur, bi gauza, batetik mozio honekin erakutsi da aipatu duguna, elkarrekin Getzok askotan esan du, eta hori erakutsi da gaur. Gauza batzuk agian ez dira gure eskumena, baina eskubide osoa eta erantzukizuna ditugu eskatzeko eta dagokionari eskatzeko. Hori dana delakoa dela, hau da, Eusko Jaurlaritza izan edo, Batzar Nagusiak edo Foru Aldundia izan. Kezkatutak gaudelako egoera hauekin, Osakidetzaren egoera momentu honetan kezkagarria da eta Getzoko udaletik,
helarazi nahi dugu, egoera hauek ukatzen eta arbuiatzen ditugula. Hori esan nahi nuen ez dudalako lehen esan askotan, eztabaidatzen da, ez delako gure eskumena edo badelako gure eskumena, baina nahi denean dagokionari eskadi ezaioke. Eta besterik gabe gogorarazi nahi dizuet murrizketak aipatu ditudalako, besterik gabe gogorarazten eta aipatzen dugulako ezakidetzak salatzen duena. Joan den asteazkenean, sindikatu guztiak atera ziren SHL, LAF, UGT, SK, danak, osakidetzako sindikatu guztiak atera ziren, kasu askotan zaila da hau batekotasuna lortzea, baina manifestatu egin dira joan den asteazkenean lehen mailako arretako zentroetan salatzeko udako murrizketak. Murrizketak hitza ez dut nik erabiltzen, hori da sindikatuek eta langileek erabiltzen dutena, baina kezkagarria da, behin eta berriro, gobernu talde honetan, ez daudelako kezkatuta langileekin, ematen du langileek asmatzen dutela, esaten dutena, edo gezurrak esaten dituztelako. Batzuetan zalantzan jartzen da, garbiketako langileek esandakoa edo osakidetzako langileek esandakoa, eta murrizketak aipatzen dituztenean, askotan horrelako aitzakiak ematen dira gobernu taldetik, mila esker. No, yo simplemente un matiz para... Ñabardura bat. EH Bilduk esandako argitzeko. Ez dute esan, eztabaida hau ez denik eman behar, osoko bilkura areto honetan eman behar ez denik. Ez, eragina dauka gure herritarren lehen mailako arretan eta hortaz gure interesekoa da, oso interesekoa delako guretzat zerbitzurik onenak edukitzea gure herritarrek. Eusko Legebiltzarrean eztabaidatu behar da honen inguruan, lehentasun bezala, horiek alda ditzaketelako gure sistemak eta gainera badago estrategia bat, osasunak badauka estrategia bat, batera lan egiteko alderdi parlamentario guztiekin, estrategia hori aberasteko, eta horrez gain badago lan mahai bat sindikatuekin, sindikatu sektorialekin kasu honetan, mila esker. Eskerrik asko, bozketara pasatuko gara, beraz mozioaren aldeko bozkak, Bai, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, Partido Socialista eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontra, abstentzioak, Partido Popularra. Bai, Zorrilla, Lekerika jauna. Bai, eskerrik asko alkate anderea. Azaldu nahiko nuke gure boska. Gu abstenitu egin gara. Abstenitu gara mozio honen aurrean. EH Bilduk mozio aurkeztu du bai hemen, bai beste udal batzuetan, eta abstenitu gara, esan bezala. Aldatu da irizpidea, izan ere, honetzi eginda emendakin bat, osotasunerako emendakina onartu da, eta abstentzioan mantendu behar genuela pentsatzen dugu ala ere. Ados egon gaitezke diagnostikoarekin, noski. Gure egoeran egiturazko arazoak daude osasun kudeaketan, luzaroan egon dira arazoak COVID-19 pandemia baino lehen ere bai, eta gure ustez, Eusko Jaurlaritzatik ez da konponbiderik eskaini bestalde, tamalez, ez dago familia mediku nahikorik, eta hala dela uste dugu Euskararen eskakizuna oso handia delako. Egoera soziolinguistikoarekin loturarik ez duen parametroak eskatzen dira, eta hori oztopo bat da erkidegotik kanpoko medikuak edukitzeko, eta getzoko herritarrak gara, euskal herritarrak gara, eta badakigu azkeneko urteotan osasun kudeaketa defizientea izan dela, eta ondo azaldu da mozioan, ez da mediku nahikorik egon, ambulategiak itxi dira, murrizketak egon dira etengabe arreta emateko puntuetan, zuzeneko arreta gutxiago eman dira, baina getzoko zinegotzi bezala eta gaur osoko bilkura areto honetan gaude zinegotziak garelako, jakin beharko genuke alkate andereak Zorrilla Lekerika jauna, mesedez, orain ezin da eztabaidatu eta zu azaltzen ari zara zure boska. Mozioan sartzen bazara, ezin duzu azaldu. Azaldu behar dut mozioa. Gure boskaren zentzua azaldu behar dut. De una moción, no voy a hablar de unas banderas. Ez dut hitz egingo banderen inguruan, ezta? Hau da, mozioan aipatzen dira zenbait gauza eta nik horiek ekarri ditut orain. Horren inguruan hitz egin beharko dut. Bai, kontu bat da, nik aipatzea norbaitek esandakoa edo beste batzuek esandakoa. Begibistakoa den bezala hori ezin dut egin. Ezin didatelako erantzun, baina saltzea mozioaren inguruko iritzia. Hori da egin dezakedana eta mozioaren alderdiak aipatu behar ditut. Puede explicar la moción. Azal dezakezu mozioaren inguruko iritzia, baina ezin zara sartu eztabaidan. Mozioa dagoeneko eztabaidatu delako.
Beraz, zuek egin behar duzuena da, azaltzea, zergatik bozkatu duzuen abstentzioa, besterik gabe. Zergatia? Gracias. Eskerrik asko. Zinegotziak gara, getzoko zinegotziak gara eta horregatik gaude gaur hemen, eta jakitun izan beharko genuke alkate andereak eta gobernu taldeak aukerak dituztela argiteria hobetzeko, garbiketa hobetzeko, seinaleak hobetzeko, oinezkoentzako pasabideetan edo aurrentzako parkeen mantentze lana hobedezaketala, baina guk hemendik ezin diogu gobernu taldeari eskatu edo alkate andereari eskatu mediku gehiago kontratatzeko, ambulategi gehiago irekitzeko edo lehen mailako arreta betzeko. Horregatik, abstenitu egin gara puntu honetan. Ados gaudelako diagnostiko kritiko horrekin, noski. Ados gaude diagnostiko kritiko horrekin eta Eusko Jaurlaritzaren kudeaketari egindako kritikarekin. Baina hala ere, gai honetan ez daukagu eskumenik, organo eskuduna Eusko Legebiltzarra da, eta hori da Eusko Jaurlaritzak kontrolatzen duena, eta eskumena duena osasunaren eremuan. Mila esker. Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Parkatu, ez? Eunda laugarren puntura pasatuko gara. Getxo Bildu alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa neguriko geltokiko eraikina. Bai, bueno, mozioa erregistratu genuenean ez genekien lizitazioan zegoela eta lizitazioan zegoela. Baina, bueno, oso interesgarria iruditzen zaigu erekin udalak eskuratzea, herri ondareari aberastasuna eman diezaiogun, herri ondarea babesteak eta zeintzeak garrantzi handia dauka herri baten eraikuntza prozesua ahalik eta jasangarriena izan dadin, eta honetaz jabetu behar gara. Agerikoa da, gure herrian kontrako norabidean ari dela Getxoko udal gobernua, jakina da, herriko beste eraikin batzuek ez dutela neguriko eraikin honek izan duen sorte berbera izan, eta ondo ezagutzen ditugu, herriko eraikin historiko eta emblematiko askorekin hartu diren eta hartzen ari diren erabaki gogorrak. Batzuk aipatzearren, Oiarretxe, Arregunako Joitxerako eraikinak, Maidagan, Zoritxarrez, hurrengo hilabetetan beste hainbat gehituko dira zerrenda horretara. Gure ustez, neguriko eraikin hau, Getxoztarren eta bereziki neguriko auzokideen esku egotea oso aberatsa litzateke. Getxoko udalak eraikina bereganatuko balu, oso interesgarria izango litzateke eraikinaren erabilera auzokideak erabaki behar ahal izatea. Eta beraz, auzoan bizi direnei iritzia eskatzea eta biderik parte hartzaileena eta demokratikoena. Edozelan ere, posten gara, azkenean denon presoari esker lortu dugulako eraikina eraberritzea. Hori dela eta, honakoa eskatzen diogu osoko bilkura honi. Honakoa eskatzen jarraitzen diogu osoko bilkura honi. Getxoko udalak eteseri neguriko tren geltokiko eraikinaren lagapena eskatuko dio, dagozkion izapideak eginez eraikina eskuratzeko. Eta bi, ondoren, Getxoko udalak prozesu parte hartzailea abian jarriko du neguriko geltokiko eraikinaren inguruan auzokideek erabaki dezaten. Bueno, Getxoko ondare historika babesteko neurriak hartzeko proposamenak egin ditugu behin baino gehiagotan eta ez dira aurrera eraman. Aukera paregabea zen behingoz horrelako proposamen bat onartzeko eta ondarea ez galtzeko. Gaur enteratu gara esan dut lehen eta aipatu da mantenduko dela eraikina eta bertan lokal komertzial bat eta ostalaritza ezarriko dela, hau da lizitazioan dagoela, baina aukera badauka udalak bere ganatzeko oraindik ere, nahi izango balu. Eta, bueno, moziora bueltatuz edo guk eskatutakoari bueltatuz, uste dugu herri ondare babesteak sekulako garrantzia daukala, herri baten eraikuntza prozesua ahalik eta jasangarriena izan dadin. Eta eraikita dagoena berrera beltza eta bigarren hirugarren bizitza bat emateko oso importantea da horri berreralpina ematea. Bueno, azkenean, mozio honi aurkeztuz proposatu nahi genuena, udalak berriro esango dut, eraikina bere ganatzea, eta garrantzizkoa dena, eta asko garrantzia eman behar zaiona da, auzokidean artean erabaki barko zutela, aurrerantzean zer egingo zen eraikinarekin. Aukera badaukazue, eta borondatea uste dute. Ez. Eskerrik asko. Uribe de la Espriella Andrea.
Bueno, como ya debatimos de esto anteriormente, no tiene mucho sentido que diga... Dagoeneko eztabaidatu dugunez, ez dauka zentzurik ezer ez esatea. Bilduren mozioak proposatzen duena, bat dator guk eskatutakoarekin. Zehatz mehatz, dator bat, eta horregatik alde bozkatuko dugu, baina besterik gabe badakigu, lizitazioa martxan dagoela, ez dagoela ezer egiterik, eta eztabaida besterik ez da hau, ez delako ezer egin horren inguruan, ez da posible zerbait egitea horren inguruan, baina ezagutuko dugu aurrerago, zein izango den, irekiko den establezimendua. Mi esker. Bueno, nuestro voto va a ser en contrario, lógica. Guk aurka bozkatuko dugu aurreko eztabaidan azaldutakoarekin bat eginez. Alderdi Popularrak antzeko mozio bat aurkeztu du eta gure jarrera berbera da. Mi esker. Erreka jauna. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bien, Eskerrik asko, alkate anderea. EH Bilduk mozio bat aurkezten digu neguriko geltokiko eraikinaren inguruan. Eta berriro ere errepikatuko dugu 101. puntuan esandakoa. Eta saiatuko gara ez errepikatzen lehen esandakoa. Hala, mozioak eskatzen du Alderdi Popularrak eskatutakoa 2008ko urtarrilean, 2011an eta 2016an eskatutakoa. Udalari lagatzea eraikina eta parte hartze prozesu bat egitea herritarrekin. Auzoko herritarrek erabakitz esaten zein izan behar zen eraikinaren erabilera. Hala eta guztiz ere ez dugu alde bozkatuko. Irizpidea aldatu da eta saiatuko gara saltzen. Baliteke publikoki ez esatea, baina ziur gaude benetan ados gaudela esango dugunarekin. Kontua zein da? Gure taldeak mozioak aurkeztu zituenetik neguriko geltokiaren inguruan gertakari batzuk egon dira, eta gertakari horien ondorioz ez daukagu konfiantzarik gobernu taldearengan. Ez dugu konfiantzarik prozesu parte hartzaiengan. Askotan, EAJak eta PSEek ez dute egiten herritarrek eskatzen dutena. Askotan, teknikoki eta ekonomikoki bideragarriak diren aukerak proposatzen dira eta udalak eskumena dauka. Eta adibidez, esan beharra dago, herritarrek eskatu dutela behin baino gehiagotan aurrekontu parte hartzaileetan edo bestelako prozesu parte hartzaile batzuetan pedala instalatzeko edukiontzietan. Eta hala ere, gobernuak ez dio jaramonik egin prozesu horri eta ez du kokatu. Hala, beste batzuetan herritarreko oso gutxi eskatutako zerbait egin dituzte gero, hau da. Ematen du irizpide teknikoak erabiltzen dituztela proposamenak aukeratzeko, baina gero ikusten dugu pertsona gutxi batzuek proposatu dutela, eta EH Bilduk behin baino gehiagotan esan du hori. Adibidez, trinkete pista egokitzeko eskatu zuten, Faduran, pertsona bakar batek eskatu zuen hori 2022ko aurrekontu parte hartzaileetan, eta pertsona bakar batek egindako proposamena azkenean onartu egin zen, eta aurkeztu egin zen. Hautatutako 8 proiektuen artean agertu zen, gero kortea zuen pasatu, baina hala ere, obra egin zen. Eta bestalde, badaude eskaera batzuk, prozesu parte hartzaileetan egin direnak, eta onartu direnak, baina egin ez direnak. Adibidez, eskatu da, aurrentzako parkeren bat estaltzeko 2020tik daude zain. Adibide batzuk besterik ez dira. Eta erakusten da horiekin, EAJak eta PSEek ez dutela egiten herritarrek aurrekontu edo prozesu parte hartzaileetan eskatzen dutena. Horregatik, eta naiz eta proposamena asmo honekoa izan, gobernu municipal honekin prozesu parte hartzaile bat eskatzea ez da bermea, ez da ezeren berme. Horregatik, partzialki aldatu dugu gure irizpidea 2008an, 11an edo 16an, ezin genuen jakin, eta horregatik guztiagatik abstenitu egingo gara mozio honetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, alkate dira. Urkitza jauna. Voto seguirá siendo negativo. Guk aurka bozkatuko dugu Alderdi Popularrari emandako azalpenei jarraiki. Neguriko geltokiaren inguruan hasi naiz, prozesu parte hartzaileen inguruan hitz egin dugu, eta guk esan dugu, eta eseren jabetzakoa dela eraikina, argi esan dugu, eta guk ekarpenak onartzen ditugu, baina kasu honetan Eusko Jaurlaritzaren administrazio bat da, eta Eusko Jaurlaritzari helarazi beharko dizkiogu momentu honetatik aurrera gure proposamenak eta iritziak. Mila esker. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak. Kontra. Parkatu alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra. PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak. Partido Popularra. Eta
105. puntura pasatuko ginateke, Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioak etxon gurutza ontziak duten ingurumen eragina. Eskerrik asko. Bueno, el pasado 21 de junio... Ekainaren 21ean, Getxoko gurutzontzien terminalak 5.000 turista baino gehiago hartu zituen 3 gurutzaontzi etorri zirelako Arrosela, Bordel eta Gijonetik. Pandemiaz geroztik areagotu egin dira horrelako etorrerak eta erakusten dute gurutzaontzien jarduera handitzen dabilela, baita horrek gure udalerrian daukan eragina ere. Aurten, espero da 80 gurutzaontzi inguru etortzea Euskadira terminal horren bitartez. Eta orain arte 32 heldu dira. Gure udalerrian gurutzaontzien jarduera goieneko unean egoteak izan dezaken eragin ekonomiko eta sozialaz gain, ezin dugu ahaztu horrek ingurumen arazo izugarriak sortzen dituela. Europan garraio garbia izatearen aldeko kanpaina zuzentzen duen Transport and Environment erakundeak egindako txosten baten arabera, itsasontzi turistiko batzuek 1 milioi auto bezain beste kutsatzen dute. Gurutzaontziak planetan gehien kutsatzen duten ibilgailuetako bat dira eta ondorio larriak sortzen dituzte ingurumenean. Besteak beste, berotegi efektuko gasen jaulkibeen handitzea, atmosfera kutsatzea, ur eta itsasandoa kutsatzea, urpeko zarata sortzea eta itsas ekosisteman zuzeneko eraginak sortzea. Además, según publica la revista Marine Pollution... Gainera, Marine Pollution Bulletin aldizkariak argitaratutakoaren arabera, 2007 bidaiari garraiatzen dituen gurutzaontzi batek egunean tona bat zabor baino gehiago sor dezake. Mota horretako itsasontziak munduko ontzi industriaren oso portzentaje txikia badira ere, kalkulatzen da itsas garraioak sortutako hondakinen 24 inguru sektore horretan sortzen direla. Elkarrekin Getxo taldeko kideok uste dugu ezinbestekoa dela jakitea zein den jarduera horrek duen ingurumen eragin eta uste dugu udalak planteatu behar duela sortzen duten kutsadura murrizteko neurriak hartzea. Udalerriko ingurumen arloko beste erakunde batzuekin lankidetzan. Halaber, uste dugu tasa berdea esartzeko aukera baloratu behar duela erakunde guztiekin koordinazioan. Izpide dugun jarduera turistikotik eratorritarako ingurumen kaltea konpentsatzea aldera. Por lo expuesto del Grupo Municipal Elkarrekin... Aurreko guztia dela eta Elkarrekin Podemos udaltaldeak onako erabaki proposamen hau egiten dio Getxoko udal batzari. Bat, Getxoko udalak azterlan bat eta txosten publiko bat egingo ditu, gurutzaontzien jarduera handitu izanak udalerrian sortzen dituen ingurumen arazoei buruz. Eta eragina murrizteko neurriak hartuko ditu udalerriko ingurumen arloko erakunde eta kolektiboekin lankidetzan. Colectivos medioambientales del municipio. Bi, Getxoko udalak kutsadurako jarduera hori zergapetzen duen tasa berdea sortuko du eta EAeko erakunde eskudunekin arituko da koordinazioan, gure sortzea albidetzen duen araudia sortzeko. Tokiko ingurumen ekintza eraginkorretara zuzendutako funtsak biltzeko sedearekin. Acciones ambientales locales efectivas. Procedo a la defensa de la moción. Jarraian mozioa defendatuko dut. Bueno, esta moción, como bien explicado antes... Lehen azaldu duan bezala, mozioaren helburua da eztabaidatzea aztarna ekologikoaren eta kutsaduraren inguruan. Kasu honetan gurutzaontziek sor dezaketena Getxoko kostaldean hori da gaia eta ez beste bat. Eta argi utzi nahi dut, gure helburua ez da eragin ekonomikoa edo turistikoa aztertzea, edo aztertzea egokia den edo ez eredu turistiko hori, edo eragin ona duen gure merkatari, hotel eta ostalarientzat. Ez da eztabaida gurutzaontzien inguruan. Guk beste gai bat ekartzen dugu ona. Hala, ibilgailuek, hegazkinek eta beste garraiobide batzuek kutsatzen dute, eta horik bezalaxe gurutzaontziek kutsatzen dute. Eta zenbat eta gehiago heldu Bilboko portura, gero eta eragin ambiental edo ingurumen eragin handiagoa izango dute, eta hori kontuan hartu beharko genuke murrizteko, kontrarrestatzeko edo konpentsatzeko aldugun neurriekin. Eta aurkezten dugu ez soilik beharrezkoa delako gure kosta ingurunea mantentzea, baizik eta udalgiza eta herrialde gisa lerrokatutak gaudelako Europar Batasunaren helburuekin. Europar Batasuna konprometitu da dago klima neutraltasuna lortzeko, hau da. Berotegi efektuko gasak murriztu behar dira eta bere CO2ko emisio garbiak murriztuko ditu 2030 begira. Eta hori guztia egingo da 80ko hamarkadarekin alderatuta. Hori baino lehen, zeuden datuak kutsaduraren inguruan. Eta apur bat zabaltzeko eta argi gera dadin, esan beharra dago, 2000 eta 3000 bidaiari inguruko gurutzaontzi batek, 10.000 ibilgailuek beste energia erabiltzen duela. Fuel oila erabiltzen da eta diesela baino toksikoagoa da, ibilgailuek erabiltzen dutenarekin alderatuta. 3.500 aldiz azufre gehiago erabiltzen duelako. Erregai hori lurrean, kontinentean, debekatuta dago, hondakin arriskutsua delako eta oso garestia delako, baina baimenduta dago itsas garraiorako eta gurutzaontzietarako.
nazioarteko araudiak hori baimentzen duelako. Hay que tener en cuenta que Gainera, kontuan hartu behar da, gurutzaontziek nabigatzen dutela kostaldetik hurbil eta horregatik herritarren osasunarengan eragin handiagoa dute, bukeekin alderatuta ultramarrean edo ultraitsasoan nabigatzen dutelako. Hala, fueloil hori erretzen dute portuan daudenean eta horrela instalazioak aktibo mantentzen dituzte bere portuetan, dagozkien portuetan. Hala, izen teknikoak ez ditut aipatu nahi, baina emisioak oso kantzerigenoak dira eta eragina dute airearen kalitatean eta bereziki hurbilen dauden auzoen kalitatean eragina dute. Berriki, topaketak egin dira gai horien inguruan hitz egiteko Mallorcan, Bartzelonan eta Venezian eta noski. Gu ezin gara horiekin alderatu, baina pairatzen dute gurutzaontzien kutsadura nabarmen gainera. Eta hedabide batzuek dagoeneko aipatu dute gai eta arazo hau. Hala, kutsaduraz gain eskatzen da udalek definitzea gurutzaontzien politika. Izan ere, ematen du herritarren onurarako jardura bat dela eta alderdi ekonomikoak, fiskalak, sozialak eta ingurumen alderdiak arautzea eta mugak esartzea tamainari eta kopuruari dagokienez. sé que cuando mencionamos estos datos... Datu hauek ematen ditugunean, ematen du dana oso urrun dagoela eta ezin gara alderatu hiri hauekin, baina kontziente izan behar dugu. Eta klimaren arloan dana dago konektatuta eta denbora gutxi daukagu, klima aldaketa atzera ezina izateko. Horregatik esfortzu guztiak dira garrantzitsuak. al sector mismo de la navegación. Hala, navigazioaren sektoreak badaki arazo hori existitzen dela eta gainera beste aukera batzuk ari dira aztertzen. Kasu batzuetan erregai fosilak ordezten dituzte gasarekin eta guretzat partxe bat da. Ez duelako klima aldaketaren gaineko eragina murrizte, baina beste batzuek berriztagarriekin funtzionatzen duten edo elektrikoak diren beste ontzi batzuk aztertzen ari dira, baina ontzien bizitza oso luzea da, 50 urte ingurukoa da, eta aldaketa horiek egiteko belaunaldiak behar direla. Hori kontuan hartu behar dugu, horregatik eskatzen dugu gaur, ezer egin gabe ez geratzeko. Ezagutu nahi dugu zein den eragina Getxon, gurutzauntzi horien eragina, eta horren arira neurriak aztertu eragin hori murrizteko. Eta ahalik eta txikiena izan dadin. Eta orain azten ari dela aldatzeko. Besteak beste, uste dugu garrantzitsua dela udalak sustatzea tasa berde baten sorkuntza, kutsatzailea den jarduera zergapetzeko. Hori egin behar da eskudunak diren erakunde guztiekin arauketa esparru bat sortzeko. Hori albidetuko duena, baina horrez gain uste dugu beharrezkoa dela norbaitek lidergoa hartzea. Eusko Jaurlaritzaren inplikazioa eta aldundiena lortzeko. Eta nik uste dut garrantzitsua dela Getxok aitzindari posizio hori hartzea. Eta hastea eskatzen. Gainera, Además, esta medida que acabo de explicar no es nueva. Gainera, azaldu den neurria ez da berria, adibidez Katalunian, tasa turistikoaz gain, generalitatea planteatzen ari da gurutzaontzien ingurumen tasa bat aplikatzea, eta horregatik eskatzen dut alde bozkatzeko, mila esker. Eskerrik asko, Edo jauna. Sí, muchas gracias. Bai, eskerrik asko. Bueno, en este caso... Kasu honetan, Elkarrekin Podemosek berriro ere ekartzen du mozio bat kutsaduraren inguruan. Gurutzaontziak heltzen dira Getxoko portura eta kutsatzen dute eta hildo orokorretan. Errepikatzen dute EH Bilduk bere mozioan esandakoa 2019ko uztailean. Orduan esan zen, azterketa hau ez duela Getxoko udalak egin behar baizik eta itsas kapitaniak. Horregatik, ez dugu uste egokia denik azterketa bat egitea edo ingurumen eragineko txosten bat egitea hemen. Ez delako gure eskumena. Gainera, zentzu horretan, ez da gure bete beharra aurrekontu partida bat edukitzea horrelako gaiak kudeatzeko batez ere kontuan hartuta hori Kapitania Maritima erakundearen eskumena dela. Hala, sustapen ministerioaren menpekoa da eta gainera horrek beharrezko azterlanak egiten ditu. Izan ere oso araututa dagoen gai bat da planteatu dena. Gure ustez, zentzu horretan proposamenak ez du errespetatzen eskumenen eremua. Eta horrek ez du esan nahi, udala ez dagoenik eskatuta kutsadurarekin, eta noski bagaude eskatuta, baina badago beste erakunde bat aztertu behar duena, eta gainera nazioarteko araudia bete behar dute. Kontrola partekatzen dute administrazio zentralak eta euskal administrazioak. Eta esan bezala, Kapitania Maritimoak azaldezake zein den kudeaketaren eta kontrolaren prozedura, emisioen eta kutsaduraren esparruan. Hala, Espainian bete behar da nazioarteko araudia sinatzen ditu eta izenpetzen ditu nazioarteko akordioak eta itsas kutsaduraren aurkako borroka asko zaintzen da. Hala, sateliteak erabiltzen dira,
itsasoa kontrolatzeko, jakiteko ontziek non dauden, berestelak kontrolatzen dira eta sortzen dituzten hondakinak aztertzen dira, biotopo asko daude eta masiboki kontrolatzen da eta indiziak minimoak dira. Hala, badaude azterlan batzuk, etengabeak direnak, horreta arabe hartzen dutelako legeek, badakigu, uren kalitate altua dela, eta horrek ez du esan nahi lanik egin behar ez dugunik administrazio publikoetatik. Hazkunde ekonomikoa jasangarria izan behar delako, noski, eta ezin delako oinarritu kutsaduran. Hori argi dago. Baina esan bezala, eskatzen diren azterlan horiek dagoeneko egiten dira. Azufre partikulak eta CO2ko igorpenak aztertzen dira, eta aztertzen badira, ikusi dezakegu, gurutzaontziak daudenean eta ez daudenean, kopuruak eta zifrak berberak direla adierazleak, ez dira aldatzen gainera. Airearen neurketa adierazleak onak direla ondoriozta dezakegu, eta sektore horretan, organismo arautzaileek gero eta muga gehiago jartzen dituzte kutsaduraren esparruan eta errekuntza ereduen inguruko mugak jartzen ari dira. Horregatik ez dugu alde bozkatuko. Ez da gure eskumena, eta gainera uste dugu ez dela beharrezkoa batez ere, kontuan hartuta zein den sektorearen volumena. Mila esker. Bai, gogoratu bezala duela 3 urte ekarri genuen antzeko mozioa, eta ikusten dugunez antzeko erantzuna jasoko duen mozioak. Are gehiago, mozioa ekarri eta gero, udal honetako enpresa publiko baten lan egiten duen langile batek eta itsasoarekin harreman estua daukana esan zidan, gurutziontziak ez dutela txikintzen, ez dutela kutsatzen. Guk ez dugu zalantzan jartzen Elkarrekin Podemosek ematen dituen datu guztiak eta ez ditugu berriro errepikatuko. Bai grazia egiten dit, gero aipatzen diren beste gauza batzuk. Hemen aipatu inda nazioarteko hitzarmenak, itsasoari buruz eta kutsadurari buruz. Ez dakit, edonor jakin dezake nazioarteko uretan joaten garenean, hor nazioarteko hitzarmenek eta eragin gutxi daukatela, eta zergaitik ez dagoelako inork hitzarmen horiek betearazteko gai denik. Baina horren inguruan, nik komentatuko nizueke liburu bat, Ian Urbin kazetariak idatzitakoa, Ozeano sin ley, eta hor badaukazue baita ere gurutxontziek daukaten eragin kaltearen inguruko erreportai bat. Baina hortaz aparte, el tema de las competencias... Badago gai bat, eskumenena, niretzat barregarria dena beti. Hala, eskumena da kapitania maritimarena. Ondo da. Nik ez dakit non bizi diren. Baina badakit, hemen bizi garenok getxotarrak garela. Eta gu jaten ditugula gurutzaontziak eta bere ondorioak. Beraz, gure eskumena izan edo ez, uste dut, erantzukizuna dela gurea, ezta? Kezkatu behar gara, bere ingurunean edo gure ingurunean sortzen diren jarduerekin. Jakiteko, zein den horien eragina osasunarengan eta planetaren osasunarengan. Beti aipatzen dugu ekonomia zirkularra eta denok aipatzen dugu gutxiago kontsumitu behar dela, baina hori ez da egiten gauza bera egiten, hau da bizitzan egin dugun guztia behin eta berriz errepikatzen. Ez, ziurazki, ingenieritzaren ikuspegitik, gurutzaontziak zoragarriak dira, baina estetikaren ikuspegitik niretzat feismoaren kolmoa dira, baina norbaitek oporrak egin nahi baditu 5.000 pertsonekin flotatzen duen kutsa batean, bere eskubidea da, ezta? Baina pentsa zer egin behar den flotatzen duen ontzi hori mugitzeko. Zer nolako ondar urak sortzen dituen. Portuan ez dira itsasora botatzen, faltasena, ezta? Nazioarteko uretan gertatzen dena ikusi beharko genuke. Energia asko kontsumitzen da, baina ez horiek mugitzeko ontzia. Energia kontsumitzen da mantentzeko, zerbitzuak emateko, zinema aretoak mantentzeko, klimatizatutako igerilokoak mantentzeko, hori ez da doan. Klima aldaketa errealitate bat da. Eta eguzki plaka jarri zoiek ez dugu lortuko. Bai, jarri behar dira, aizerrota jarri behar dira eta beste gauza asko egin behar dira, baina badago kontu bat oinarrizkoa dena, eta hori da kontsumismo ereduak aldatzea, kontsumo ereduak aldatzea. Gurutzaontzien turismo eredua zarkituta dago eta zarra da. Beraz, planteatzea abantaila bat dela edo lorpen bat dela aurten gurutzaontzi gehiago etortzea edo gurutzaontzien denboraldia hastea da moskitoak udan etorriko direna abantaila bezala
ikustea gauza bera da, ez da abantaila eredua aldatu behar da, eta ikusten badugu zer usten duten, oso gutxi da. Autobusak sortzen dituzte Riosara edo Donostira joateko edo Guggenheim ikusteko, beraz Getxon nahiko gutxi usten dute, eta behin bai, gauza bat utzi zuten. Kirol proba bat eten zen autobusak pasatzeko, adibidez, hori bai utzi zuten. Hori izan zen bere ekarpena, horregatik uste dugu badela udal honen eskumena kezkatzea ingurumenaren osasunarekin, bertan bizi direlako bere herritarrak. Eta ez dakit non bizi diren Kapitania Maritimako biztanleak edo pertsona, baina badakigu non bizi garen gu. Eta guk arduratuta gaude, guri interesatzen zaigu gurutzaontziak desagertzea. Eredu hori zaharkituta dagoelako, turismoa bestela egin beharko litzateke, eta bizikletaz joan beharko gara, txinara luzeagoa izango da bidea, baina gurutzaontziek ez dute zer ematen. Ez, ingurumenarentzat, ez turismo jasangarria sustatze aldera. Eskerrik asko. Erortza jauna? Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Vamos a ver, esta es una moción que presenta Podemos. Podemosek aurkeztu du mozio hau. Una pequeña mención, ya se lo han dicho. Aipamen txiki bat egitarren, eta jada esan dizuete. Ingurumen politika arlo honetakoa ez da gure eskumenekoa. Todo esto le corresponde al Ministerio de Fomento. Sustapen ministerioa da eskuduna, hau da, Espainiako gobernua. Eta zoritzarrez gogorarazi behar dizuet zuek Espainiako gobernuaren parte zaretela. Beraz, esan ministrari ondokoari esateko. Askoz gauza gehiago lortuko dituzuelako, hemen ez dugu ezer lortuko. En cuanto a las tasas, pues lo mismo lo que Eta tasei dagokienez, gauza bera, hitz egin batzar nagusietako zuen kideekin, eta haiek azalduko dizuete uren tasak nola doazen. Hemen nahi izan arren ezin dugulako zer egin. Bukatzeko, goazen, interesatzen gaituen gai horretara. Getxoren eta bere biztanleen aurrerapena eta babesa. Bilduko kidentzat, bi gauzatxo. Lehenik eta behin, erakunde salkatzaileak daude eta nabigatzeko orduan haiek salkatzen dituzte urak parametro batzuen arabera. Itsasontziak behar bezala erabiltzeko. Bigarrenik, itsas hitzarmen asko daude. precisamente para que no pase en alta mar lo que usted dice. Itsasontzi batzuetarako, gero, itsasabalean zuek salatutakoa gerta ez dadin. El progreso de Getxo. Y el progreso Eta zer da garrantzitsuena? Getxo. está fundamentado en el turismo. Eta gaur egun Getxok turismoa behar du. Etorkizunera begira, badakigu gure udalerria bultzatzeko modurik onena turismoa sustatzea dela. Gu pozik gaude, gurutzontziak datozelako, zenbat eta turista gehiago beto Getxorentzat, aurrerapena izango direlako gure udalerriarentzat. Beti bezala, arazoa da, turistak datozela, autobus hartu eta ies egiten dutela. Gobernu taldearen partetik zer ikusi dugu orain arte? Partxak ikusi ditugu, baina ez neurri handirik. Zergatik guztio dakigu. Bere garaian ere esan nuelako, 2012an. Bona heltzen diren turistek bidaia kontratatzen dutenean, ez dakite Getxora datozenik ere. Bilbora datozela uste dute eta irteera kontratatzen dituzte. Eta ona datozenean guk esaten diegu zer egin dezaketen. Badituzte, hala ere planak jada eginda, hasiera-hasieratik, eta pena dago hasiera-hasieran ez gaudela hor. Eta Rioja, Guggenheim eta Donostiaren pare ezin dugu gure produktua saldu. Guk ona iristen direnean saltzen dugu gure produktua, eta jada ona iristen direnean dena daukate antolatuta, eta ez dakite Getxora iristen direnik ere. Bukatzeko zer esan nahi dut, pila jarri behar ditugu. Zoritzarrez, gurutzontziak ona, Getxora heltzen direnean zer ikusten da, kirolportua, eta penagarria da. Tartetxo bat dutenean ez dira kirolportura jaitxer egiten egoera penagarrian dagoelako. Eta lizitazioak eta neurriak ikusita, kirolportuaren ustiapenako pastiru digoera asko betoko denik, Nik biziki eskatzen dio gobernu taldari pila jartzeko, azoketara joateko, eta Bilbo, Errioxa eta Donostiaren pare, gurutzontzietako pertsonen jomuga gisa Getxo saltzea, Getxoz gozatzea, ostalaritzaz, arkitekturaz, ibilaldiez gure udalerria turistarentzat
una maravilla. Es que podemos Ba, hacer bikaina cosas izan que daiteke, no benetan. saben que tenemos, Baina ez pero que no dakite saben guk porque zer no hemos daukagun, hecho ez los dakite deberes, no hemos ido a las etxeko lanak ferias egin a ez vender ditugulako. nuestro producto. Gure Y si no, produktua ustedes, saltzera por favor, soketara se joan van a las eskarelako, ferias. eta horregatik Y no es jarri que pila, que jarri pilak, eta ez egon zain. mira, Ez egon turistaren esto zain. vamos a ver si nos da tiempo. Turistak ez du zango, Ya no ai les da begira, tiempo nik ez nekien hau porque ya zegoenik, por cosas. denbora badut, ba, ikusiko dut. Ba ez, beste zerbitzu batzuk kontratatu dituzte jada, eta ez dago astirik. Kasko. Bai. Arre jauna. Eskerrik asko, Kate. La de cosas que podría decir... Zenbat gauza esan ditzakedan atzera behiratuta. Gure kaia existitzen da bat alderdi popularraren kontran. Ez zenuetelako babestu, kaia egitea, hori da historia. Baina guazen ba, orain mozioaren proposatzaileei erantzutera. Ba, gai honetan zo proposatutako ondo interpretatzeko saiatu naiz testu inguruari erreparatzen. Estatu maila kontutan hartuta. Espainiako gobernuaren parte zaretenez, ba, udalerri mailan baino bestelako irismen bat izan beharko du proposamen honek. Baina nik ez dut irismen hau aurkitu Unidas Podemosek 2022ko proposatutako egindako proposamenetan, zergarloan behintzat. Mozio bat aurkitu dut, Malagan aurkeztutakoa zuen taldeek, eta bertan eskatzen da ingurumen programa desberdinak aztertzeko, gurutzontzien eragina murrizteko. Eta mozio horretan ez da hemen bezain beste eskatzen. Kadizko udalean ere bila ditu naiz, bertan kaia dutelako eta gurutzontzi handiak iristen direlako, 273 gurutzontzi 2022an, hau da, Bilborako aurreikusitakoa, baino 3 aldiz gehiago. Eta bertan ez da, Kadizen ez da horrelakorik aurkeztu. Beraz, tokiaren arabera, kezka desberdina da. Hori bai, Kadizko badiaren portu agintaritzan, itsasontzi gehiago pasatu dira. Egoera aztertzen saiatu naiz eta ikusi dut Kartagenako portu agintaritzak zer adierazi duela. Europar Batasunak CO2 isurpena kontrolatzeko sistema berria onetsi duela eta horrek kostuak harriko duela. Eta portuko agintaritza horretatik diot Europar Batasunaren ingurumen legeria berri hori izapidetze biden dagoela oso garesti atera diezaiekela portu agintaritzei. Izan ere trafikoaren parte bat beste portu batzuetara joa daiteke. Zehazki Afrika iparraldera. Bertan tasa horiek ordaindu behar ez direlako. Baina, gero hasi naiz ikusten Europako batzordean aurkeztu den lege multzoa, eta bertan arautu egiten da berotegi efektuko gazen isurpenak murrizteko konpromisoa. Eta zuek babestu duzuen zerbait da, eta bertan itsasontzi merkanteak barne hartzen dira. Tasetarako. Beraz, ziur guztiok lortu nahi duguna dela mundu mailan isurpena murriztea. Eta arauak behar ditugu hori lortzeko. Bestela, paradisu fiskalak sortuko dira CO2 isurpenetarako. Eta hori ez diot nik. Bestalde, gurutzontzien sektorea ere legeria prestatzen ari da CO2 isurpena murrizteko. Baina, gauza da, prezio batzuk ezarri beharko direla gurutzontzi guztiek, prezio horiek ordaindu beharko dituztela jarduera mantentzeko. Isurtzen duten CO2a ordaindu egin beharko dute, beste toki batzuetan konpentsatuz. Era berean, ikusi dudanez, eta labur bilduz, estatu mailako politika eskatu da, portu guztiak ministerioak eta egoki diren eragileak barne hartzen dituena. Guztiek batera Europar Batasunak ezarritako helburua lortzeko alik eta pe laburrenean. Eta aia 3 batzuek esan da diogu. Kontu zaila da, eta uste dugu udalerri mailan ezin dela landu. Gure eskumenetatik haratago doalako. Horrek ez du esan nahi, airearen kalitatea kontrolatzen ez dugunik. Hori portuko auditoretzetan egiten da, eta webgunean kontsulta daiteke.
kontrolatzen dulako eta EH Bilduri izan behar diot, bezaki Pasaiako portua ezagutzen duzuen. Gurutzontziren bat edo beste heltzen da. Han ere zerbait egin dezakete. Ea posible den. Horregatik guztiagatik, kontrako bota emango diogu mozio honi. Eta Europar Batasunak esandakoa egingo dugu. Eskerrik asko. Oliver Lespe Andrea, bigarren txanda. Bueno, varias cosas. La primera, Hainbat gauza. me ha sorprendido un poco. Lehenik eta behin, harrituta nago. Concejala Arregui, parece ser que está diciendo Arregi que como Unidas zinegotziak Podemos dio, Unidas Podemosek ez duen ez hitz egiten gurutzontzien inguruan beste toki batzuetan, guk geuk ez dugula eskumenik oleako proposamenak egiteko gure udalerrian. Harrituta nago benetan. Izan ere, udaltalde guztiok daukagu eskumena udalerri mailan, nahi dugun arazoen inguruan aritzeko. Gure udalerrirako ezinbestekoa bada. Zuentzat hau garrantzitsuz izatea beste kontu bada. Baina gu proposatu ezin izatea, Unidas Podemosek ez duelako aipaturekin, hori, benetan harrigarria da. Kadiz da, Malaga, da getxo. Eta ez ditugu arazo berdinak. Hala ere, guk eskatzen dugu, aztertzeko gertatzen ari dena. Izan ere, gurutzontziak hartzen ditugu gure udalerrian, eta beraz, uste dugu, oraindik zerbait egin dezakegula. Egia da, Europatik gidalerroak etorri direla, araudia daudela, orain izapidetze bidean daudena, eta ziurrenik komentatu dugun kontu guztia tasa berdearena iritsiko zaigu, eta getxo apuntatuko da, hemen tasa berdea ezartzeko, kutsadura hartzen duen portua delako. Zer esango dizut dena den? minimizar los efectos de la contaminación. Kutsaduraren ondorioak murriztaren kontu hau, momentu honetan ez dago oso kontu larria, eta airaren kalitatea ez da txarra. Las cabinas donde creemos que deben estar ubicadas o no, pero ez dut esango kabinak toki egokian dauden ala ez, baina hala ere nik uste dut ezin dugula esan zate baterako autoek kutsatzen ez dutenik, airaren kalitate hona izateagatik. Eta orain ezin duzen esan da, gurutzontziek ez dutela kutsatzen. Airearen kalitate hona izanagatik. Harrigarria benetan. Bestalde, kontutan izan behar dugu, Petronorren ondoan bizi den pertsona baten osasuna ere ez dela izango beste toki batean bizi den pertsonaren osasunaren bestekoa, edo Etxebarri baten bizi dena, edo hemengo batena, haren ate aurrean ez direlako gurutzontziak gelditzen. Hala ere nik uste dut, osasun arloan, kontu zibili behar garela, eragina ez da berbera toki batean edo bestean, eta oraindik ikusten dugu eragina txikia dela, baina ez gara zain egon behar urteak igarotzeko zain. Exigentzia Europatik etorri arte. Bukatzeko, esan dut eztabaida ez da gurutzontzien ingurukoa bai ala ez. Baina alderdi popularrari zera esan nahi diot. Nik eskatuta nago, guk eskatuta gaude. Behar bada ez da gu gehien babesten dugun turismoa, eta kontua da, maila ekonomikoan ez digula beste munduko onurarik ekartzen gure udalerrian. Vale, y que realmente no dan ningún impacto. Simplemente para comentar que estoy de acuerdo con Komentatzeko, zuek esandakoarekin ados gaude. Hombre, yo no pensaba contestar, pero ya que me dicen... Bueno, ni ez ninden erantzutekoa, baina bueno, getxoren kontu konservazionala denez, esan behar du zerbait. Horren kezkatuta bazaude, deituko diet eta galdetuko diet Pasaian zer egin duten. Baina getxoren kasuan egia da ez dela planteatu gurutzontziak desagerraraztea, planteatu da azterketa bat egitea ingurumen eragina neurtzeko. Eta tasa berdea, kobratzeko. Eta nik uste du gero aldundiak ezarri beharko duela tasa. Baina modu asko daude tasak ezartzeko. Batzuetan, tematzen gara, bizitatzen gaituzten pertsonak hemen mantentzarekin, baina eredu ekonomikoari ere reparatu behar diogu, izan ere, irteerekin irabazi egiten dute gurutzontziek. Zergatik ez du salduko getxo dirurik ematen ez badio, gu egimera jenta bidaltzak ematen du dirua, eta hau negozio bada. El planteamiento es... El nuestro, por lo menos. Gure partetik, planteamendua zein da, hausnarketak egin behar dugula ereduaren inguruan. Parece normal
que esos mastodontes... Normala iruditzen zaigu, solairu horietako mastodonte horiek hemen aparkatzea. Aparkatu baino ez dutelako egiten, atrakatu ez, aparkatu. Eta hortik autobusak eta autobusak ateratzea, jendea nonbaitera eramateko, bueltatzeko, eta gero mugikortasun jasangarriaz, ekonomia zirkularraz, eta birziklapena zarituko bagara, una cierta contradicción. Kontrasankorra da kontua. Pentsatzen hasi beharko gara gauzak nola alda ditzakegun, lehen gaizki egin izan diralako. Nola nahi ere, nik Pasaiako portuarekin hitz egingo dut, ikusteko gurutzontzien kaso nola jarduten duten, hortik udal submarinoren baduten galdetzeko eta gauza planteatzeko. Baina, ni nahiko dut hemen egotarekin beste batenarekin kezkatzareko. Eskerrik asko. Elorza jauna. Tomo la palabra de Bildu. Bai, Bilduk esandakoaren arira. Zerbait egin behar dugu bai. Gauza ez da milaka pertsona etortzea autobus batean montatzea eta joatea. Jakin behar dute getzok baduela zer eskaini. Baina hori jakin behar dute sorterrian. Apalza Andreari esan nion bere garaian, turismo arloa sarduratzen zelako berton udalean, eta orain dagokionari diotzet berriro. Sorterritik promozionatu behar gaituzte, eta ez ona iristen garenean. Eskerrik asko, Arregi jauna. Bueno, dos cuestiones. Bi kontu. Me suelta un poco contradictorio, Ibon. Kontrasankorra iruditu zait Ibonek esandakoa. Es una cuestión de aquí o de allá. Esan duzu, ingurumena hemengo edo hango kontua dela. Ez orokorra da, Pasaia zein Getxo, ingurumena guztion kontua da. Europan. Eskumenengatik esan duzu, bale. Eta gero, Alderdi Popular lasai sorterriti promozionatzen dugu. Baina gero gurutzontzietako jendea hona datorrenaz ez gaituztela ezagutzen, ez dakitela urtetan zehar, ez dute ezagutu errealitatea zein den, baina hori askotan gertatu izan da. Eskerrik asko, bozketara pasatuko gara, beraz, mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, kontrakoak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honekin batera 6. moziora pasatuko ginateke, Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztutako mozioa jaietan sexu indarkeria prebenitzeko neurriak ezartzea. Gracias. Bai. Duela 2 urte pandemia heldu zen eta ordutik ez dugu ohiko moduko jairik izan. Jarduerak eta espazioak pizkanaka berreskuratzen joan dira. Murrizketa askorekin, COVID-19 gaitzaren ondorioz bizi izan dugun salbuespeneko egoera dela eta. Aurten lortu ditugun aurrerapen guztiei esker jaiak antolatu eta gozatu ahalko ditugu. 2020 baino lehen egiten genuen bezala. Emakundek beldur barik programaren barruan egindako jaietan emakumeen aurkako indarkeria matxista prebenitzeko tokiko prozesuak sustatzeko gidan adierazi bezala, COVID-19 pandemiaren ondoriozko murrizketekin 2 urte igaro ondoren itzuli da kaleko aizia, elkarrekin aizialdiaz gozatzeko aukera. Bueltan dira baita ere, herrietako jaiak. Jaiak askatasunez eta guztiak errespetatuz gozatzea nahi dugu. Horretarako beharrezkoa da erakundeek indarkeria matxista prebenitzeko politikak indartzeko konpromisoa hartzea. Jai espazio inklusiboak eta indarkeriarik gabekoak sortzeko baldintzak bermatu ahal izateko. Eta espazio seguru horiek izateko Getxoko udalak prebentziozko ekimen eta politika publiko ugari ere gauzatu ditzake. Bizkaiko beste udal batzuetan egiten ari diren bezalaze. Jaiak antolatzeko betaurreko morea jantzi beharra dago eta Getxok erronka gehigarria du. Jai ez josita izango baitu da auzo guztietan. Eta herritar ugarik parte hartuko du jai horietan, jai batzorden, erakunden eta kolektiboen bidez. Parte hartze izaerako prozesuak eta disiplinarteko espazioak egiten baldin badira, implikatuta egon behar diren arlo edo zerbitzuekin eta neurriak hartzen baldin badira, emakumentzat ez ezik beste kolektibo zaurgarri batzuentzat ere, seguruak diren jaia lortuko ditugala nola LGTBIQ kolektiboarentzat. Garrantzitsua da hori aipatzeko baita LGTBIQ kolektiboa jarrera eta eraso homofoboak salatu dituela Getxon azken urtonetan. Zalantza gabe, prebenitzea giltzarri da jai hauetaz bakean eta berdintasunan gozatu ahal izateko. Izan ere indarkeria matxista gizarte osoa interpelatzen gaitu. Udalerri batzuetan ala nola hartueian, nonbortzaketa bat egon baitzen ertako jaietan, edo lehioan neurriak hartu baitira eraso sexisten prebentzioa eta hori emandako arreta hobetzeko. Hala, eragile moreak sortu dituzte, eta taberna, kuadrillak, talde feminista, jaielkarteak eta txosnak inplikatu dituzte. Eraso sexistei eta matxistei kolektibo guztiek eman beharreko erantzuna hobetzeko.
Behar duena laguntzeko aukera sartu dute txosnaguneko puntu morean abiatuta. Etxerako buelta lasaitasunez eta inolako arrisku gabe egiten dela bermatzeko. Udalerriko puntu beltzak edo arriskutsuak itxi dituzte auzo edo zona bakoitzeko jaialdietan. Seguruak ez diren espazioak egonez daitezen. Zaintzen diren komunguneak jarri dira, jai esparruetatik hurbil polizia dagoen espazio seguruak izan daitezen. Emakunde gomendatutakoa abian jartzen ari diren hurbileko udal batzuek egindako adibide batzuk besterik ez ditugu eman. Eta hori da hain zuzen ere Getxon egitea nahi duguna. Izan ere, indarkeria matxista existitzen den bitartean neurriak hartzen eta ahalik eta gehien inplikatzen jarraitu beharko dugu. Sexu indarkeriari lotuta dauden edo ezinbestean aiziako espazioekin erlazionatzen diren jokabideak normalizatzen dituzten jardunbide sozialei aurre egiteko. Aurreko guztia dela eta Elkarrekin Podemos udaltaldeak honako erabaki proposamen hau egiten dio Getxoko udalbatzari. Bat, Getxoko udala kulturarloarekin koordinatuta, askotariko eta disiplinarteko lantaldea osatuko du. Lantaldeak aintzat hartuko ditu gazteria, berdintasuna, udaltzaingoa, euskara eta bar. Zerbitzu horiek zein egokitza jotzen direnak. Eta lantaldearen helburua jai esparru antolatzea eta udako jaiei dagokinez indarkeria matxistaren aurkako prebentzio neurriak naiz baliabideak ezartzea izango da. Beti ere emakundek igarritako gida eta beste udal batzuetan ezarretako jardunbide horiek aintzat hartuta. Bi, Getxoko udala kulturarloaren bidez jai batzordekin eta mugimendu feministarekin arituko da lankidetzan, behar duten pertsona guztiei laguntza eskaintzeko. Etxera lasaitasunez eta segur itzuli daitezen, hurbileko beste udalerri batzuetan egiten ari den bezala. Hiru, Getxoko udala ostalaritzako sektorarekin eta jai batzordekin arituko da lankidetzan, taberne, konpartzek eta txosna kudeatzen dituzten kolektibo jai esparruak denon artean espazio seguruak izan daitezen lortzeko moduari buruzko informazioa eman dezaten. Lau, Getxoko udalak ikastetxetarako programa didaktikoen barruan jasoko du jai esparruetako sexu indarkeriaren gaia eta garrantzi berezia emango zaio espazio horitara joateko adinean dauden ikasleen mailetan etengabeko pedagogia sartze aldera. Eta bost, jaien ondoren Getxoko udalak balantze bat egingo du eta emaitza publikoak izango dira. Jendeak jakin dezan nola igaro diren jaiak eta udalak eman duen erantzuna. Zerkako bat. Dugu. Es la misma. Bueno, pues en este punto, igual que en el anterior Puntu honetan, EH Bildun aurreko mozioan bezalase, emendakin bat daukagu, eta irakurri egingo dut. Interpretazio kabinatik barkamena eskatu nahi dizuegu testua pasatu ez digutenez eta irakurriko denez, interpretazioa bermatu ezin dugulako. Sensibilización en contra de la violencia machista, con el objeto de tener unas fiestas libres de violencia, seguras y fomentando el respeto entre toda la ciudadanía. 2. La campaña tiene una perspectiva interseccional, reforzando la sensibilización y prevención de conductas machistas, LGTBI-fóbicas, racistas y xenófobas, unido a nuestro plan de estrategia antirrumores. También se promoverá el uso saludable del tiempo de ocio y fiesta. Asimismo, se aumentarán las acciones de prevención y sensibilización para el conjunto de la población, con el objetivo de tener unas fiestas seguras y libres de violencia. 3. El Ayuntamiento de Getxo colaborará en coordinación con las diferentes comisiones de fiestas, hostelería, chotmas y otros agentes activos de las fiestas en la creación de los agentes morados, Eragile Moreak, así como en su promoción mediante su formación en materia de violencia para dar una mejor respuesta en caso de que éstas ocurran. Bueno, gracias, a pesar de que hay algunos puntos... Bueno, eskerrik asko egia da, ados egon gaitezkela puntu batzutan esate baterako Eragile Moreen kasuan guk ere gure mozioan aipatu baitugu, eta badakigu kanpaina intersekzionala garrantzitsua eta interesgarri izan daitekela, baina gure ustez EH Bilduk aurkeztutako bezalako mozioa da, baina kanpainetan zentratzen da zuena eta guk esaten dugu falta zaigula mugimendu feminista eta kanpainak uste dugu egin direla, beti egin izan direla eta beste gauza batzuk egin behar direla uste dugu. Beraz, eskerrik asko, emendakinagatik gauza batzuekin ados gaudelako, baina ezin dugu onartu. Defentsiara pasatuko zara, orduan. Bueno, las mujeres tenemos derecho a disfrutar una vida plena y libre de... Emakumeek eskubidea dugu indarkeriarik gabe bizitzeko, arretaz eta beldurrarekin ibili beharri gabe. Gure borondatea errespetatzeko eskubidea dugu, inongo aitzakiari gabe. Mugimendu feministak urteak daramatza esanez gaueak, tradizioak, jaiak eta bar gureak ere badira eta parte hartu nahi dugu, berdintasun osoz eta askatasun osoz.
Generoa ezin da arrisku faktorea izan kalera ateratzen garenean. Nahi dugun egin nahi dugu beldurre sentitu gabe. Sexu abusuak eta jasarpena emakumeen aurkako indarkeria mota dira, baita beste nortasunez normatibo batzuen aurkako indarkeria mota ere. Gainera, kasu gehiago ematen dira jaietan eta isialdian. Ez dira kontu puntualak. Kontinuum bat da, diskriminazio eta indarkeria kontinuum bat. Honek erakusten digu ez garela askatasun osoz bizi. Horregatik, eta kontutan izan da urten berriro ere jaia normaltasunez izango ditugula 2 urteren ostean, uste dugu badela neurri handi nahiagoak hartzeko garaia, indarkeria matxista prebenitzeko. Aurten gainera, gida bat daukagu, emakunderena, mozioan aipatu bezala. Hala, udaloi metodologia bat eskaini digute emakundetik. Herrietako jaiak betaurreko morekin antolatzeko, eta guztion artean biktimentzako protokoloa egiteko. Vale, repito, es que me estaba distrayendo, disculpar. A ver, en definitiva, Azken finean, jarraibideak eman dizkigute, indarkeria matxista jaietan prebenitzeko. Baina horretarako, talde anitza eratu behar dugu, disiplina artekoa, eta udaleko erremu desberdinak inplikatu behar ditugu. Guretzat, talde hori izatea ezinbestekoa da. Jardunbide egokien adibideak ere baditugu, arlo honetan. Beste administrazio edo tokiko administrazio batzutatik, Ortuella edo Leioan. Uste dugu, getxon ere adibideak aintzat hartu ditzakegula eta guk ere zerbait egin dezakegula. Hori eskatzen dugu mozio honetan. Gainera, adibide zehatzak eman ditugu, eragile moreen esate baterako. Horregatik eskatzen dugu mugimendu feministarekin eta jai batzordarekin elkarlanean neurri hauetako batzuk hartzeko. Laguntza eskaintzea pertsona batek etxera bueltatzeko laguntza behar badu. Nik pertsonalki ez dut laguntzailerik nahi, baina ekintza positiborako neurriak hartu beharko ditugu, esate baterako, emakumeak tokiko administrazioetan, administrazio publikoetan, zein politikan berdintasun baldintzetan egoteko, eta kasu honetan badaude emakume batzuk laguntzaile behar dutenak etxera joateko eta eskatzen dute laguntza hori. Kuadrillak, talde feminista, jai batzorda guztiak inplikatu behar ditugu, guztion artean jarduteko sexu jasarpenen aurrean, eraso matxisten aurrean. Informazio puntuak ere eskaini beharko ditugu, jaietan nola jardun jakiteko eta ikusteko nola egin ditzakegun jai seguruak. Era berean guretzat ezinbestekoa da eta gainera interesgarria deritzot, programa didaktikoak egitea hezkuntza zentroetan, baina egiten direnean sexu indarkerian ere zentratzea ezinbestekoa da. Mozioan azkenik eskatu dugu ebaluazio publikoa egitea hartutako neurrien inguruan. Horrela, herritarrek ikusiko dute nola jarduten den eta konturatuko dira arazoa larria dela. Eskatutako neurria beharrezkoa dira, eta txalotzeko modukoak ere bai, egingarriak udalaren partetik. Berdinsarearen baitan lantzen ari diren neurria dira, eta barne hartzen ditu jai batzordeak, eragile ekonomikoak, mugimendu feminista eta udaleko eremu desberdinak. Horrek ematen dio zeharkakotasuna borroka honi, eta guztiok elkarlan araitu behar dugu. Amaitzeko berriro diogu elkarrekin getxotik, herriko jaiak inklusiboak izatea nahi dugula, diskriminazio eta indarkeria matxistarik gabekoak. Gure ustez, benetako berdintasuna arlo guztietan lortzen dugunean, indarkeria matxista desagertuko dugu, eta horretarako herritar guztien lana behar dugu. Eskerrik asko, Díaz Banderea. Mi esker elkate Andrea, kampainas entendemos como un Bueno, kanpainak ekintza multzoa dira, sentsibilizaziorako eta prebentziorako. Horretan arituko gara, jai batzordekin batera, eta elkarteekin batera. Proposamenean eskatzen da talde bat sortzeko, lantalde bat, eta hori egiten ari gara. Kulturatoarekin batera eta arloekin batera. Eskatzen zaigu baita ere, kultura arlotik jai batzordekin lanean aritzea, esan dugu, bilera bat deitu dugu haiekin, izan ere, haiek antolatzen dituzte jaiak eta haiekin harremanetan egon behar gara. Baita gainerako eragilekin ere. Argi eta garbi mugimendu feminista doietako bat. Zuen akordio proposamenean eskatzen zaigu ostalaritzarekin lankidetzan aritzeko, eta esan dugu ezinbestekoa dela ostalaritza. Kanpaina hauek egiteko.
Elkarrekin Podemosek kanpaina zein edozein izen erabili. Laugarren puntuan eskatzen digute hezkuntza zentroetako programa didaktikoetan kontu hau barne hartzeko, jaien ingurua ere kontuan hartuta. Baina urteak daramatzagu hori egiten. Indarkeria matxisten prebentzioa lantzen hezkuntza zentroetan, baita hezkuntza afektibo-sexuala ere. Era berean, eskatzen digute jaien ostean balantza egiteko. Eta bai, ebaluazioa egin nahi dugu eragile guztien artean jaiak igar ondoren. Beraz, guri iruditu zaigu gure proposamenaren kasuan, bai, ados gaude zuek esandakoarekin, baina gure proposamena osoagoa zen. Ikuspegi intersekzionala barne hartzen duelako, hau da, emakumeenganako indarkeria ez gain, LGTBI-fobia, xenofobia eta rasismoa barne hartzen dituelako adikzioak barne, eta horregatik aurkeztu dizugu proposamena, gure aberasgarriagoa dela uste dugu. Hala ere, egia da, eta ados gaude zuek esandakoarekin, zuek esandako guztiarekin, eta horregatik abstenituko gara. Eskerrik asko. Bildutik. Ez? Bai. Maseda Andrea. Bueno, esta moción va más o menos... Mozio hau gurearen antzekoa da. Aunque es verdad que en 2 puntos no estamos... Hala eta guztiz ere, 2 puntutan ez gaude erabat ados, eta gustatuko litzaiguke bi ohartxo egitea. Lehenik eta behin, lehenengo puntuan, aipatzen da lantalde bat sortu behar dela jaien esparrua esartzeko, eta jaiak, jai batzordeak antolatzen ditu bakoitzak bereak, eta uste dugu hala izan behar dela bastalde, uste dugu komunikazio ezarri behar dela, eta koordinazio egon behar dela batzordeen, mugimendu feministaren eta udalaren artean horrela prebentzio neurriak sustatzeko. Hala, bigarren puntuari dagokionez, uste dugu arriskutsua dela etxera laguntzea nabarmentzea, horrek aldatzen duelako muina, guk ez dugu behar norbaitek laguntzea etxera seguru sentitzeko. Zer behar dugu? Gizonek erasotzeari ustea, eta jasarteari ustea. Horregatik fokoa jarri behar da gizonengan, erasotzen duten gizonengan, eta zentzu horretan egin behar dira kanpainak. Esan behar dugu, ez dugula jasango inolako erasorik, ez jai inguruan, ez hortik kanpo. Horrela, seguru eta azke joango gara gizonek barneratzen dituztenean ideia horiek. Bestalde, aipatzen da koordinatu behar dela kulturetxearen bidez jai batzordeekin eta mugimendu feministarekin. Horrela laguntza hori emateko etxeraino emakumei, eta zentzu horretan ez dakigu zer esan nahi duzuen. Agien esan nahi duzue, batzordeek eta mugimendu feministak egin behar dituztela, ekintza horiek eta hala bada ez da bideragarria baliabide pertsonal nahikorik ez dagoelako. Hala, jai egunetan, pertsona horiek jaiak antolatzen dituzte, txandak egiten dituzte txosnetan eta noski, programazioaz gozatzen dut ere bai. Eta udaltzaingoak egin beharko baluke lan hori, laguntzeanen lan hori, lehen esan dugun bezala, guk ez dugu uste egokia denik. Hala. Badaude gauza batzuk guretzat egokiak ez direnak, baina, lehen esan dudan bezala, eraikitzearen alde gaudenez, ez beste batzuk bezala, alde bozkatuko dugu, mozioaren alde bozkatuko dugu, esan dakoagatik, mila esker. Eskerrik asko. Mila esker. Gororza jauna. Gracias, señora. Eskerrik asko, alkate Anderea. Nosotros somos de sumar... Guri gustatzen zaigu batzea, eraikitzea eta eskatzea. Guk eskatzen dugu gure kaleak seguruak izateko, eta mozioak aurkezten ditugunean eta alde edo aurka egiten dugunean, hori egiten dugu, bilatzen dugulako lasaitasunak gure kaleetan, baita segurtasuna ere. Eta gure helburua da, inork ez izatea beharra, beste norbaitek laguntzeko etxeraino, eta inork saiestu behar ez izatea zenbait ibilbide. Hori da, guk gehitu eta azpimarratu nahi duguna. Eta mozio honetan zentratzen banaiz, Elkarrekin Podemosek aurkeztutakoa, alegia, lehen esandakoa aipatu besterik ez daukat. Harrigarria da, zioen azalpenean, mozio honetan, aipatzen direlako neurri zehatzak. Hala eta guztiz ere, zedapen partean, EH Bildurik gertatu zaiona, gertatzen zaio mozio honi. Eguzkiari brindiza egiten zaio, besterik gabe, birpasatuko ditut 3 neurri. Guk neurri zehatzak eskatzen ditugu, segurtasuna bermatzeko kaleetan. Besteak beste eta adibide gisa jarriz Barakaldoko udalerria, panikoaren botoia aipatu dugu telefonoentzat eta doan.
Barakaldok ezarri zuen bideozaintza lurpeko pasabideetan, adibidez. Eta zenbait neurri egin dira beste leku batzuetan eta ematen du alderdi politiko guztiek bilerak aipatzen dituztela, batzordeak aipatzen dituztela, baina ez dituztela eskatzen neurri zehatzak. Eta horrek eramaten hau esatera eta bukatzera noa. Denon artean zer esaten diegu herritarrei? Esaten diegu, gaztelaniaz esaten den bezala, sálvese quien pueda. Norberak bere neurria jarri beharko ditu jaietan. Gobernu taldeetik ez dagoelako neurri zehatzen proposamenik eta gainera oposizioko taldeek ez diote zer eskatzen udal gobernu taldeari neurriak har ditzaten bileretatik, kongresuetatik eta parte hartzeetatik harago. Bai, entitate askorekin ezar daiteke harremana eta oso ondo egingo dute, baina askoz gehiago eska diezaiokegu gure gobernu taldeari. Hori baita bere erantzukizuna, mila esker. Hori artean, ez? Beraz, bigarren txanda bat, bai? Hori dela espeia. Bueno, por comentar. Komentatzearren, lehenik eta behin, guk uste dugu Emakunderen espiritua hori dela gida sortzean. Emakundek hori egin du eudelekin eta aldundiekin, txertatu du berdintzarean gida hori eta hain zuzen ere gida hau sortu eginda horri erantzuteko. Hala, lehen kanpainak egiten genituen eta sentsibilizazioa sustatzen genuen eta hori oso ondo dago, baina ematen du ez dela nahikoa. Beraz, gida hori sortu da esateko. Aurrera pauso bat eman behar dugu, harago joan behar dugu, eta handizaleak izan behar dugu, eta ez dugu guk idatzi edo EH Bilduk. Emakundek idatzi du, Emakunde Eusko Jaurlaritzaren menpekoa da, eta guk uste dugu denok gauzak parteka ditzakegula, horregatik deigarria da. Orain, gizarte kohesioko zinegotziaren erantzuna entzun ostean, bitxia da, esan dute bilerak egiten dituztela eta topaketak egiten direla, eta bide batez, bilerak ez dira azaldu batzordetan, egin ziren bilerak, egin ziren galderak jaien inguruan, baina esen hori aipatu. EH Bilduk egin zuen galdera eta ez guk, eta esen hori aipatu. Baina bestalde eta horrez gain, uste dugu, esaten dutela, betetzen dutela emakundeks esaten duena. Disiplina arteko talde bat sortuko dutela, baina gero emendakin bat aurkezten diote gure mozioari, eta taldearen kontua kentzen dute. Beraz, zentzu horretan, guretzat ez da koherentea esatea hori egiten duzuela jada, baina gero kentzea emendakinean. Helburua izan da kentzea eskaera hori. Guk eskatu dugu taldea eta hori kendu da. Horregatik, lehenik eta behin azpimarratu nahi nuen deigarria dela, bestalde. Galdera batzuk egin dira EH Bildutik eta guk proposatuko genuke laguntza eskaintzea etxeraino Leioan, hori egiten du mugimendu feministak eta funtzionatzen du. Guk ez dugu neurri zehatzik proposatzen eta alderdi popularrari erantzunez, ez dugu jasotzen neurri zehatzik, bai mugimendu feministak, bai jai batzordeek, bai udalak, ezar dezaketelako zer den egokienak getxon. Horregatik esaten dugu oso argi, aztertu behar ditugula beste jardunbide egoki batzuk hemen martxan jartzeko. Adibidez, laguntzari dagokionez, ikusi beharko genuke zer pentsatzen duen mugimendu feministak. Mugimendu feministak erakutsi du emakumeen etxeak odea dezakeela eta gian hori egin dezake. Guk ez dugu nahi santurtzin bezalase egitea laguntza hori guardaespaldasak ordainduz, hori ez da interesgarriena badaude, eragile moreak deritzonak. Eta figura hori oso positiboa da. Eta arriskutsuak diren puntuak iztearen ideia guretzat egokia da. Baina zer nahi dugu? Orain funtzean nahi duguna da beltzez jartzea zuriaren gainean zer den egokia eta zer ez horretarako oso garrantzitsua da talde hori sortzea. Ematen du hori ez dela argi eta garbi islatzen. Eta orain nik uste dut El equipo de gobierno no debe pretender tomar medidas por sí solo. Gobernu taldeak ez du neurririk bakarrik hartu behar. Ez, beste eragile askorekin koordinatu behar da, mugimendu askorekin, ekonomikoekin, mugimendu feministarekin eta oposizioarekin. Jai hauetan ez analizateko emakumeak libre eta seguru sentitzen direla. Yo no iba a intervenir porque este debate creo que se está haciendo eterno. Nik ez nuen hitz egingo eternoa delako, orain, amaigabea delako eztabaida hau. Hala, emendakina bitan irakurri dut, baina hala ere, berriro ere leporatzen digute neurri desberdinak aurkeztu nahi izatea jaietarako bakarrik eta ez dakit. Berriro ere esango dut, Getxoko udalak sustatuko ditu jai batzordekin zenbait neurri eta beti ere emakunderen gida jarraituz.
Eta 3. puntuan Getxoko udalak lan egingo du koordinazioan jai batzorde desberdinekin, ostalariekin, txosnekin eta beste eragile aktibo batzuekin, zentzu horretan. Ez dago besterik esateko benetan, nik uste dut argi dagoela. Pues yo tampoco iba a intervenir, pero a mí... Nik ez nuen hitz egingo. Baina, niri esaten didate jai batzordei gonbidatu diezuela, baina mugimendu feministek ez dutela informazioa, ez dutela jaso gonbidapena uztailaren 11-arako. Beraz, eztabaida amaigabea izango da, noski, eta zuretzat amaigabea izango da, eta zuzara berdintasun arduraduna, baina niri iruditzen zait nahiko surrealista egoera. Hau, ez gonbidatu izana mugimendu feministako kideak, eta horiek dira garrantzitsuenak. Gure inguruan ari gara hitz egiten, ez da egia, bale, ados, nik hitz egin dut batzuekin eta esan didate, gonbidapena ez diezuela luzatu agian gezurretan ibili dira, ez dakit. Norbaitek jo. Beraz, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, Bildu eta Elkarrekin Podemos, kontrakoak, abstentzioak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta Uriarte Anderea. Eskerrik asko alkate Andrea, eta egun ondan hori. Lehen esan dako moduan be, ostabere, pena bat emendakin joan hartu izan ere espirituagaz orokorren bat egiten dugulako. Eta arrazoia da, orain dino, haratago joan gura izan dugula mozinonegaz, beste fobia batzuk, beste esparru batzutara be, lanean jardun gura gendualako. Beraz, aurreko mozinon esandakoa berretzi gurako noke, hain larria da nekarri dozuen gaia gaurkoa, esan beharrekoa dela dagoeneko lanean gagozala eta ekinean ibiliko garela. Beraz, urte bi daroaguz jai barik, danok gogotzu gagoz, eta jai seguru eta zorientzuak eukidagi guzala opa dutzet getzotarrei zein bizitari. Beraz, jaietan, jai mesedez. Eskerrik asko. Eskerrik asko, eta honez beste 107. puntura pasatuko gineateke, Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztutako mozioa Getxoan cohousing edo etxe bizitza kolaboratiboa sustatzea. Eskerrik asko. Según el informe diagnóstico del modelo Eusko Jaurlaritzako EAEko cohousing ereduaren diagnostikoari buruzko 2008ko txostenaren arabera, azken aldian cohousinga, etxe bizitza kolaboratiboa, etxe bizitza komunitarioa eta erabilera lagatzeko kooperatibak barne hartzen dituen sistema garrantzia hartzen ari da gure lurraldean. Horren arira herritarren hainbat ekimen sortu dira eta administrazio publikoak harmen handiagoa erakusten ari dira, terminoa sartzen baitabiltza araudian naiz plangintza estrategikoan. Txosten horren arabera, cohousing eredua nazio batuen garapen jasangarrirako helburuekin lerrokatzea oso garrantzitsua da. Agenda 2030ko planen barruan estrategiak diseinatzeko sendotasuna baita. Gauzak horrela, Euskadiko hiri agenda, cohousing eredua erabiliz, etxe bizitzaren eta osasun planaren arteko lotura estrategiko sendoa esartzen du. Cohousinga beste dokumento estrategiko batzuetan ere agertzen da. Hala nola, Eusko Jaurlaritzaren 2020-2024ko gobernu programan eta Eusko Jaurlaritzaren 2021-2023ko etxe bizitza plan zuzentzailean. Baita, alokairua sustatzeari buruzko lurralde plangintza etxe bizitza eta garraiotako sailburuaren 2021ko abenduaren 7ko aginduan ere. Udal gobernuko legintzaldi planaren 6. puntuak etxe bizitza partekatzeko modu berriak garatzea, albidetza eta laguntzea dakar, eta cohousing aipatzen du zehazki. Hala baina, orain arte udalerrien proiektu mota hori gauzatu nahi izan duten kolektibo eta kooperatibek administrazio traba eta zailtasun ugari aurkitzen dituzte. Horren bestez, etxe bizitza eskuratzeko modu alternatibo horri ikuspegi zabalagoa heldu behar zaio. Talde, sustatzaileekin komunikazio kanalak eta elkarrizketa hobetze aldera. Bereziki irabazi asmorik gabeko elkarte edo kooperatibak gisa eratu diren kasuetan. Funtzean, cohousing edo espazio komunak dituzten etxe bizitza kolaboratiboen sistemak tokiko giza garapena laguntzen du eta eragin sozial handia du, arrazoizko presioan etxe bizitza bat eskuratzea errazten baitu. Halaber, aldi berean sartze aktiboan mesedetzen du, pertsonen autonomia sustatzen du eta adinekoak egoitza zentroetan sartzea atzeratzen du. Horreko guztia dela eta Elkarrekin Podemos udaltaldeak honako erabaki proposamen hau egiten dio Getxoko udalari. Getxoko udalak cohousing sistemako hiri eta egoitza integraziorako estrategia egingo du apoaren barruan. Kolektibo eta kooperatibek Getxon mota horretako proiektuak garatzea albidetzeko. Horretarako,
Aintzat hartuko dira kolektibo eta elkarte interesdunak, ala nola ametsak sortzen elkartea eta honako gai hauek jorratuko dira. Proiektu pilotuak eta izpide ditugun eredu berriak aktibatu, sustatu naiz laguntzeko planak sustatu eta bultzatzea. 2. Getxoko udalak lurzoru publikoa cohousing sisteman oinarritutako etxebizitzetarako lurzoru publikoaren erabilera lagatzeko, araubidean lizitatzeko edo udal lurzorua erreserbatzeko aukera sustatuko ditu. Halaber, forma juridikoak edo araudiko aldaketak aztertuko ditu, kooperatibako esperientziak edo cohousing sistema bultzatzeko sedez lurzoru publikoaren erabilera lagatze aldera edo bidegarriak diren kokapen pribatuetan txertatzeko, kudeaketa eredu arduratsuari jarraiki. Getxoko udalak motorretako erekinei aplikatu alzaizkien araudiak eta ordenantzak aztertu eta egokituko ditu. Laster argitaratuko dena Euskal Autonomia Erkidegoan etxebizitzen eta zuzkidura bizitokien bizigarritasun baldintzak eta diseinu arauak erregulatzen dituen Eusko Jaurlaritzaren dekretu proiektuan ezarritakoari jarraikiz. Hori argitaratu zen, nik uste dut orain dela bi egun edo atzo. Getxoko udalak lan egingo du administrazio eta kolektiboen informazio eta koordinazio puntu gisa arituko den bulego tekniko eta lehiatila bakarra sortzeko udalerrian etxebizitza kolaboratiboen proiektuak garatzen laguntzeko. Procedora de defensa. Jarraian defendatu egingo dut mozioa. Hala, etxebizitzarako sarbide arazoa dago, presio onargarrietan eta gainera hori larriagoa da getxon erakundeetatik lan egin behar dugu. Ez soilik laguntzak emanez eta berari asko zerbitzuak eskainiz, baizik eta etxebizitza parke publikoan dituz ere bai. Hala, mozio honekin proposatzen dugu egungo etxebizitza ereduaren beste eredu bat sortzeko. Hala, cohousing aukera proposatzen dugu. Oro bat, cohousing etxebizitza komunitarioko eredu bat da, eta Europako iparraldean hedatuta dago. Bertan, pertsona batzuk eraikin batean bizi dira errentariak edo jabeak izan gabe. 50-60 urtez bizi daitezke bertan eta gainera presio merkeagoan. Bertan, biztanleek espazio pribatua daukate etxebizitzarako eta beste batzuk partekatzen dituzte, baliabide publikoak eta pribatuak, eta gainera aktiboki parte hartzen dute diseinuan eta kudeaketan. Azkenengo oso garrantzitsua da. Alde nabarmena sortzen duelako egoitza instalazio handi batekin alderatuta. Ez dugu hitz egiten soilik sistema hori sortzeaz, baizik eta protagonismoa sustatzeaz. Hau da, batzuek soilik jartzen dute dirua dana planifikatuta dagoenan. Eta horregatik hori da ezin duguna nahastu, koliminekin ezin duguna nahastu. Batzuk egiten dira emantzipazioa sustatzeko soilik, baina ezin duguna nahastu. Ezin da nahastu, belaunaldi arteko eraikinekin edo zuzkidura apartamentuekin edo adinekoen egoitzekin. Ezin da nahastu. Laburbilduz, helburua da jabetza, alokairu eta erosketa ereduak ordeztea beste erabilera eredu batzuekin. Mozioaren helburua da formula alternatiboak erabiltzea, cohousinga bezalaxe. Horrela, etxebizitza premiak asetzeko, adibidez gazteen kasuan. Gazte batzuei agian interesatuko zaie bestela bizitzea elkarrekin. Gainera, horrek guztiak lagun lezake nekazaritza edo landa guneen birgaitzean, eta gainera gazte batzuek helburu daukate bere sartzea diseinatzeko kooperatibekin, eta horrela desberdina da independentzia eredu hau. Hala, denok dakigu, batez ere azkenengo urteotan, areagotu direla etxebizitza erosteko aukerak, areagotu dira zailtasunak etxebizitzak erosteko batez ere getxon. Beraz, hau aukera bat da, etxebizitza merkeagoa lortzeko. Izan ere ez daude espekulazioaren menpe eta gainera, sustatzailearen etekinak entzen zaie, eta aukera positiboak daude etxebizitzaren eremuan. Borondate popularren menpe daude, eta horregatik udal askok erabaki dute dagoeneko inplikatzea eta lurzoru publikoa lagatzea. Argik gera dadin, eredua oinarritzen da udalaren lagapenean edo jabe partikular baten lagapenean. Lurzoru bat lagatzen da eta kooperatibak bertan erekitzen du. Bertan, sarrera bat ematen dute eta hilero kuota bat ordaintzen dute erabiltzeagatik, eta horrela, bizitza komunitarioa sustatzen da, autoantolakuntza bermatzen da, eta gainera, kasu honetan udalak edo bestela jabet pribatuak mantentzen du jabetza hori. Laburbilduz, etxebizitza eredu hau ezar genezake neurri hauekin, eta horrela hau lortuko genuke lehenik eta behin garatuko genuke estrategia hori apoaren barruan. Noski, apoaren esparruan gaudelako eta unegokia delako hori txertatzeko. Gainera, lizitazio forma desberdinak eda ditzakegu horrelako etxebizitzak sustatzeko, eta gainera, udalerri honetako aldaketak egin ditzakegu arauketa oztopo bat izan ez dadin kooperatibentzat.
Y luego, evidentemente... Eta gainera, gero, informazio puntuak eskatzen ditugu, eraginkorrak izango direnak. Guk uste dugu, badela garaia hori aztertzeko, eredu positiboak daude estatuan eta ez oso urrun. Bilbon eta Donostin, pilotu proiektuak egin dituzte cohousinarekin eta erakunden babesarekin, eta uste dugu getxo izan daitekeela urrengo horregatik, alde bozkatzeko eskatzen dizuegu, mi esker. Eskerrik asko, ona. Sí, gracias. Eskerrik asko. Que estamos ante una posibilidad de un gran Aukera daukagu aldaketa handia egiteko gizarte mailan. Batez ere etxebizitza estandarrak eta eredua kontuan hartzen baditugu gaur egun horietara ohituta gaude. Etxebizitzan konponbide desberdinak egokitu dira premia sozial desberdinei erantzuteko eta hori lotuta daude etorkizuneko erronkekin. Erronka asko ditugu gizarte gisa eta hori erantzun behar diegu, ezta? Orain dela gutxi hasi gara hitz egiten kolaborazio etxebizitzen inguruan, baina Europako beste herrialde batzuetan etxebizitza kolaboratiboen kontzeptua edo cohousing 70ko hamarkadan hasi zen. Hala, etxebizitza kolaboratiboa konponbideak eta ikuspegi berriak eskaintzen ditu gai desberdinen aurrean, gizartearen gai desberdinen aurrean. Batetik, aukera ematen du pisuak eskaintzeko edo zuzkidura pisuak eskaintzeko prezio askoz merkeagoetan. Gainera planifikatuta daude, energia gastuak murrizteko eta aurre gastuak murrizteko eta parteka daitezke. Espazio komunak ez ezik, garraio bideak ere bai. Proiektu batzuen helburua izan daiteke familiak biltzea edo antzeko ezaugarriak dituzten familiak biltzea eta beste batzuek, ordea, aniztasun soziala bila dezakete isolamendua apurtzeko jarduera desberdinak sustatuz edo lankidetza sustatuz auzokideen artean. Hala, plantea daitezke kolektibo desberdinentzat. Gazteentzat, adinekoentzat edo belaunaldi artekoak izan daitezke ere bai, adibidez. Agian kontzeptua ez da cohousing, baina badaude zuzkidura etxebizitza batzuk, Romon, lagunduko dutena kongi komunean eta bizitza komunean. Batzuk besteak zaintzeko ideiarekin. Laburbilduz oso proiektu interesgarriak dira. Eta gero eta babes handiagoa eman beharko diegu proiektu horiei erakundetatik. Zentzu horretan, gure antolamendua aurreikusten du eredu hori. Izan ere, Eusko Jaurlaritzak 2015ko etxebizitza legea kontuan hartuz, zerbait egin du, abenduaren 7an, 2021an, onartu egin zuen gobernu kontseiluan arau bat. Agindu bat da, kasu honetan, alokairu etxebizitzak sustatzeko sektore publiko eta pribatuan. Aginduak esparru normatibo berria esartzen du etxebizitza kolaboratiboen proiektu berriak egiteko, sistema desberdina da etxebizitza bat lortzeko. Zarrera bat ematen da. Eta 750 euroko gehieneko kanona ordaintzen da. Hala, 5 etxebizitza izan beharko dituzte gutxienez eta espazio komunak ere bai. Eta erabilera eskubidearen araubidean erosiko dira. Hala, etxebizitza libreekin edo babestutako etxebizitzekin egin ahalko da. Baita lurzoru pribatuetan ere. Maileguak eskatu ahalko dituzte horretarako, baina oraindik hori esartzeke dago. Labur bilduz, etxebizitza kolaboratiboaren aldeko apustua argia da eta horregatik hasiko gara zuzkidura etxebizitzak sustatzen Romon. Murgilduta gaude apoaren hasiera bateko onarpenean. Eta nik uste dut honetan zentratu behar garela alik eta lasterren edukitzeko plana eta modu paralenoan landu behar dugu etxebizitza plan bat. Neurria jasotzen dituena eta tresna guztia jasotzen dituena eta etxebizitza kolaboratiboa beste tresna bat izango da, besterik gabe. Horregatik, momentu honetan, errespetatzeko epeak eta prozesuen epeak eta denborak errespetatzeko ez dugu alde bozkatuko, mi esker. Eskerrik asko. Bai, egia da cohousinga ez dela inberria. Ipar Europan aspaldi erabiltzen den prozesu edo sistema bada, gurean bez da inberria. Nik egia esateko gogoratzen zait, okerrez banago Andoni Busquetsan Basauriko alkatea antzeko proiektu bat planteatu zuela Gazteei zuzenduta. Cohousing modukoa izan zitekena, baina hori ezer ezean geratu zen. Ez dugu usten cohousinga izan daiteken etxe bizitzaren arazoari erantzuna, baina bai izan daitekela erantzunaren zati bat. Eta zentzu horretan, babesten dugu, baina esan bezala ez da gauza zaharra. Aurreko legegintzaldian be ezagutzeko aukera izan genuen errenterin
egin den proiektu piloto bat, egia ez dela Getxo Berrin atera, beste batzuen liburuen aurkezpena bezala, baina hori badaki bakoitzak jakingo bezalgaitik, baina proiektu hori ezagutzeko aukera izan genuen, eta interesgarria iruditzen zaigu, pero claro, hay que diferenciar. Cohousing es en inglés. Cohousing ingeles ez da, eta gaztelaniaz kolaborazio etxebizitzak dira, eta Romokoa ez da kolaboratiboa. Udalean egin den gauzarik inposatuena da. Etxebizitza jarri dira itxakiatzat, inposizioa eskutatzeko. Hori gertatu da, Ramona. Horregatik ondo legoke terminoak ez nahaztea. Hori ez da cohousing. Cohousingak pertsonen parte hartzea implikatzen du. Eta beste gauza bat da, Ramon egingo dena, mamotreto bat izango da, eta inposatuko zaie pertsonei. La destrucción de vida existente. Zegoena suntsitzea inposatu ostean, eta ez da berria. Aurreko legegintzaldian, hilabete askotan, hitz egiten egon ginen, cohousing aukerak aztertu genituen. Aztertu genuen udalak sustatzea hori. Se manejaba el término de viviendas dotacionales. Zuzkidura etxebizitzen termino aipatu zen, cohousing eta horietarako lekua aipatu zen, esen akordiorik itzi, baina leku bat aipatu zen. Eta zein da, gaur egun brigadak dauden lekua, Martikoenako brigadak dauden lekua aipatu zen. Eta horregatik, bestu genuen Getxo bira eramatea brigada horiek. Aldatu zen gobernu taldea, alderdia berbera zen, baina limbo batean geratu zen proposamen hori, eta limboaren ostean hilerriren batean, ez dago ezer horren inguruan. Baina cohousing bai, garrantzitsua da, noski, orain ikusten da, zuzkidura etxebizitzak egingo ziren lekuan, Martikoenan bezalase, etxebizitza pribatu asko egingo direla. Dirutza nahikotzo, ez da? Dirutza nahikotzo balioko dute Iturribarrin bezalase. Eta gero, azal dezakegu, eta etxebizitza plan bat egin dezakegu, eta harrigarria izan da. Ematen du etxebizitza plan bat egin behar dela, baina uste dut bazegoela bat, ez? Baina nahazten ari naiz agian, Az gaitezke pentsatzen eta apoaren epeak azter ditzakegu, apoa prozesu dinamikoa da, eta soilik 12 urteko atzerapena darama, eta 12 urte hitz egin dugu horren inguruan. Baina, bien bitartean, jendea udalerritik doa. Eta adinekoak ditugu, bi arrazoirengatik batzuk hasten gara eta ez dugu alde egiten Getxotik. Eta bigarrenik gure seme-alabak badoa, ezin direlako hemen geratu, baina bien bitartean epeak betetzen ditugu, hausnartzen dugu, etxebizitza planen inguruan gauzak egiten ditugu, ez dakigu nora doazen gauza horiek, baina etxebizitzak gero eta garestiagoak dira Getxon, eta normalean pribatuak edo tasatuak dira etxebizitza horiek, eta inbertsio handiak eskatzen dituzte pertsonentzat, eta askotan ez dira posible inbertsio horiek, eta hori testu inguru honetan zeinan Euriborra hasten ari den, beraz ondo legoke cohousingean pentsatzea, eta beste edozein ekintzan pentsatzea. Etxebizitza parke publikoa handitzeko, eta publikoa esaten dudanean ez naiz ari lurzoruaren titulartasunaz, baizik eta parke publikoaren erabileraz ere bai. Horregatik argi dago alde bozkatuko dugula. Eskerrik asko. Bai, Arrandi Andrea, zer da hitza. Gracias, señora alcaldesa. El Grupo Municipal Popular considera que el tema de las viviendas... Gure udaltaldeak uste du, etxebizitza kolaboratiboen kontua ez dela momentu honetan planteatu behar. Talde politikok aukera izan dugu, ekarpenak egiteko, proposamena kontsultatzeko, talde idazlearekin eta ez dute gai hau barne hartun. Laizzer, edo espero dugu gobernu taldeak osoko bilkura honetara ekarriko du, apoa honesteko aukera. Eta orduantze planteatu halko ditugu kontu hau eta beste hainbat alegaziopearen baitan beraz aztenituko gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko. González jauna. Egunon. Bueno, mendenetan, bizitza iraupen luzea, jaiotza tasa txikia eta komunikabidetako teknologia berriak direla eta lan arloan aldaketa soziala handiak bizi izaten ari gara. Honek, eragin handia du, beraz, bizileku konponbide berriak beharrezkoak ditugu. Y efectivamente, la vivienda colaborativa es una de esas nuevas... Eta etxebizitza kolaboratiboa da irtenbide hoietako bat, dinamika berrietatik sortu dena. Eredu alternatibo bat da, eta administrazio guztien zein herritarren esku dago.
kohausina edo etxebizitza kolaboratiboa eta zuzkidura etxebizitza ditugu eredu berri gisa. Getxoko udalak eta gobernu taldeak modalitate horien aldeko apustu egin du eta horregaitik belaunaldien arteko etxebizitza eredua bultzatu nahi du Lope de Vega 12 zenbakian. Espero dugu lehenengo eraikina baino ez izatea, etxebizitza arazoa konpontzeko kolektibo berezientzat, batez ere gazteentzat. Kohausinaren kasuan hori izanik mozioaren funtsa, etxebizitza kolaboratiboak egiten datzau da, eraikin bat, pribatua, espazio komun eta partekatua dituena. Formula hau, martxan jarri izan da Europako hainbat herrialdetan, Espainian barne, eta Espainian behintzat, pertsonen ondare individuala ematean oinarritzen da. Baina horrek eskubide eta bete beharrak dakartza. Hala, norberaren ondarearen ekarpenaren bidez egiten denez, egoitza eredu hau oso erakargarria izan daiteke. Ondarea duten pertsonentzat, inbertsio hau egin aldutenentzat. Esan beharra dugu momentu honetan, gure etxebizitza kultura jabetzan oinarritzen dela. Aldatu beharko dugu alokairua ere kontutan hartzeko eta kohausina bezalako aukerak barne hartzeko, zure mozioan esan bezala. Baina zein da realitatea momentu honetan, Espainia mailan promozionatu diren kohausinen 80% erosketan oinarritzen dira jabetzan. Eusko Jaurlaritzaren dekratua pasaden asteartean onetsi zen eta indarrean sartzen denean lagunduko digu, baina ez da nahikoa izango oztopo guztiak gainditzeko. Hala datorren plan orokorrean eredu hau eta beste hainbat jaso beharko ditugu. Plan orokorrean lurraren sailkapenaren bitartez garatu ahalko ditugu eredu hau eta beste hainbat. Eta titularrek egoki diren karga eta onurak bere gain hartu beharko dituzte, berdintasun baldintzetan. Momentu horretan horregatik ezin dugu araudi aldatu, epea murrizteko edo limbo legalak sortzeko hori gertatu izan baita, kasu batzuetan, gero judizio bidez bertan bera utzi dira hainbat kasu. Hala, aurre ikusita geneukan bezalaze, informazio emateko jardunaldiren bat martxan jarri beharko dugu edo parte hartze prozesuren bat momentua iristen denean. Hori guztia kontutan hartuta, ezezko botoa emango diogu, dekretua onetsi baita, urte amaieran indarren sartu baita, eta espero baitugu plan orokorrean islatu ahal izatea. Eskerrik asko. Bueno, algunas cosas. Bai, zenbait gauza. Mozioan badago punto bat estrategiaz ari garena eta bertan esaten da apoaren baitan egiteko. Ez dugu egiten hortik, ez dugu hortik kanpo ordenantza batean edo bestelako batean egitea. Uste dugu hau landu ahal dugula apoan egingo duguna gora bera, izan ere proposamenak egin ditugu. Eta gehiago egin daitezke, baina alderdi popularrari gustatzen zaio esatea zer esan dezakegun hemen eta zer ez, baina bueno, hori ez dute kontutan hartuko. Bueno, erantzutearren, uste dut argi geratu behar dela, kohausina eta belaunaldien arteko zentroa ez direla gauza bera. Guztiz desberdina dira. Romo zentroan egingo den hori eta guk esandakoa. Gazteentzako zuzkidura bizileko ezari garenean horiek iragankorra dira, eta kohausinak epeluzerako dira. Betierekoa kasu batzutan. Bertan bizitzen hasten diren pertsonak egia dakimen pribatuti datorrela, jende alkartu egiten dela, kooperatiba edo komunitate bat sortu, kohausin eredu bat sortzeko eta bertan bizitzeko, autonomiaz, baina hori eta gazteentzako zuzkidura etxebizitzak ez dira gauza bera. Etxe bizitzago, zuzkidura etxe bizitzago transitorioa dira, eta gainera esan da hori, eta bigarrenik jendeak ezin du diseinuan parte hartu. Belaunaldien arteko zentroa ez da kohausina eta berriro diogu gu proiektu horren kontra gaudela. Dakizuenez, ez dugu inoiz babestu, eta ez dugu babestuko. Bestalde, mozioan zer askatzen da, udala inplikatzea, zoru publikoa lagatzea, edo zoru pribatu eskuratzea kohausinerako. Ez gara esaten ari meraikin bat edo azpiegiturak aukeratzeko edo jabea izateko. Egia da, alokairu luzeagoak plantea daitezkela eta egia da kasu batzuetan ere
erosi egiten dela. Baina, guk, cohousing baldintza batzuk plantea ditzakegu, esate baterako 25 edo 30 urterako izatea. Eta gero berriro kooperatiba mugitu barri izatea. Uste du hau iritsiko zaigula, etxe bizitza modu berri bat delako, hemen delako, aukera ona litzateke getxon eskaintzen hastea, eta badakigu momentu honetan bertoko kooperatiba asko cohousing egin nahi dutela hemen. Baina gu traba jartzen jarraitzen badugu, eta benetan espero dut apoan lantzea, ez badugu lantzen, azkenean jendea beste udalerri batera joango da. Beraz, uste dugu cohousingerako esparru bat sortu behar dugula. Beste behar izan berri batzuei erantzuna izateko, eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez? Rodríguez jauna? Bai, zorik esan niruen, egia da cohousingak bere jatorrian, nolabait esateko jatorri pribatua daukala, da, jabetza pribatua daukatenek bultzatutako eredua dela. Horrek ez du esan nahi, cohousing edo etxe kolaboratiboen filosofiari helduta, beste ereduak garatu ezin daitezkenik, eta udal honek eredu horiek garatu ezin dezakeenik. Bat aipatu da, izan daiteke udalak lurra eskaini daiteke eta kooperatiba horren partaide izan, esate baterako. Lurraren erabilera eskaini, ez lurra bere osotasunean. Edo soilik adibidez, etxe bizitza, alokairuzko etxe bizitzak egiten direnean, zuzenean egin beharrean eta gero esleitu, aldez aurretik aztertu bertan biziko direnekin, edo bizi daitezkenekin nola egin daitezken etxe bizitza horiek. Cohousing'a ez datza soilik jabetzan baizik eta baizik edara planteamenduan, eta planteamendu horren eta prozesu horrek zer nolako etxe bizitza ereduak ekartzen duen. Eta hori da, gure ustez, hemen aipatzen dena. Horretarako, zailtasun batzuk egon daitezke legearen aldetik, baina zailtasun horiek gainditzeko arazoak ez dituzu, pleno honetan ereduren bat edo izan dugu. Beraz, ez dakit, cohousing'a egin daiteke, bai, izan behar da derrigor erabat pribatua, ez. Gauza asko egin daitezke. Adibidez, zuek apo famatu horretan planteatzen dituzuen etxe bizitza tasatuak zergatik ez cohousing'ean egin, esate baterako, edo cohousing'eko formula bat planteatu, gauza asko egon daitezke, horiek aurrera izateko nahi izan ez gero, klaro, nahi izan ez gero. Eskerrik asko, norbaitek gehiago, ez, beraz bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea eta abstentzioak Partido Popularra. Eta honekin mozioen atala amaitzen dugu. Ez dakit galde eskaerarik badagoen, bai? Bai, galdera bat, la asociación Andramari Gure Lurra aquí presente. Andramari Gure Lurra elkarteak hemen dagoenak idatzi bat aurkeztu du bizalagun guztien izenean, esanez, apirilaren 15ean, EAJak bigarren zirriborroa aurkeztu zuela apoaren berrikuspenaren harira, alderdi politiko batzuei. Galdera da, alkate andreak egoki diren bozeramaileek eta arduradunek edo udalbatzako taldeek, EAJko norbaitek, edo langileren batek, norbaitek aginduta, bigarren apo proposamenik emanaldie PP eta PSE-eri, guri emandakoaren desberdina dena? Baiezkoa bada erantzuna, egi alda bigarren zirriborro edo proposamen horretan 40 eremutara murrizten dela urbanizatu ezin den gainazala. Hitz egiten duzuen, agindurik ez da egon, entregatu zen dokumentua, izan zen partido guztiei, hemen udaletxea konformatzen dugun partido guztiei, entregatu zen dokumentua. Baina agindurik ez da egon, orain bakoitzak individualki zer egiten duen, hori bakoitzaren ardurapean da, baina agindua udal gobernu honek ez du eman.
No hay una segunda propuesta, Andramari Gure. Ez dago bigarren proposamenik, orduan Andramari Gure Lurra gezurra esaten ari. Hitz egiten ari zarien. Behin eta berriro... Una segunda propuesta del PGU. Parkatu, ezin dugu hemen elkarrizketa bat hasi. Oraindik galde eskaeran tartean gaude, nik uste dut erantzun dizutela, agindurik ez da Ez egon. duzu eman. Agindurik ez dugu eman. Ez baina galdera ez da agindua eman duzuen, barkatu, galdera da, Galdera- si se ha entregado. Ez da agindua eman duzun. A ver si- Entregatu ote den, ez agindu ote den. Zula, ea hemendik aginduren bat, bai? Berriro, Mesedez, nik uste dut erantzun da dagoela. ez, bai, barkatu, berriro irakurri du galdera nahi bauzu, hitzez hitz. Nik Ha entregado la alcaldesa. Rodríguez jauna, entregatu zan dokumentua izan zan partido guztiei entregatu zan dokumentua izan zan Gabonak inguruan. Vale, Gabonak aurretik. hori da eskatu. Eta hori da udal gobernu talde honek egin duena. Vale. No puede, lo siento mucho. No puede. Parkatu, sentitzen dut, baina ezin dut zute erreplika egin. Parkatu. Mesedez, señor Urrutia, mesedez. Mesedez. Nik erantzun diezaieket. Ez dago debaterik, ez. Labur. Parkatu, aber publikoan dagoen pertsona hori, mesedez, esan dugu ezin dugula gure artean. Mesedez, bai, bueno, egoera zaila da, guztientzako egoera zaila da, mesedez, isilune bat, osoko bilkurari atal oneri amaiera emango diegu, eta orain, irekiko dugu herritarren atala. Beraz, esaten balin badiazute, zenbat pertsonak parte hartu behar duzuen, eta zeinen izenean, hartuko ditugu 10 minutuko atsedenaldia, eta herritarren atalera pasatuko gara. Zeinek parte hartuko du? ¿Quién va a participar en la última? Señor Urrutia, ¿usted va a participar? ¿Alguna persona más va a participar? ¿Tiene alguna pregunta? ¿Usted también, en nombre de un colectivo? Bien, ¿y ahí? ¿También? A ver, ¿cuántas personas vais a participar? Altza, besoa, bost. Vale. Vamos a hacer un descanso. Atsedenaldi labur bat egingo dugu, 10 minutukoa, eta herritarren atalean sartuko gara. De la ciudadanía.
Bueno, hasiko gara. Nora hasiko da? Hasi baino lehen, mesedez, itzultzeko gailuak hor dituzute, bai? Baina, bueno, esango dut euskeraz eta gaztelaniaz bazpadare. Lehenengo gauza, mesedez eskatu nahi dut errespetua gure artean. Hemen zinegotzi asko daude, osoko bilkura goizetik daramago hemen, zuek bezala, baina zinegotziak askotan ezin dute erantzun, eta orain niri galdera egiten zait, eta nik erantzuten dut. Orduan eskatuko nuke errespetu bat. Eta gure aldetik bebai errespetua zuen ganako. Goazen hitz egitea, gauzak hitz egiten dira, bai? Kalma batean, mesedez. Beraz, zein hasiko da? Sí, perdona, lo voy a decir en castellano. Sí, lo que pedía es respeto, respeto mutuo. Tanto por nuestra parte... Elkar errespetatu mesedez, gure partetik zein zuenetik. Pertsona asko daude udalbatzan, lanean, goiz osoa daramagu osoko bilkuran, zuek bezalase, zinegotzi asko ditugu hemen, eta mesedez errespetua eskatu nahi dizuegu. Gutxienekoa da osoko bilkura ondo bukatzeko. Eskerrik asko. Bueno, egunon, yo vengo a manifestar mi hartazgo. Egunon, izena esan mesedez, Itxaso Ibargarai. ¿Itxaso? Ibargarai. Ibargarai, vale. Bueno, yo manifiesto aquí mi hartazgo con el... Guztiz nekatuta nago, hirigintza saiarekin lizentziak emateko 2 urte behar dituztelako, eta gainera aukeratu egiten duten hori eman, gainera idatziz daukat. Hori esan ostean, larriena zera da. Ezin ditut espediente batzuk ikusi ere egin, hirigintzako espedienteak, eta horiek nidakidala publikoa dira. Eta ez dakit dakizun, baina udalerri honetan, etxetik atera ezin den jendea dago. Cohousing aipatu duzu ez da? Bordon Plutonera joango gara, udan. Hirigintza saiak horrela funtzionatzen jarraitzen badu, aukera bakarra izango da. Tendrán que meter mano ahí. Zerbait egin beharko duzue, sai horretan, jasan ezina delako. Udalerriti basoaz da inkesta bat egiten baduzu, ikusiko duzu jendea zeinen haserre dagoen. Besterik ez. Agradezco que haya... Eskerrik asko, osoko bilkura etortzagatik, jakitu naiz bai, expedientes que los vamos sacando, hemos puesto unas medidas... Ebatzi gabeko espedientea daudela, neurriak hartu ditugu, gehiago hartuko ditugu, prozesuak azkartzeko. Para acelerar, hemos puesto unas medidas... Neurriak hartu ditugu... Perdone, he pedido un respeto... Barkatu, baina respetuz jarduteko eskatu dizuegu. Mikrofon har dezakezu momentuz, 5 minututan nahi duzun esan dezakezu edo orain nire txandan ari naiz, beraz, mesez hitz egiten utzi. Neurri batzuk hartu ditugu, neurriak hartzen jarraituko dugu, horretan ari gara, eta espero dugu modu eraginkorragoan erantzuteko gai izatea. Eta, bueno, gaizki informatu ez banaute, bilera batera ere deitu zaituzte. Bestalde, herritarrek badute eskubidea espedientea kontsultatzeko. Administrazio prozedura egokiaren bidez, nik uste dut hori publikoa denez, dela, udalaren informazioa egiten diren lanen ingurukoa, informazio guztia publikoa da. Eta herritar batek informazio hori ikusi nahi badu, eskatu baino ez du egin behar. Bueno, yo déjeme que lo ponga en duda. Ez dut uste ala denik, baina errekerimendu bat egiten denean, informazio eskatzen denean ematen da. Beraz, esan didate bilera bat izango duzula, espero dut bilera horretan kontu guzti hauek argitzea.
eta zerbitzu hobea ematea. Siguiente. Bueno, pretendo no perder ni un segundo. Bueno, espero dut sandalen segundu bakar bat ere ez galtzea, Ibonekin gauza batzuk argitu ditugu eta gero pribatuan hitz egingo dut berarekin beharrezkoa bada. Bueno, espero dut pribatuan zuen arazoa konpontzeko gai izatea. Gaizki ulertua behintzat. Hace 2 o 3 horas acabamos de hacer entrega en el Duela 2 edo 3 ordu Andromariko batzokian utzi dugu 6 orrialdeko dokumentu bat. con el nombre, apellidos, DNI y firma de más o menos 600 600 afiliaturen izen, nabizen eta sinadurarekin. Hemos solicitado en virtud del derecho que corresponde a los afiliados Afiliatuen eskubidea erabiliz, de Getxo Zaharra, Getxosarrako presidenteari eskatu diogu asanblada bat egiteko. Bertan azal dezan Andramariko guztioi eragiten diogun kontu hau. Era berean dokumentu hori utzi dugu Algortako batzokian eta udal honetako erregistroan. Egoki den pertsonari zuzenduta. Pandemia dela eta ezin izen gara zuzenean harremanetan egon, Andramariko bizilagunekin. Baina pasaden ostegunean, 23an, bilera bat egin genuen Andramarin, eta hainbat jente bertaratu zen. Gure adierazpen instituzionala babestera. Eta bete gabe dauden EAJ-arekiko akordioak babestera. Dokumentu hori 600 pertsonak sinatu dute, eta orain 200 sinadura gehiago daude. Eta, bueno, sinadurak entregatzen jarraituko dugu. Batzokietan esan bezala, dokumentu hori utzi dugu, Algortan eta erregistroan ere bai. Garrantzitsuena Andramariko batzokia da. Bizilagunak babesten gaituzte eta sinadura bilketa da horren erakusgarrik. Gero eta sinadura gehiago ditugulako. Bigarren entrega bat egingo dugu, nahi duguna lortu arte. Oso kezkatuta gaude Andramariko bizilagunak. Kezkatuta bai, baina konfiantza dugu EAJak beste erabaki bat hartuko duela. Zirriborroetan jasotakoak kezkatzen gaitu, eta espero dugu gure adierazpen instituzionala betetzea, baita haiekin idatziz hartutako akordi guztiak ere. Nik nire hitza betetzea, akordioak betetzea, ez da bateragarria planoetan jasotakoarekin. Egitateekin ikusiko dugu hitza betetzen den. 2 zirriborro daude, eta hoien arabera eta egindako bileren arabera, ez dira gure eskubideak errespetatuko. Andramariko bizilagunen eskubideak ez dira errespetatuko. Egungo hiriguneak murriztuko dira, hirigune berriak ez egitea eskatzen dugu, besteak beste, eskaerak irakurtzen jarraitzen duenez, ezin dugu interpretazio kabinatik kalitatezko interpretazioa bermatu barkatu eragozpenak. Los apartados anteriores y proponer la reforma de las estradas con cargo o atribución de cargas a los vecinos colindantes. No es posible proponer no cumplir los 6 apartados anteriores, no cumplirlos, y al mismo tiempo decir que se cumplen los acuerdos y la palabra dada. Ambas cosas son incompatibles. No se puede entender tampoco que en estos cruciales y trascendentales momentos no tengamos interlocutores para dialogar del PNV. Pedimos diálogo con interlocutores del PNV, interlocutores que no nos digan que no están preparados en materia urbanística y que al mismo tiempo nos digan, y esto es el colmo, que el equipo redactor no conoce a Andramari. Señora alcaldesa, usted dispone en este ayuntamiento de gente muy preparada en temas urbanísticos. Utilícelos, se lo pedimos. Proponemos también seguir dialogando con todos los partidos políticos, con todos. Creo que al final el fin que buscamos todos es el bien de Getxo y creo que el bien de Andramari también. Nuestros asesores expertos están ultimando un dictamen informe urbanístico que esperamos contrastar con otro que se ha encargado por interlocutores significativos del PNV y que debe estar ya finalizado. El contraste de ambos
informes no tenemos ninguna duda que acabará en manos del señor secretario aquí presente. Esperamos que el resultado del contraste de informes y aportaciones del secretario respete, lo decimos una vez más, los derechos y los legítimos intereses de los vecinos de Andramari. Llevamos esperando desde 2001. También quería decir, con esto acabo, que en las memorias de los núcleos o ámbitos, de los 8, que ahora son 6, se han desclasificado el núcleo del Colegio de Azcorri, se deja como equipamiento docente, se ha desclasificado la hípica, queda como equipamiento deportivo, y yo lanzo, en fin, una petición que se tenga muy en cuenta. Hay un campo de fútbol, acabo ya, hay un campo de fútbol que cumple una labor de muchas generaciones, entonces se debía potenciar, mejorar los accesos, incluso hablo del campo del Galea. Creo que es algo muy bueno para Andramari, incluso para Getxo. Y esto es todo. Gracias. Bueno, eskerrik asko. Lo que le puedo decir es que ha mencionado... Zera esan diezazuket, EAJ aipatu duzunez, nire alderdia da, baina nire egiteko alkate lan egitea da. Eta ez dut ezer esango, ezin dizut erantzun, nire alderdiaren izenean. Nire alderdiak badituelako arduradunak eta bere erakundeak. Udalean gaude, hori esan da, nik uste dut dena argi dagoela. Eta ezin naiz gehiago sartu, ezin dut ezer esan xehetasunen inguruan. Ez daukadalako informaziorik, beraz? Hori baino ezin dizut esan orain. Eskerrik asko. Bai. Eguerdio. A ver, mi nombre es Jesús. Jesus naiz eta lorategiak uteko ordezkariak etorri gara gaurkoan. Jesus Moran naiz. Eta gure lankideen izenean gatoz. Elara afiliatuta gaude gehienok eta helarazi nahi dizuegu gure egoera. Iaz, hasi ginen orduko enpresarekin negoziatzen gure hitzarmena, Enbizersen enpresa, eta akordioetara heltzeko zorian egon ginen, eta uda igarostean geratu ginen negoziazioarekin, hasiko ginera berriro ere iraian. Ez ginen berriro ere egon haiekin harremanetan, eta bapatean esan ziguten esleitu zitzaiela zerbitzua beste enpresa batzuei. Eta ordutik ezin zutela hitzarmena negoziatu eta itzi. Hala, ezin zuten negoziatu ez zelako legezkoa. Eta gure sindikatuak bai estatu zigun ez zela hori legala. Baina, ilegalitate horrek ezien antza eragiten 4 lankideri. Horiek mugimenduak izan zituzten nominan. Eta ematen du, hirigintzako zinegotziak eta teknikaria jakingo zutela zein zen egoera. Orduko enpresak jakinaraziko zuelako, hori zelako bere bete beharra garai hartan. Abenduan, bilera bat izan genuen, teknikariarekin eta hirigintza zinegotziarekin, eta horretan, besteak beste esan ziguten, etorriko zela beste enpresa bat, eta ez zuela arazorik izango 2021ko hitzarmena negoziatzeko. Hori negoziatu gabe zegoelako. Hala gertatu delako beste ustiakuntza batzuetan ere bai. Baina apirilaren batean, FCCek subrogatu gintuen eta esan ziguten sartuko zirenean negoziatuko zutela hitzarmena. Hala, utzik geratu ziren, hilabete horiek eta 0,75 eskaintzen ziguten bat 2022ko, 0,75 2022ko eta bat 2023ko. Eta horrez gain, ukatu behar genituen, ordutik genituen eskubide batzuk, izan ere, 30 urte baino gehiago daramatzagu batzuk plantillan. Astelenean beste bilera bat izan dugu eta jakinarazi digute, 100%ko galerak dituztela subrogazio honekin. Orain dela 3 hilabete baino zuten egin. Eta bai, ulertzen dute esaten duguna, baina hau zera bere azken eskaintza. Hala, ez digute eman arropa guztia eta subrogazioaren zerrendan zegoen langile batek, desgaitasuna izan arren, ez du ordezkorik izan eta ematen du
nahi dutela iraungitzea plaza hori. Hemen gaude, plenoa jakin dezan, zerbitzuko langileak egoera honetan gaudela. Hauz eskaintzen digute eta egoera honen aurrean, Nos encaminamos a medio plazo epe ertainera, a un conflicto. laburrera gatazka batera goazela, hori jakinarazi nahi dizuegu, eta hori ez da enpresa eta langileen arteko gatazka bat. Enpresak zuek kudeatzen duzuen dirua kobratzen du, eta herritarrok ordaintzen duguna. Eta gu gara kaltedun nagusiak, baita herritarrak ere, eta honek guztiak noski eragina dauka udalarentzat, mi esker. Pues espero que vuestra Espero dut negoziazio mahaian akordioren batera heltzea eta portu onera heltzea, benetan espero dut. Ikusiko dugu. Ikusiko dugu benetan. Hori espero dut. Egunon, alkate Andrea. Ni Juan Carmelo Jauregi naiz, udalerriko kale gabilketaz eta zabor bilketaz arduratzen den enpresa batzordeko idazkaria. Así que Bai. Egunon, alkate Andrea. Egunon guztioi. Ni Juan Carmelo Jauregi naiz. Udalerriko kale garbiketaz eta zabor bilketaz arduratzen den enpresa batzordeko idazkaria. Berriz ere, eta aurrekoetan egin duzu bezala, hemen gaude gure kezkak helarazteko. Durante todo el contrato... Kontratu osoan zehar, enpresak esan digu kontratua defizitarioa zela. Horregatik hain zuzen ere, uneoro sistematikoki estali gabe egon dira lanpostuak eta zerbitzuak ez dira eman asteburuetan, ez dira bajak estali, ez dira baimenak estali. Eta langileak egoera kaskarrean egon dira eta eguneroko zerbitzu asko ez dira egin antolakuntza falta dagoelako eta mantentzen lana eskasa delako. Hau da, makineriak ez direlako mantentzen eta horregatik ez dugulako baliabiderik lan egiteko. Hau da, saiatzen dira ez gastatzen, noski. Eta denok dakigu horrek zer eragiten duen, zikintasuna kalean, auzokideen kesak, egonezina eta murrizketak langileentzat. Egoera hori beti helarazi zaio irigintza zinegotziari. Eta pleno honetan, beste batzuetan helarazi egin dugu zein den gure egoera. Izan ere, kaleratu dituzte bi langile. Zein helbururekin? Ez dakigu zen izan den bere helburua, baina imagina dezakegu. Horrela, kontuz ibiltzen gara besteak eta garbiketa egiten da eta ez kaleena. Enpresako tarteko agintari batzuek hala esan zuten, orain esan dudan bezala, berriro ere hitzarmena sinatzeke dago eta lizitazio berria egingo da. Eta panorama hori aprobetxatu du enpresak apur bat gehiago estutzeko langileak. Hala, hitzarmenari dagokionez, proposamen bakarra daukagu. Negoziatzeko aukerarik gabe. Inposizio argia da, zeinean islatzen diren eskubide galera batzuk eta lortutako gizarte hobekuntza batzuk galtzen diren. Izan ere horiek lortu genituen aurreko hitzarmen batzuetan eta horren guztiaren ondorioz, enpresak aurrezpena lortzen du eta prekarizatzen dira lan baldintzak. Eta prekarietatea ematen da kaleko garbiketan. Hala, hori guztia egiten du enpresa, baina zer hartzen du oinarritzat? Ematen du, udalak lizitatzen dituen kontratuak egiten direla berrikuspen ekonomikorik gabe. Lore zaintzarekin egin den bezala, orain dela gutxi. Hemen daude, lore zaintzako langileak eta ematen du bere egoera oso latza dela eta hori gertatuko da garbiketarekin ere bai. Kontuan hartuta egungo informazioa galdera hauze da. Zertan oinarritu egin da udala plegoak egiterakoan eta ekonomia sari naiz, noski. Kontratua oso garrantzitsua da. Garbiketa eta zaborren bilketa kontratua da. KPI-an oinarritu da edo zer nolako referentziak hartu dira kontratu urteak kontuan hartzeko? Por otro lado, en las negociaciones del convenio mantenidas desde nuestra jefatura, se hace mención en todo momento, en todas las reuniones que tenemos... Bilera guztietan, pleguak eta kontratua aipatzen dira. Bilera guztietan aipatzen da gauza bera eta ni horretaz jakitu naiz, nik hori ikusi dut eta puntu guztiak daude bideratuta gauza berdinera. Kontratuak exigituko dien horretara dago bideratuta eta mugatzen dira langileen negoziazioak eta kentzen dira finkatutako lanbaldintza batzuk, hau da, esabatzen dira, esaten da langileria egokitu behar dela, mugimenduak egiten ari direla, antolakuntza irizpiderik gabe, eta pentsatzen dugu asmoa badagoela, ez da, intentzionalitatea badagoela. Aipatzen da, lote ezberdinetan banatuko dela zerbitzua.
Eta galdera hauze da. Nork erabakitzen du zein lotetan geratzen da bakoitza? Zerbitzu buruak erabakiko du? Zurekin ondo konpontzen den edo ez kontuan hartuta? Azkenengo 30 urteotan non egon zaren kontuan hartuta, nire kasuan bezala ze, korreturnos aipatzen dute. Lanpostu gutz guztiak estaliko dituztela esaten dute. Gauza asko aipatzen dituzte, enpresa saiatzen da hitzarmena lortzen. Definitutako interesargiekin. Honen aurrean beste galdera bat daukagu. Oso garrantzitsua dena. Gure enpresako norbaitek parte hartu du edo zerbait dauka esaterik plegu honetan, hau da, esaterik izan du pleguen lanketan, beste bat. Zein da gobernu taldearen iritzia perzero enpresaren kudeaketaren inguruan? Ordezkapen politiken ados dago? Ez da mantentzen garbiketa, ez dago ibilgailu nahikorik, maturak ez dira konpontzen, ados dago uda gobernua? Kudeatzailetza 8 aldiz alda daiteke, zuek egon zineten, bilera batean eta erigintza zinegotziak esan zuen ez dela egia. Ez da 8 kudeatzailerik egon. Baina noski, kudeatzailetzak ez du hori kudeatzen, ez du eguneroko zerbitzua kudeatzen kudeatzailetzak. Madriletik daude eta ez dute hori kudeatzen, egunerokotasunean. Eta goera hori ikusita, zein enpresak emango du zerbitzua? Getxok merezi duen bezala erantzunez eta zikintasuna kaleetan utzi gabe? Hasieratik eta gatazkarik izan gabe, langileekin, noski. Kasu honetan, lore zaintza eta garbiketa langileok, uste dugu, aurrerapenik egon ezean, mobilizazioak egin beharko ditugula pleguen aurka. Lege ekintzak abiaraz ditzakegu baldin eta gure sindikatuetatik ikusten badute irregulartasunak daudela, ezta? Eskerrik asko, entzuteagatik. Eskerrik asko, jasotzen ditut zure galdera guztiak, baina hemen labur bilduz erantzun bat bai nahiko nizuke emon. Lehenik eta behin, quiero poner adelante la profesionalidad. Nabarmendu nahi dut, profesionaltasuna. Eskerrik asko zuen profesionaltasunagatik. Langile guztien profesionaltasuna eskertu nahi dut, pertsona guztien profesionaltasuna eskertu nahi dut. Guztiak dira profesionalak, eta ondo egiten dute bere lana. Ez daude hemen batzuk bere lana defendatzeko, eta nik horregatik goraipatu nahi dut egiten duten lana. Nik esan beharra daukat eta esan nahi dut. Profesional oso onak ditugula udal honetan. Bigarrenik, pleguak egiten ari dira momentu honetan, oraindik ere plegu horiek ez daude onartuta, eta gaur onartu dugu luzapena, eta luzapen fase horretan gaude momentu honetan. Negoziazio mahaian gaude, eta dakizun bezala, negoziazio mahaian udala ezin da sartu. Eta hori da zuen eremua, hori da zuen espazioa, enpresarekin duzuen espazioa hori da, aldarrikatzeko, eta gaur zer egin dugu? Momentuz, gaur egin duguna izan da, luzapen hori onartzea, hori da egin duguna. Eta horretan gaude, fase horretan gaude, puntu horretan gaude momentu honetan. Bai? Ez dago plegurik onartuta momentuz, ez dago plegu berririk onartuta momentuz. Beraz, fase horretan gaude. Eta honekin, ez dakit pertsona bat gehiago, bai? Azkenekoa zara, bai. Sigo Ricochea Basabe, carretera 108, número 8, Azkorri. Primero pedir a todos... Lehenik eta behin, zinegotzi guztioi, barkamena eskatu nahi dizuet osoko bilkuran gertatutakoagatik. Barkamena eskatzen dizuet, ez da dibiderik onena izan, eta horregatik barkatu. Gezurti deitu digute, hau da, esan dute gezurti garela. Elkarteko kide gehienak adinekoak dira, eta Azkorrin bizitzen egon dira bizitza osoan. Ez dira, eraikitzaileak. Eta bai, hauteskundeak egongo dira, urrengo urtean eta bakoitzak bere trikimaioak erabiltzen ditu. Baina gauza batzuk oso itxusiak dira, eta bukatzeko, gustatuko litzaidake zerbait gehitzea. Errespetu oso, alderdi politiko guztientzat, gustatuko litzaidake, esatea, gure gurasoi eskatzen diegunean, bertatik ateratzeko ez ditugula pertsona batzuk espero, eta ez dugula pertsona batzuk bertan egotea nahi. Ez dute aberastu nahi, ez dute txiroak izan nahi, besterik gabe jakin nahi dute zer gertatuko den bere etxeekin, bere baserriekin, bere lurrekin, bere familientzat. Nik uste dut ez dela delitua hori nahi izatea. Baina oso gauza itxusiak esaten dira, eta guk ez ditugu gauza hain itxusi horik merezi. Mi esker.
Eskertzen da zure interbentzioa. Erantzungo dut, niri egin dite galdera. Zuri ere bai, ez dakit, ez du hemen hitzik izenik esan. Edozein izan daiteke, ni ere izan daiteke. Orduan, nik eskerrak eman dizkizut, egia da olako egoerak ez direla inorrentzat gustukoak. Yo creo que es un momento... Nik uste dut oso une garrantzitsua dela, egia da, urte batzuk daramatzagula jada, zain, apoaren zain, hain zuzen ere. No voy a... Ez naiz hartuko, eztabaidan. Barkamen eskatzen dizuegu, baina mikrotik hitz egiten ez badute ezin dugu itzuli, eskerrik asko. Se está trabajando... Errespetu osoz, lan egiten ari da, lan egiten jarraitzen da. Badaukagu talde idazle bat, lehen mailako talde idazle bat daukagu, noski, eta bere lana egiten ari da talde hori. Diseinatzen ari da, ahalik eta aporik onena getxorentzat. Ez soilik zentratuz gaur egungo egoeran, baizik eta kontuan hartuz, etorkizunera begira dago pentsatuta. Etorkizunean bizi diren pertsonentzat pentsatu da, apo hori. Getxon jaioko diren pertsonentzat pentsatu da. Eta, helburu orokorra askotan aipatu dut, gure udalerria eraginkorra izatea nahi dugu, erantzulea izango dena, ardura eukiko duena, ingurumenarekiko gizarte kohesioa sustatzen duena eta ekitatea sustatzen duena. Adinekoak zaintzen dituen udalerria nahi dugu. Eta gure udalerrira etorriko diren pertsonak zaintzen dituen udalerri bat nahi dugu, baina nahi duguna da baldintza honak egotea pertsona guztientzat bertan bizitzeko. Eredu guztietan eta eredua dana delakoa dela, duina izatea nahi dugu bermatu, pertsonek aukera dutela hemen lan egiteko, bizi gaitezke, baina garrantzitsua da hemen lan egiteko aukera izatea. Eta nahi duguna da pertsona guztiek osatzea bere udalerriaz. Bere aizialdian eta bere denbora librean, noski, eta bere eguneroko bizitzan. Beraz, horretan lan egiten ari da. Helburu hori lortze aldera. Eta, itxarongo dugu. Hasiera bateko onarpenaren zain egongo gara, mesedez, mila esker. Eta honekin batera... Barkatu, zuri egin dizut eskari bat, zuzena. Bai. Lehenengo eta behin argitu nahi du gauza bat, euskeraz eta erderaz. Jo no he afirma en ningún momento... Nik ez dut esan, Andramari gure lurrak, gezurrak esaten dituenik. Bigarren eskaria eta opai egite dizut. Hau da, bigarren aldiz, horrelako egoera baten aurrean, nik zinegotzi modun alkatearen babesaren falta nabaritzen dudala. Aurrekoan, era pribatuan esan dizun, eta orain honetan, nik uste dut, publikoan esan behar nizula, besterik ez. Eta eskertuko nuke, beste egoera batzuetan mantentzen den jarrera bera izatea egoera berdinetan, besterik ez. Onartua, zure erregua. Eskerrik asko. Ikusi dugulako mugimendua zegoela, eta ziko, bueno, hau bene, bai. Ja, baina, bueno. Pero, este año... Bai, ez bada kapasa.